bai, bai. Egunon, eta ezer baino lehen, ongietorriak Usurbilean, eta ongietorriak jakin jardunalditara. 5 urte, bete ditu jada Usurbilgo udala, UEU eta jakinen arteko elkarlanak, eta guk balorazio ezin hobea egiten dugu orain arteko bideaz, emaitza oparoa izan da, bikaina izan da, eta guretzat ore bada unibertsitate ikastaro bat, edo unibertsitate ikastaro baten kokagune izatea gure herria, ezagutzaren, jakinminaren eta kulturaren topaleku izatea Usurbil, eta nik uste, eta humiltasunez diot, lortu dugula jakin jardunaldia euskal kulturaren mapan kokatzea, eta euskal pentsalarien erreferentziazko hausnarketa gune bilakatzea. Eta lorpen edo arrakasta horren atzean jende askoren lana dago, jende askoren konpromisoa, eragiletza, ilusioa eta kemena dago. Eta oroz gainetik gaur baten aipatzeko lizentzia hartuko dut, Juan Mari Torrealdairena. Uztailaren 31an beteko bai da urtebete Juan Mari joan zitzaigula, eta gizalegezkoa da gaur bere izena eta izana gogora ekartzea. Han eta hemen utzi baitzuen bere arrastoa Juan Marik, eta horien artean, honako egitasmo honetan, ez? 2017an egin genuen 3 erakundeon estraineko jendaurreko agerraldia Usurbilen, hitzarmena iragartzeko, eta antzen Juan Mari Torrealdai, Lorea Agirrerekin batera, jakinen ordezkari, eta egitasmo eder honen sustatzaile gisa, ez? UEUren barruan antolatzen den jakin jardunaldia, Usurbilera ekartzeko arrazoi ez mintzatu zen orduan Lorea, eta zioen Usurbil badelako nor gure kulturgintzaren memorian eta iruditerian duen lekuagatik. Eta Juan Marik bere aldetik lankidetza eredugarritzat jo zuen herria eta unibertsitatea, jakintza eta jendea batzeko orduan hilo interesgarria irikitzen zuelako. Juan Mari zendu herritan Lorearen hitzak dira honakoak. Torrealdai taldetasun bat da. Bestekin lankidetzan jarduteko gaitasuna eta egitasmoak, egiturak, beti egiturak sortu arteko honik ez zuela. Oinarriak jartzen, aldamioak altxatzen, hainbat eta hainbat egitasmotan. Eta lehen esan dudan bezala horietako bada, UEU, jakin eta Usurbilgo udalaren arteko lankidetza esparrutik eratorri den jardunaldi hau. Usurbil euskal kulturaren altzo izan zedin nahi zuen, eta uste dut lortu duelakoan nago. Eta gaurko argazkia, aurtengo jardunaldi mamitsu hauek, horren lekuko. Mila esker beraz, eta bihotzez. Usurbil bada nor kulturgintzaren iruditerian, eta bada nor ere ekologiaren iruditerian. Horregatik, guri ere ilusio berezia eragiten digu jardunaldi honetara gaia ekartzeak, eta nola ekarri gainera, ez? Osasunaren eta ingurumenaren zaintza ardatz, hondakinen kudeak eta osasungarri, eta arduratsua jartzen lehen herria izan ginen, eta helburu horretan darraigu Usurbil 00 herri bilaka dadin. Desazkundea beste biderik baden, galdera handiari erantzun nahian, hariko dira 2 egunetan 16 hizlari, 3 ikuspegi uztartuz. Zientzia, begirada soziopolitikoa, eta lekuan edo tokian tokiko alternatibak. Eta alternatiben artean, edo mahai inguru horretan, Usurbil 00 ereduak ere izango du bere tokia. Eskerrik asko beraz, eta gozatu, guretzat plazerra da. Mila esker. Egunon, ongi etorri, eta Udako Euskal Unibertsitatetik nire interbentzio honetan 3 puntu
hiru puntu markatu nahi ditut. Lehenengoa azpimarratu nahi dut aurrez aurrek egiten dugula jardunaldi hau eta udako ikastaroak. Euren jardunean online irakaskuntza gero eta presentzia handiago dauka, gero eta importanteagoa da, baina nonbait Euskal Unibertsitatearen inguruan giza komunitate bat sortu nahi badugu, aurrez aurrekoa oso importantea da. Mariluz Esteban irakasleak hainbatetan esan digu, aurrez aurrekoa presentziala politikoa dela. Oso beste eragin maila badaukala. Eta guk badakigu, Udako Euskal Unibertsitatearen zenean funtz horretan, aurrez aurrekoa interdisciplinaritatea oso importantea dela. Presentzia honekin ideien elkartrukea erraztu egiten da. Presentzia honetan irakasle eta ikasleen arteko paperak pixkat lausotu egiten dira. Ikasle bihurtzen da irakasle, irakaslea bihurtzen da ikasle. Ideien trukea errezagoa da hemen. Ikusten baduzu, aurrekoak nola entzuten duen, nola erantzuten duen ateratzen diren mezuen aurrean. Beraz, hori. Pandemia garai honetan, UEUk egiten du apostua aurrez aurrekoaren alde, eta emaitzak ona dira. Beti ere, noski, distantziak eta neurriak errespetatuz eta aurrera eramaten. Bigarrena, hemen kontekstualizatu nahi dut gaurko jardunaldi hau udako ikastaroekin. 23 eskaintza egin dugu, ja bukatzear dago, eta 23 horietan 5 izan dira jardunaldiak. Jardunaldiak oso ondo dabiltza, balio dute gogo eta aurrera ateatzeko. Lehenengo jardunaldia izan zen ekainaren 23an edo, eta aur planteatu genuen gogoeta bat, fuerte bat, eta honekin lotuta dagoena, gaurkoarekin lotuta dagoena, ez? Eta orduan zen unibertsitatea eta herrigintzak. Zentzu bietan, herrigintzatik unibertsitatera eta unibertsitatetik herrigintzara. Eta beste jardunaldi batzuk izan ditugu, bai da hizkuntzalariena, dokumentalistena, baita euskalgintzarena ere, oso importanteak, eta hasi ginen jardunaldi batekin, bukatzen dugu azken 2 egun hauetan jardunaldi honekin. Eta lehenengoan komentatzen genuen bezala, herrigintza eta unibertsitatea hemen jakinekin biltzen garenean honetan hori nabaritzen dugu. UEUk hori izan nahi du, herrigintzari erantzunak ematen dizkion unibertsitate mailako erakunde bat. Eta horrelaxe ikusten dugu jakin ere. Eta horregatik dinot oso lotuta daudela hasierako eta azkeneko jardunaldian hemen. Iruñean galdetzen genuen, posible da herrigintza, herri erakundeak eta akademia hurbiltzea, bildu daitezke bi kontzeptu horiek, nola, unibertsitate formalak batzutan baztertzen dute herrigintza, eta guretzat importantea da. Orduan, besterik gabe, 3. puntua da eskerrak emotea. Eta eskerrak emoteko orduan, lehenengoz, esan behar da, mahai honetan gauden 3 elementuak alkarrekin landuta lortzen dugu konposatu oso importante bat. Emaitzak asko hobea dira. Jakinekin eta Usurbileko udaletxearekin 5 urtetan landu duguna oso importantea da. Eta gure traola udako ikastaroetan da elkarrekin. Bat gehi bat, berdin 4 edo berdin 5. Eta
eskerrak eman behar ditugu ere UEUko langile guztiei. 21 langile daude UEUn, eta hi esker 23 ikastaro jardunaldi hauek aurrera joan dira, eta ikastarora gatozenean bakarrik orduratzen gara entzuteaz eta parte hartzeaz, baina atzetik lan handia dago, eta benetan eskerrik asko bihotzez hau dana egiten duzuelako, eta batzutan ikustezin zaretelako paper horretan. Eta Agurtxanek esan duen bezala, hemen dago beste persona berezi bat eskertzeko, eta da Joan Mari Torrealdai. Joan Mari Torrealdai, zu honen sortzaile izan zinen horri, Gernikar eta Usurbildar horri, mil esker, landu nahi dugun gogo eta giro hau betidanik landu izan duzulako zure bizitza osoan, eta hemen guk lekuko hori hartzen dugu tartean gaur jardunaldi honetan. Eskerrik asko bihotzez, eta besterik gabe hitza Loreri antolatzaileari. Egunon, ongi etorri guztioi, plazer bada, Usurbilgo udalarekin eta gurekin antolatu izana, eta zue guztiok hemen ikustea, ustegun goiz honetan. Entzuten da? Bai, orain bai? Ongi etorri, berriro ere. Eskerrak ematea besterik ez, UEU gabe eta Usurbil gabe hau ez litzateke posible izango, eta lan asko dau, UEUko langile guztiei mila esker, zein erraiz dan zuekin lan egitea, eta, 5. urtez hemen gaude, eta, ekologiaren gaiarekin esango dugu, naiz eta ekologia, izenburuan bertan ikusten duzuen bezala gauza gehiago da, ez esatearren, ia osotasun baten ordezko izan daiteken auzi badela, ez da. Gai honi heltzeko gogoa, badira urte batzuk genituela. Eta bereziki, Usurbilen hasi ginenetik, ez da. Ze Usurbil, Agurtzanek esan duen bezala, Euskal Herriko ekologiaren mugimenduan edo planteamentuetan bada leku esanguratxo bat, ez da. Atezateko proiektua hemen hasi zen, okerrezpanago aurten 12 urte, eta bestalde, erraustegia herrian bertan dute. Ez da, orduan beti izan da, auzi, konflikto eta alternatibak sortzeko eremu bat, ez da. Eta benetan leku interesgarria eta aintzindaria, ez. Beste urte batzutan ere planteatu izan dugu gai hau, baina, aurten iritsi da. Eta aurten iritsi da, pandemia urte gogor bat eta gero, edo oraindik ere pandemian gauden giro honetan, ez da? Eta zer esanik ez ekologiaren gaia, eta naturaren eta ustiaketaren eta gai hori ez dago aparte pandemiatik ere, ez da? Horre sustraietan da sorkuntzan segurazki, arrazoiak eta zer gertatzen den hor, badago zer esana eta badago lotura. Gustatuko litzaiguke ikastaro hauetan, ni personalki bereziki ikastera nator, ni gogoan dut atzo goratzen itzan, nire lehenengo militantzia, esan nahi dut, 13, 14, 15 urtekin herrian, hasi ginean mugitzen ekologian izan zela, baina, gero jautzen genuen, naiz eta jakin beti hor egonda, baina, pasaginan beste gauza batzutara, euskararen mundura, edo beste leku batzutara, baina lehenengo zera, lehenengo zure nerabezaroko min hori esatezunik zenen alde egingo dut, mundu honetan planetaren alde egingo dut, ez? Hori iruditzen zitzaigun. Eta egia da, pulsio hori beti gordetzen duzu, baina gerora ni urruti ibili naiz. Orduan ni ikastera nator bereziki. Esan bezala, jardunaldiak hiru mai ditu, esango dugu, gaur goizekoa, zientzialarien eskutik etorriko zaigu, eta uste dut hor gauza asko dauela ikasteko eta elkarlotzeko eta horrelako panorama bat. Aldi berean makroa, baino aldi berean segurazki baita ere mikroa nola dagoen jakiteko. Gaur arratsaldeko saioa izango da pixka bat esango dugu
pentsamendu soziopolitikoan edo, ze kontestu, goizean ere horrelakoak egongo dira, seguraski, baina pixka bat ze kontestu, ze pentsamendu, ze marko eraiki ditzazkegu gauzak egiteko, agroekologiatik edo ekofeminismotik edo justizia ingurune justiziatik edo mugimendu sozialen ekarpenetik baita ere. Eta bihar goizean, saiatuko gara, lekuan leku eta agian txikian, baino ez hain txikian ere, hainbat alternatiba eremu diferentetakoak ikusten Euskal Herrian une honetan martxan daudenak. Eta hortik, galdera potolo horri, desazkundea beste biderik badago, egia da, galdera hau planteatzen genuela jakinen oso modu inozentean eta ingenuan, esan nahi dut, arazoa eta auzia ikaragarri konplexua dela, eta, desazkundea beste biderik badago, orokorrean planteatu liteke, eta gian erantzuna da ez edo bai, nik uste dut debate hori ere badagoela zientzian eta ekologiaren munduan, badagoela debate hori, zer dan transizioa, zer dan desazkundea, zer dan jasangarritasuna, zer dan azkundea, hori badagoela, eta erantzuna ez dela sinplea izango, eta galdera honek gero ondoren du beste galdera bat, orokorrean eta personala eta kolektiboa eta da, eta nola nondik hasiko gara, zer egin dezakegu bakoitzak, edo zertarako prest gaude, edo, bai? Orduan, ez da galderari erantzungo diogun, baina gutxienez auzia ireki, edo gure artean hitz egin, edo uste dute abiadura polit bat izan litekela. Kafea izango dugu gaur eta bihar, bazkaria ere bai, eta hori izango da, hementxe kanpoan irten, eta hementxe dagoen aterpean, kanpoan egingo dugu, komunak handituzue, distantzia gorde, maskararekin egon behar dugu, tamalez hemen, eta bazkari orduan ikusiko dugu elkar arpegia, baina bitartean asmatu inbarko dugu, nolakoa garen bat eta bestea, eta besterik gabe hasingo gara jardunaldiekin, eta eskatuko diote Unai Paskuali, mahaira igotzeko. Mila esker, eta... baina nik momentu... Nik ingo dizu eta aurkezpen txiki bat 5 minutukoa, eta da gehiago girotze kontu bat, Girotze kontu bat, aipamen batzuekin, eta ni zientziatik urruti... hau piztuta dago? Bai? Zientziatik urruti xamar nao, orduan gehiago letretatik abiatuko naiz, ez? Hemen aipamen bat Ursula K. Le Guin idazlearena, ez da? Zuhaitzak edo ibaiak edo muinoak, baliabide natural gisa soilik ikusteari usteko modu bat, izaki lagun edo aide gisa sailkatzea da. Berbada abiapuntu poli bada, ikusteko naturari nola begiratu, ez? Eta, iradokitzaia. Bigarrena, hemen daukagu, eske dauket jarrita zearekin eta junik ezat, barkatu, Ez zientzia eta ez teknologia, nahi zorta, mundu hortakoa. Zaldi eroaren komiki hau, ez da, orain dela 2 aste doatea zen. Aldaketa klimatikoari ez esaten du. Badirudi, aldaketa klimatikoa gainera datorkigu eta agian berandu da, ez da. Sutea pareko ibai ertzean dago, hori esaten du esaera zar japoniar batek, ez da. Eta esan dezakeguna da, sutea pareko ibai ertzean ez dagoela, sutea hemen dagoela. Eta agian sute txikiak edo sute handiak, baina elkarrekin lotuta daudela, eta urruti ikusten genuen hori, edo ezagit Artikoa, goinetza joten. Iparpoloa urtzen ari dela, edo Amazonia gertatzen ari dena, urruti bezala ikusten genuen,
baina hori hemen dago, ez dago urruti, eta eragiten digu gure eguneroko bizitzan ziurrenik, ez da. Jaio Herrero, ez dago ekonomiarik, ez teknologiarik, ez politikarik, ez gizarterik, natura eta zaintza gabe. Bueno, bi kontzeptu interesgarri natura eta zaintza, ez da, lotuta daudenak. Hemen hitz mordoxka bat jarri ditut, seguraski batzuk ezagutzen ditugu aspalditik, eta beste batzuk geure hiztegian eguneroko hizkuntzan sartzen ari zaizkigunak, ez da, isurketak, beroketa globalak, klima aldaketa, itsasmailaren igoera, klimatologia muturrekoa, uholdeak eta lehorteak, erregai fosilen ahitzea, energia eta teknologia berriztagarriak, zer dira, zenbateraino balio dute, errefuxiatu klimatikoak, mugarik gabeko ekoizpena, kontsumoa eta kapital pilaketa, energia kontsumo intensiboa, zoonosia, bioaneztasunaren galera, pandemiak, sindemiak, COVID ondorengo mundua, Euskal Herriko aztarna ekologikoa, 2,6 planeta, estraktibismoa, iparrego, hiri, landagune, harremana, globalizazioa, turismoa, garraioa, elikagintza industriala, antropozentrismoa, antropozenoa, ekozidioa, bai, hitz batzuk berriago, beste batzuk lehenagotik ezagutzen duguna, baina dagoeneko gure hiztegian eta gure zean gero eta arruntagoak direnak. Bueno, gaur guzti hauetaz edo uste dut hitz egingo dugula. Eta beste hitz batzuk, pixka bat infrentzu agian, beste aldean, eta da ingurumen justiziaren kontzeptua, niretzako berria, baina interesgarria segurazki hemendik aurrera erabiliko dana, elikadura buru jabetza, energia produkzio eta kontsumoa apaltzea, ingurune hurbileko eskalan planteatzea proiektuak, erreflexioatu klimatikoen estatutua, herrialde batzuetan dagoeneko onartze bidean dagoena, naturaren babesa, desprivatizazioa, komunitarismoa, eta beste hainbat sortu beharko direnak, eta dagoeneko sortuta egongo direnak, auzi honi erantzuteko. Bueno, hau, pixka del libre dijoa, Bueno, hemen albiste batzuk ekarri ditut, ez? Biodibertsitatearen eta klimaren krisi batera heltzea aldarrikatu dute, Unai Pascualek tartean, bioaneztasuna babestea ez da arazo ekologiko huts bat, baizik eta. Hemen, Kanadako orain dela 2 asteko beroaldiak, ez da? Alde batetik 500 hildako, pertsonak, klaro, hori edi importanteak, baina 1.000 milioi animali hil direla pentsatzen da, ez da? Nola gauden lotuta. Aztarna ekologikoa, aztarna patologikoa, baita ere, beste kontzeptu interesgarri bat. Bueno, horrela gaude ez, lehorteak eta gero eta klima muturrekoagoa, esaten da, zientzilariek zuzenduko duzue, eraginak ez dira bakarrik ekologikoak, sozialak dira, geopolitikoak dira, pertsonengan, bizitzengan, kulturengan, hizkuntzengan eragiten du. Bueno, oso ohiko egin zaizkigun hainbat eta hainbat argazkiren aukerak eta txiki bat, Euskal Herrira etorrita ekimen partikular bat, baso biziak plataforma, eukaliptoarena, nolabait auzi guzti hori konkretatzen da horretan ere bai, eta besteak die Galiziako eukaliptoaren kontrako militanteak, eukalipto basoak deusezten, ez da? Bandana Shiba, hau ekofeminista ezaguna, indiarra, arlo askotako krisian gaude, eta hiriek herrien antza hartu behar dute esaten du. Ez dute bakarrik ur kontsumitzaile izan behar, baizik eta ura gorde. Hondakinak kudeatu eta ez kanporatu, eta elikagaiak ekoizten hasi. Bueno, nahi iradeko horra egitezat, txikira ekarrita zer planteatzen duen, ez? Eskala txikitu liteke, txikitu behar da, berak indiatik esaten du hau, errealidadea ere beste bada, baina, bueno, agian balio digu. Ekozidioa. Bueno, okerrezpanago, orain astebete edo, planteatu da delitu posible bat, eta proposatu da nazioarteko auzitegi penalaren estatututan sartzekoa, ez da? Alde batetik, planeta gizakiaren gandik babesteko, bai? Baina aldi berean, claro, planeta babestea gizakia babestea ere badanez, planetaren eta humanitate osoaren kontrako delitua. Argazkietan dituzue Prestigek utzitako hondakinak kostalde osoan, bueno, ekozidioaren adibide izan litekena, edo ekozidio gisa epaitu liteken katastrofe bat, ez da. Bueno, eta Antonio Turielen pare batea aipamen, nolabait krisi energetikoaz baita ere, eta gutxi asko esaten,
eztabaida guzti honek gizarte antolaketa osoa jartzen duela zalantzan. Bai? Gure egunerokoan eta gure orokorrean. Eta, desazkundearen aldeko mezu bat botatzen du, ez? Esaten du nolabait desazkundea ez badugu honean edo txarrean etorri egingo dela, bere ideia hori da, eta kontrakoa garapen komatxo arteko honi eustea erabat ideia suizida dela, ezta? Eta bukatzeko Marina Garcés filosofoaren azken ideia bat, ez? Geure zibilizazioak bere heriotza onartu du esaten du, ez? Hori baino gehiago, gure sistema kapitalistak hazkunde mugagabea posible egiteko mugarik gabeko baliabideak behar ditu eta hori ez da posible. Planeta finito batean gaude, ezta? Egungo sisteman imaginatu dezakegun etorkizun bakarra gutxi batzuentzako etorkizuna da, ez da guztiontzat. Finitutasunean pentsatu beharra dugu. Hemen agertzen da mugaren kontzeptua, bai? Muga jarri behar dugu, nola jarri behar dugu, desazkundea, zer da, nola, uste dut, urte askoan, hamarkada askoan, hazi eta mugarik gabeko mundu baten, bai personala, eta bai kolektiboa, eta bai mundiala, nolabait mundu horretan edo ideologia horretan bizi izan garela, eta agian orain tokatzen zaigu muga barneratzea, eta muga zer den, eta muga horri ze forma emango diogun ikustea. Eta hemen dituzue, gaur eta bihar parte hartuko duten, eta gure nolabait gidari, eta irakasle izango ditugunak, eta espero dute asko ikasiko dugula, ziur nau baietz. Eta honekin ja, a ber, Emilio da hemengo persona importanteena. Beste anok sobera gaude. Ez gorde, ez itxi. Guain jarriko dugu zurea zen, da? PowerPoint bat. Bai, hau da. Nahi bedazu hona pasa? Eta aurkezpenen goiz. Unai Pascual, batzuk ezagutuko duzue, ekonomilaria da formazioz, eta Euskal Herriko BC3 deituko erakundeko ikertzailea da, hau da krisi klimatikoaren gaineko ikerguneko kidea, eta Nazio Batuen erakundearen bioaniztasunerako eta ekosistema zerbitzuetarako plataformako kidea. Hau, esango dugu, hemen planteatzen dugun auzi hau bere gai propioa dula. Nik aipatu nahi dizkizuet, nik ezagutzen dizkio dela, azken hilabetetako 3 ikerketa eta interesgarriak, bat orain hilabete batzuk kaleratu zena Euskal Herria post-COVID-19 izenekoa, eta nolabait pandemia giro honetan eta normaltasun berria deitu honetan, koordenada sozioekologiko erresiliente, hau da, nolabait osagarriak, sendagarriak esango dugu, eta berdinzaletan garatzen duen txosten bat, interesgarria, eta beste bat, oraintxe atera dana, 50 zientzilarik egindako txosten bat, eta hor ere klima aldaketari buruzko txosten interesgarri bat, IPBES eta IPCC erakunden artean egindakoa. Eta 3. bat aipatu nahi dut, ez da justu gai honekin lotzen, baina lotzen da, ze honek adar asko ditu, eta niri berezik interesatzezat, eta izan da Dylan Englishekin batera ikerlariek, bai Unaiek eta Englishek elkarrekin atera duten naturaren eta hizkuntzaren balioen arteko loturei buruzko ikerketa bat, People eta Nature aldizkarian argitaratu da, nolabait naturaren eta euskeraren eta euskal kulturaren arteko harremana elkar babeslea eta elkarrekiko solidarioa edo zerbait, horrelako zerbait dela. Alegia, hizkuntza eta guzti hau izango da guk izatea nahi dugun hori, ez da? Baina, ikerketa horrek ematen digu oinarri bat,
badela, eta gaineaz, seguraski, izateko modua dugula, eta hizkuntza txikia izanik, horri lotuta ezinbestean egin beharko dugula aurrera guk ere. Bueno, krisi sozioekologikoa, ekonomiatik harago doan, gaitz sistemikoa hitz egingo digu Unai Pascualek. Eskerrik asko, entzuten da? Bai, Lorea, eskerrik asko, Kepa Gurtzane, antolatzaile guztiak, plazerra, benetan hemen zuekin egotea. Nik prestatu dut horrelako aurkezpen tipiko bat, ez? Irudiekin, mapekin, eta bar, baina, normalean horrelako gaiak jorratzen ditugunean, eta hainbat puntu jadanik maigaineratu dituzula, gogoa ematen dit, igual nire aurkezpenetik pixkat desbiatu, eta beste hainbat gauzekin, lotzea gaurko gaia, ez? Orduan, erdibideko gauza bat seguraski suertatuko da. Gero, Arturo, Elisak eta Anek ere, gai oso importante batzuk jorratuko dituzte, bioaniztasuna, klima, ura eta paisaia eta basoak eta, nei Loreak eskatu zian orain dela hilabete batzuk, pixkat marko bat, eta askotan gainera eskatzen didazue horrelako marko globala, edo gero hortik, haunditasun horretatik, txikitasun honetara etortzeko, ez? Txikitasuna esan nahi dut, herri txiki bat garelako, baina hemen dauzkagun borrokak, edo hemen dauzkagun arazoak, eta izango ditugunak, eta planteatzen ditugun gaiak, mundu guztian planteatzen ari dira dagoeneko. Hau da, hemen entzuten nahi nintzala imaginatzen nuen, ordutegi aldaketarekin, Filipinasen, edo Madagaskarren, edo Hego Afrikan, edo New Orleansen, horrelako hainbat eta hainbat ekimen ari dira gertatzen. Hau bezalakoxea, berdin-berdina. Krisi ekosoziala, bakoitza bere testuingurutik, eta onditasun horretara, arlo planetarioa lotzeko asmoz, ez? Eta dialektika horrekin, ez? Haunditasuna eta txikitasuna, eta nola lotzen garen, hori nabarmen gertatzen ari da leku guztitan. Ez gara eszepzio bat, gu ez gaude abanguardian gai honetan, baina ez gaude atzean ere ez. Gu bezala hainbat eta hainbat eta hainbat ekimen gertatzen ari dira, eta hau oso interesgarria da. Pentsa dezakegu 50 urte atzera, 70. hamarkadan, ni 70. hamarkada horretan jaioa, bi krisi ekonomiko oso potente gertatu ziren, petroleoaren krisiak, 73an eta 79an. Eta horrek markatu zuen hein handi batetan, pentsamendu ekosoziologiko bat. Han, garai hartako elite intelektual batek, unibertsitatetik, eta lehenengo superkonputadoreak hasten zirela, hor poliki-poliki, jarri zaitezte kontestu horretan. Hemen zaudeten gehienak uste dut, 70. hamarkada zer zen gogoratzen duzu, ez? Mundu mailan ez bakarrik hemen, garai horretan, intelektualidade horretatik esaten ari izan dagoeneko, aizue, planeta hau finitoa da, hemen sortzen ari garen, bigarren gerra mundial batetatik gentozen, bakarrik hamarkada gutxi eta gero, ari zen munduaren andamiaje instituzional ekonomikoa garatzen, garai hortan, Banku Mundiala eta bar instituzio oso indartsu batzuk bazeuden munduaren norabidea markatzen ari zirenak, eta oraindik markatzen dutenak, hein handi batetan. Eta jadanik, unibertsitatearen esparrutik eta, intelektualitate mota batetik ari zian esaten. Aizue, markatzen ari garen norabideak ez dauka zentzurik. Badaude, hazkuntzak, badauzka bere limite propioak. Eta orain komentatzen ari garen gai hau, ez da berria. 50 urtez, ibili gara honekin atzera eta aurrera. Baina bitartean, diskurtsoan poliki-poliki metatuz joan da, konsientzia kolektibo, mundu mailako konsientzia kolektibo bateruntzkoaz, saretzen ari gara, lehen esan bezala horrelako ekimenak leku pilo bat eta milaka lekuetan gertatzen ari dira, eta falta zaiguna da saretze hori mamitu,
eta horrekin, nola azpitik goraka presio kolektibo bat nola sortu ezakegun ere bai, ez? Bakoitza bere lekuan, baina baita ere kolektiboki. Eta hori gertatzen ari da, Greta Thunberg, nerabe bat, simbolo bat bilakatu da, baina milaka eta ehundaka milaka gazte kalera ateratzen ari den pertsona bada, simbolo bat. Simboloak oso potenteak dira. Baina bera bezala, Bandana Shiba ere gaztea izango zen orain dela urte batzuk, eta berdina egingo zuen, bakoitza bere testu inguru, bai hemen iparralde garatuan, edo hegoalde horretan, edo ego global horretan, ez? Garapen bidean, eta garapena beti kakotxin artean jarri nahi duan zerbait da, eta horretaz ere hitzein nahiko nuke pixka bat, zer da garapena, ez? Ez dut nahi oso abstraktua izan, baina halako hitzak eta beti esaten dugu, ez? Semantika ze importantea den, ez? Mundua hitzekin deskribatzen dugu, baina etorkizunare bai, ez? Ze etorkizun nahi dugu, eta horretarako margo bat egiten dugu, ez? Eta noruntz goaz, eta ze garapen eredua, edo ze askuntza, edo ze, eta kontzeptuak edo erresilientea izan bargaren, zertaz ari gara hitz egiten benetan, ez? Eta nik uste, ideia hauek, edo semantika, edo hitz hauek, egunerokotasunan erabiltzen ari garenak, askotan desbirtuatu egiten dira. Iraunkortasuna edo jasangarritasuna bezala. Edonork hitz egin dezake jasangarritasunaz edo iraunkortasunaz, baina bakoitza bere interesekin eta bere balio propioekin, eta, bueno, hemen letrak pixkate aldatu dira, nik, beste sistema informatiko bat erabiltzen dolako, baina, uste irakurriko ez dutela nik. Hori, txamponaren bi alde oso nagusi hauek, ez ditut gaur jorratuko, hemen lagunak dauzkagulako oso ondo egingo dutenak, baina nahi pixkat erdiko bide hori, ez, nola hirugarren parte hori, ez? Eta badaukagu bioanistasunaren, hau da, eta bioanistasuna edo biodibertsitatea badago txiste bat, orain esango dizu edana, baina ez da gizartean ikutzen den kontzeptu bat. Oraindik urrun daukagu, zer da biodibertsitatea. Hori intuizio bat badaukagu, baina ez dakigu oso ondo, oso zientifikoa ematen duen hitza da. Klima aldaketa bazen zientifikoa, eta gaur egun, denok erabiltzen dugun zerbait da, intuizioa baino askoz ere gehiago daukagu, ikutzen ari garelako, sentitzen ari garelako jadanik, batzuk behintzat. Eta niri asko gustatzen larrialdi sozioekologikoa hitz egitea. Ez badakeli larrialdi, klimaren larrialdiak, naturaren larrialdea, baizik eta hau gizartea, gai ekonomikoa da, soziala da, politikoa da, eta badago nire ustez, eta nire uste apalean, gai hauetaz, gai hauei irtenbidea aurkitzeko diskurso oso potente bat leku askotatik datorrena, dala teknologia. Eta teknologia ere, bada, teknologia guk denok teknologia zinguratuta gaude. Baina kontu izan behar dugu teknologiaren limiteetaz ere bai. Eta teknologiak noraino eraman gaitzake, ze albo ondorio eukiditzazken eta orain geoingineria hitz egiten ari gara. Mundu planeta kontutan hartuz, klimari aurre egiteko irtenbide teknologiko batzuk, badaude hor zientzialaria batzuk ari dira hortaz pentsatzen, baina oraindik oso urruti gaude horietaz. Oso urruti eta egon daitezkenak albo ondorio izugarriak izan ditzazket ere bai. Baina, horretaz ez dut hitz egingo, baina hau da, teknologia, gizarte, politika, ekonomia, guzti hauek lotuta daude bioanistasun larrialdiarekin, hau da, naturaren galera azeleratuarekin, edo biodibertsitatearen galera azeleratuarekin, eta klima aldaketa dagoen klima aldaketa azeleratu honekin. Orduan nik uste dut, badela garaia, gai hauetaz hitz egiten dugunean, puntu sozioekologiko bat edo marko sozioekologiko bat erabiltzea. Hau ez da edo bioanistasuna, edo klima, edo teknologia, edo politika, edo ekonomia, kajoi ezberdinak. Hau da armairu handi bat, eta armairu horretan dena modu konplexuan lotuta dago, baina benetako irtenbide bat, edo irtenbide batzuk imaginatu nahi baldin baditugu, beraien arteko loturak ulertu behar ditugu. Gai independenteak izango balira bezala jarraitzen baldin badu tratatzen, orain arte bezala, nik uste dut irtenbidea gero eta urrutia egongo dela, edo ez dugula irtenbiderik aurkituko. Galduta egongo garela.
Eta pixkan dere markoa hortik dator, ez? Konexio hauek. Eta ze konexio, pentsatzen, gaur zertaz hitz egin esaken, pixkati errepikakorra ez izateko, ez? Askotan alako markoetaz hitz egiteko eskatzei datelako, bueno, bi gai, bai, klima aldaketa eta bioaniztasuna edo biodibertsitatea, pixkat, hoietaz pixkatxo bat, pintzelada batzuk emango ditut, ze gero hemen lagunek, pixkat, seguraski sakonago tratatuko dituzte gai hauek. Gero, badira, bi gai nire lanean asko jorratze ditudanak, dela giza ekitatea, edo inekitatea, bai? Edo berdintasun eza, eta hor badaukagu krisi sakon bat, berdintasunaren, pentsa genezake berdintasun sozial hori ez daukagulako gurean, eta mundu mailako ikuspegi bat eukiko bagenu, berdintasun eza handitzen ari dela. Ez da bakarrik, larrialdi klimatikoa, baizik da larrialdi sozialak daudelare bai. Eta pobreziaz eta hitz egiten dugunean ere, hor badugu zer esanik, ematen du orain agendan klima goian dagoela eta pobrezia, astu zaigu, badauka lotura, baino guazen klima zitzeitea. Bueno, munduko pobreak handitzen ari dira, egon da, honetaz hitz egin dezakegu, garapen bidean dauden herrialde askotan, egon da garapen ekonomiko bat, baino modu absolutuan hartuko bagenio planetari argazki bat, pobrezia handituz doare bai, eta desberdintasunak txiroen eta baliabide gehien daukaten hoien artean desberdintasuna handitzen doa oraindik, handitzen doa, bai? 70. hamarkadatik hona eta handituz doa. Eta hor saiatuko naiz, azkeneko minutuetan pare bat pintzela honi buruz hitz egiten. Gero balioak, giza balioak, guk nola interpretatzen, guretza zer da garrantzitsua? Zer da garrantzitsua? Moralki, etikoki, gure praktikan, eta gu guztiok, seguraski hemen gaudenak nahiko homogeneoa gara, horregatik etorri gara, jardunaldi hauetara, zerbait interes antzekoa dauzkagulako edo mundua ikusteko nahiko modu antzekoa daukagulako, baina mundua oso anitza da. Eta gure ikuspegiak eta gure balioak, eta Etiopian egon daitezkenak edo Auskalonun, oso ezberdinak dira, oso ezberdinak. Gauza batzuetan oso antzekoak. Gauza basikoak oinarrizkoenak, energia, ura, janaria, horiek lortzeko, guk badauzkagu gure ikuspegiak eta beharrak eta horiek balioak, gure giza balioak, determinatzea dituzte inaundi batetan. Baina gero badauzkagu hainbat balio kulturatik datozenak, oso ezberdinak direnak. Eta orduan aurrerapena zer den, garapena zer den, erresilientzia zer den, eta gauza guzti horiek ere arlo sozialetik ikusiko bagenitu, orduan hemen eztabaida potolo bat dago. Eta ez bakarri mundu mailan, txikitasunera zoaz, zoaz edozein hiritara, herritara, eta hemen usurbilen edukiko ez zuen esperientzia, baina municipalismotik ikusiko dituzue zenbat balio eta interes ezberdin dauden, denbora guztian, eta horiek nola lerrokatu, nola aritu. Hemen, arazo sozioekologikoei aurre egiteko ere hori pixkat barneratu behar dugu ideia hori, ez? Eta gero, hor goian jarri dit urbanizazioa. Eta honetaz, pixkat, nik normalen honetaz ez asko hitz egiten, baina uste dut eskapatzen ari zaigun gai bat dela, eta gai oso potoloa, mundua gero eta urbanitagoa da, eta horrek benetan badauzka oso eragin zuzen eta zeharkakoak krisi ekosozialean. Onerako eta txarrerako, bietarako, eta hori uste pixkat mahaigaineratzea importantea dela. Orain arte, eta batez ere Rioko lurraren gailurra 1982an izan zen, ez 87an. Arturo, 82, bai ez? Kiotoko protokola eta sinatu zenean, eta bioaniztasunaren konbentzioa, munduko konbentzioa ere sinatu zenean, sortu zenean. Hor geneukan ideia jasangarritasuna zer den, eta 3 esparru oso nagusi markatzen zen garai horretan. Ingurumena, gizartea eta ekonomia. Eta gauza guztiak 3 kajoi horietan gordetzen genituen, denak. Eta jasangarritasuna da, 3 horien arteko oreka bat. Hori da izan da orainen arteko paradigma, bai? Gaur egun, nire ustez, hau gertatzen ari da.
ekonomiaren, munduaren metabolismoa, gure gorputza janariak eta metabolizatzea ditugun bezala, munduak, planetak, eta leku guztitan, baliabideak metabolizatzen ditu. Hartze ditu, aldatzen ditu, eta botatzen ditu, edo hor klima edo CO2 emisioak eta hainbat arazo ere horregatik dator, ez? Eta nik uste dut ekonomiaren esparrua haundituz joan dela azkeneko 50 urte hauetan nabarmen, gizarte hor gelditu da. Ekonomia, nik uste, hor filosofikoki gauza asko esan genezake, baina, gure pentsamendu balio asko oso ekonomizistak bilakatzen ari dira, bai? Hor, ekonomia gure gizartaren esparruan modu oso berezietan sartzen ari da, eta kultura hor badago, baina, nik uste gure balio asko oso ekonomizistak bilakatzen eta individualistak bilakatzen ari direla ekonomiaren eredu jakin honengatik, eta natura, gero eta baliabide fabrika, natura da gure fabrika bat, guri baliabideak emate dizkigunak, ekonomiaren metabolismo horrekin jarraitu alizateko. Eta niretzat hori da mundu mailan eta politika handitasun horretan dagoen eredu dominantea. Gero egon daitezke alternatiba pilo bat, beste 1000 modu hiru alor hauek nola elkartzen diren ulertzeko, baina nire ustez politikan eta arauetan eta legeetan dagoen sustratoa handiena, hau da, ekonomiari ustea, bere metabolismoa garatu dezan, ahalik eta gehien horrek aurrerapena ematen digulako. Eta hori dela eta gauza on batzuk agertzen zaizkigu, eta gaitz asko ere bai. Eta horien artean, azkenekoa, musuko aramatearena, eta hainbeste jende hiltzearena, eta gaixo egotarena mundu mailan, pandemia bat. Honetaz hitz egin genezake, baina hau sintoma bat da. Hau ez da Martetik jausitako meteorito bat. Hoi pandemia bat etorri zaigu. Ez, honek bat zeuzkan, aspalditik, burbuian hor pilpilean, zegoen baldintza batzuk sortu ditugu, halako gauza bat gertatu alizateko. Baina hori bada gai potolo bat. Urbanizazioa, Europan gaude, ez dakit ikusten da, pixkat ikusten da. Europa, Gipuzkoa, ni Arabarra naiz, eta Araban, daukagu mendia, daukagu kriston espazio handia dauzkagu, Nafarroan bezala. Ni Gipuzkoara nator, gidatzen eta esate, baina, non daude hemengo mendiak? Egongo dira, igual, herri honetatik aratago, Aralarrera jungo banitz, edo Goierri aldean, baina dena ikusten dut oso artifizializatuta, nire begietatik, baina hau ez da Gipuzkoaren arazo bat. Hau da, Europako errealitate bat. Baina Europatik aratago, mundua ulertuko bagenu, mapa mundi bat egingo bagenu, herrialde ezberdinen, nola azaldu, bi modu daude jendean non bizi den ikusteko. Edo hirietan, edo herri handietan, 50.000 biztanle baino gehiago diren herri handi edo hirietan, edo landa inguruan, herri txikietan eta honek ematen digu portzentaian ikusiko bagenu zenbat jende bizitan hirietan, mundua horrelako xea izango litzateke. Pixkat distortsionatuta dago mapa, baina ikusten dugu hor Europako Europa oso hiritarra dela, eta Afrika oso txikia bilakatuko litzateke hiritartasunaren ikuspuntutik. Eta hemen ikusten dugu, mundua, 50. hamarkadatik, hau da, Bigarren Gerra Mundiala bukatu berritik orain arte, eta urrengo hamarkada, datorgegun urrengo hamarkadan proiektzioa, gutxi gora, nola ze pisu daukan hiriak, edo herri handiak munduko populazioan. 2008an, 2010an gutxi gora bera, jadanik mundua pasazan, pertsonen 50% ja hirietan bizitzean. Orain dela gutxi, orain dela oso hamarkada bat gutxi gora bera. Eta espero da, mendearen bukaerako proiektzioak dira munduaren 85% bat hirietan bizitzea.
Hau da, kontutan hartzeko datu bat. Bai? Honek, hainbat dinamika aldatuko dituelako, aldatzen ari da eta aldatuko ditu. Soziologikoak, beharrak, naturarekiko deskonexio handiago bat, eta luze bat. Bai? Hemen ikusten du, hau bakarrik erakusteko, badira kontinente batzuk, non populazioaren hazkuntza ia leku guztietan, hazkuntza tasa jaisten doa, baina oraindik positiboa da. Eta horrek eragiten du, pandemia bezala, daukagunean tasa txiki bat, batetik gora, koatzen zea, horrek, beti, egunkaretan, nola deitzen zaio, erreprodukzio tasa edo zen da, batetik gora baldin bada esan nahi du, pertsona bat baino gehiago infektatzen deula. Jaiotze tasekin berdina, gero eta mundu populatuago bat daukagu, hazkuntza tasa batetik gora doanean. Eta orduan, hazkuntza tasak ia kontinente guztietan jaisten ari dira, baina oraindik batetik baino gorago dira. Hau da, populazioa, munduko populazioa handitzen eta handitzen eta handitzen eta handitzen doa etengabe. Bai, 70. hamarkadan populazioaren bombari buruz ja hasi ginen hitz egiten. Baino, eta nik uste dut, da nire iritzi pertsonala, demografiaren asunto hau, populazioaren asunto hau oso gai sensiblea da. Erreprodukzio nola esan, badira eskubide batzuk emakumeek dauzkatenak eta auki behar dituztenak, eta horietako bada erreprodukzioarena. Baina badira ere beste gai tabu batzuk ere, erlijiotik datozenak eta bar, nun ez dugu naiz erabaki edo eztabaida esparru horretan oso zaila da. Eta gure kulturan eta beste hainbat kulturetan. Hitz egin musulmanekin, hitz egin beste hainbestekin, ez? Eta hor daukagu arazo potolo bat, dela populazioarena, 70. hamarkadetik hona ere hitz egiten ari garena, hainbat erpin ikutze dituena, klima, bioaniztasuna, ondasunen banaketa, ondasuna finitoak dira, bai, nola banatzea ditugu gero eta populatuago den mundu batetan. Janaria adibidez, ez? Nola sortu janari gehiago, baina naturari kalte egin gabe. Nola, teknologikoki bakarrik, edo banaketaren bidez ere bai. Hor baude, gai oso potolo batzuk, normalen ikutzen ez ditugunak. Alergia emate digutenak, ez? Eta bueno, nik ez dut hitz egingo honi buruz, baina igual eztabaidarako interesgarria izan daiteke. Hemen, mapa interesgarri bat, ikusi hor daude mundu mailan 1970 beti nator 70. hamarkadara, puntu urdina dira milioi bat baino gehiagoko hiriak, nun zeuden kokatuta, garai hortan, orain dela 50 urte, Granatea edo Morea, ez dakit nola ikusiko ez zuen, 5 milioitik gorako hiriak eta gorriak 10 milioitik gora. Bai, hori izan, 70. hamarkadan geneukan irudia. 20 urte geroago, hasten dira, bi dinamika daude, munduaren populakuntza edo populazioa goruntztua, eta gainera hirietara jotzen dute, gehienek, edo askok, bai? 80. hamarkadan, ikusten dugu, ja nola ari diren hiri urdin askoz gehiago, eta gorri batzuk gehiago, gaur egun, horrela gaude. Eta hor jarriet pixkat gure, hainbeste hiri haundi, megalopolisa da, dakau mundu bat, planeta bat, oso kriston hiri handiekin leku guztietan horrek zer sortzen du metabolismo izugarri askar bat, nazioarteko merkataritza, ondasuna leku batetik bestera eramatea, eta hainbat gauzare, bai? Eta, klaro, eta behar batzuk, elektrizitatearen beharra, mugikortasun berezi baten beharra, hondakinak kudeatzeko behar berezi bat, behar bereziak sortzen ari gara urbanizazio prozesu azeleratu batzuengatik, honengatik, ez? Adibidez, Tokio Yokohama konurbanizazio bada, 36 milioi pertsona bizi dira hor, bai? Lagunak dituguan, nahi tokatu zaitan egotea, eskala izugarria da, hor egotea, Euskal Herritik txikitasun arabatik etorri eta ara jutea da, kriston kolpea da. Eta hor badira 13.500 kilometro karratu. Hau da, Euskal Herriaren, Ipar eta Hego Euskal Herriarekin, edo Hego Euskal Herriaren, Ipar eta Hego Euskal Herriaren 175 da hiri bat. Hiri bat, konurbanizazio bat. Horietako bat, baina behiratzen badaude munduan. Bai, orduan, pixkat, gure testuingurua jakiteko
mundua ez dela Gipuzkoa bezala, edo Araba bat bezala, edo Nafarroa, edo Iparralde. Mundua oso ezberdina da. Eta hori ulertzen ez dugun bitartean, munduari, planetek eskatzen dizkigun irtenbideak ere, arlo horretatik ere aztertu beharko genituzke. Gure lekuan, tokian tokiko arazoei erreparatu behar diogu, baina beti kontutan hartuta ere bai, mundua badauzkala dinamika propio batzuk. Bueno, batzuk Euskal Hiriaz ere hitz egiten ari dira, ez? Eta 2030erako proiektzioak hauei dira. Osea, hau ematen du geldi ezina dela, ez? Nola noa denboraz? 10 minutu. 10 minutu, bale. Pintzela da batzuk, Elisak klima aldaketaz hitz egingo digu, baina, bueno, hor IPCC-ak, dela mundu mailako klima aldaketaren inguruan dagoen zientzileari panel importanteena, milaka zientzilerik aglutinatzen edo dituena, eta ezagutza zientifiko, klimaren inguruko ezagutza zientifiko guzti hori nolabait ordenatzen saiatzen dena, sintetizatzen eta gero gizarteratzen, ez? Eta gizarteratzen modu ezberdinetan. Normalean politikariei edo agintariei eskaintzen dizkie aukerak edo hau dira datuak, orain zuek erabaki, ez? Baina baita ere gizartea enpoderatzeko ere oso txosten mardulak eta importanteak plazaratzen ditu, eta, bueno, Pariseko 2015ko urte horretan Parisen sinatutako edo egindako Pariseko akordio horretan aurten jarriko dena martxan, espero dugu behintzat, bueno, ere hori eratortzen da ezagutza zientifiko guztionengatik, ez? Hor badira langa batzuk, esan da munduak, planeta ez litzateke berotu behar gradu terdi baino gehiago, edo 2 gradu, alezkero gradu bat eta erdi baino gehiago ez litzateke berotu behar, baino gutxienez 2 gradu baino gehiago ez da berotu behar, hori da akordio politikoa. Eta, klaro, hori zientzialariek aspalditik esan dago zerbait da, eta horre ere eztabaida asko dago zientzialien artean, askorentzako gradu terditako beroketa izugarria da jadanik, munduko leku askotarako, bueno, larrialdi izugarria sortzen duen, edo arazo izugarria sortzen duena, ez? Baina, bueno, kontrolatgarria izan daiteken. Horrek esan nahi du, 2030erako, eta hori ez da hemendik ez hainbat urtetara, osea, hau da, hamarkada honetan, ja gauden hamarkada honetan, gutxi gora bera, iaia gure emisioen erdia jetxi behar degula, gutxi gora bera, eukidezagun. 2010 eta 2020ko emisioak nahiko antzekoak dira, krisiak egon dira 2008ko krisia, orain pandemiaren krisia, baina, bueno, gutxi gora bera, etxera joaten baldin bagara esatea, 2030erako gaurko emisioen erdia jetxi behar dugu. Osea, gure bizit modua nolabait aldatu behar. Irtenbideak hirietatik etorri behar dira, lehen bizi. Ez? Osea, hirietan daukagun bizi modua aldatu behar dugu. Irria handietan batez ere, ez? Eta badira munduan 25 hirik bakarrik, iaia dauzkagun behatz eta atzekin kontatu ditzazkegu, hirietan sortzen dien emisio guztien erdia sortzen dutena. Horrek ematen du, bueno, esatea, eskusa, perfecta, oiek, egin dezatela lana, eta guk, itxoengo du, ere ez da hori, Bueno, pasako naiz pixkat azkar, gero datuak nahi nik, hau pasako dizuet, hemen oso grafika interesgarria daude, hiri bakoitzean ze emisioen jatorrian on dagoen ikusteko, hau da orain dela aste gutxi, ateratako ikerketa bat, munduko 170 hiri analizatu dituzte, aztertu dituzte, zenbat emisio sortze duten eta nondik datozen emisio horiek. Munduko 170 hiri handienak. Urbanizazioa interesatuta baldin baduzue, izango duzue. Bioaniztasuna zer esan? Bueno, biodibertsitatea dela bizitzaren dibertsitatea, eta bizitzaren dibertsitatea ekologiatik da geneen dibertsitatetik, espezieen dibertsitatera, ekosistemen dibertsitatera eta beraien funtzionaltasunaren dibertsitatea ere kontutan hartuz. Bizitzaren dibertsitatea, eta gu gara horren parte bat. Gu gara horren
biodibertsitatearen parte bat. Gertatzen gure espeziea gero eta dominanteagoa da, eta beste espezie edo ekosistema batzuengan gero eta influentzia gehiago daukana, eta orduan bizitzaren dibertsitate hori murriztuz doa. Eta oso importantea da, eta metafora oso polita dana niretzat da, hau da, telar bat bezala, ez? Imaginatu telar bat edo, eta ariz josita, ez? Eta oso irudi polit batekin, ez? Ba, telar hori ari da zulatu zai da, zuloak sortzen ari dira. Zulo bakoitza, ari bakoitza da espezie bat, edo espezie bat beste batekin daukan harremana, nola juten diran aritzen, ze espezie guztiak eta ekologian sistemak, eta horregatik sistemetaz hitz egiten dugu, dena elkarrekin lotuta dagoelako. Eta zientziatik esaten dugu, eta Arturok komentatuko digu, bera oso aditua delako, baina uste baino gutxiago dakigu. Osea, gauza asko dakizkigu, baino benetan sistema horiek nola funtzionatzen duten nahiko gutxi dakigu oraindik. Orduan, oso arroganteak gara. Guk natura kudeatzeko moduan esaten dugu, bueno, hau zapuzten badugu, hemen egingo dugu beste zerbait konpensatzeko. Da hori dira gure sasi irten bidea, baina benetan ez dugu oso ondo ulertzen ekosistemek nola funtzionatzen duten, eta ze onura eta ze nolako konexioa daukagun guk beraiekiko, eta nik beti esan dut, ekosistemen dibertsitatea edo naturaren dibertsitatea da gure bizitza asegurua. Denok kontratatzen ditugu aseguruak, batzutan behartutare bai, kotxearena, etxe bizitzarena, natura edo bianistasuna da gure bizitza planetaren, humanitatearen, eta ez ja naturarena, gurea, osea, modu egoistan pentsatuta, humanitatearen bizitza aseguru bat. Hori, ari gara modu azeleratu batetan gutxitzen eta seguru hori jaten, ez? Eta orduan, pandemiak, eta orduan, eta hainbat gauza gertatzen zaizkigu, ez? Puntu bat, pixkat, proiektatu alizateko 2050-erako bidean, ez? Zientziatik datorren ideia bat. Badira, 3 agertoki ekonomiko oso tipikoak. Bat dara oso optimista garela ekonomiarekin, globalizazio eta, horrek hazkuntza ekonomikoak jarraituko duela mundu mailan, ez? Gero badago bat dala, eta nik uste dut aruntz goazela, blokeen arteko kompetentzia, Txina, Europa, Estatu Batuak, eta nola geopolitikoki mundua beti egonda blokeetan, ez, politikoki, goratuko gara, ez? Militarki ere bai, eta bar, mundua horrela oso blokeetan egonda diseinatuta, eta nik uste aruntz goazela, berriro multilateraltasunaren ideia, denok auzolanean, oso prozesu zaila da, eta nire uste apalean, azkeneko hamarkada oso interesgarria izan da alde horretatik, aurrerakuntza batzuk eman dira, nire ustez, hurrengo hamarkada ez da horrela izango. Komentatu ezakegu zergatik, baina nik uste blokeen arteko konkurrentzia edo kompetentziak sortuko dituela arazo batzuk munduaren auzolan proiektu horretan. Eta gero daukagu beste agertoki positibo bat ekologiatik, dela jasangarritasun globala. Benetan etxeko lanak egite ditugu leku guztietan, modu guztietara experimentatzen dugu, baina azeleratzen ditugu gure ekintzak mundu jasangarriago batera joateko. Imaginatu, hau da, komiki bat bezala, 3 agertoki bakarrik hauek egon daitezkela. Klimaren emisioak, CO2-aren emisioak, ezberdinak lirateke optimismo ekonomiko gehiago da, hazkuntza jarraituko dugu, business as usual ingeles esaten den bezala, jarraituko dugu beti bezala, horrek emisio asko sortuko lituzke, Pariseko akordioa segurazki ez genuke beteko, seguro, blokeen arteko kompetentzia emango balitz oso zaila litzateke, eta hori izan nire puntua igual gero hitz egiteko, zergatik Pariseko akordioa segurazki ez den beteko, eta bakarrik Pariseko akordioa beteko da, benetan auzolanean jartzen baldin bagara, mundu guztian jasangarritasun batetarako oso fin lan egiten baldin badugu. Bionistasunen aldetik, proiekzioak dira, espezietaz bakarrik hitz egiten baldin badugu, ez ekosistemen dibertsitateaz, espezien dibertsitateaz, agertoki guztietan inertzia hain potentea da, sortu dugun inertzia,
eta naturaren narriadura inpotentea da, espeziak galtzen jarraituko dugula. Gertatzen agertoki batzuetan, beste batzuetan baino gehiago. Osea, bioaniztasunaren etorkizuna hurrengo hamarkadetan ez da ona. Ez da ona. Osea, hau ez da gure etxeko termostatuari ematea bezala. Bueno, bioaniztasunaren edo narriadura edo gelituko dugu, puf, dugu markatze ditugu temperaturak, ez? Orain ari da gertatzen, mundu mailako konbentzio badago, biodibertsitatearen konbentzioa deitzen dena, urrian elkartzeko azena, segurazki pandemiarekin bigarren edo hirugarren aldiz atzeratuko da hurrengo urtera, eta hor sortuko dira, Pariseko akordioarekin bezala, akordio global bat, klima babesteko, bioaniztasuna babesteko ere bai. Baina uki genuen horrelako akordio bat, orain dela hamarkada pare bat, eta hor jarri ziren langa guztiak, edo jarri ziren objektibo guztiak, 80% ez da bete. Eta hau gertatzen nahi zaigu denbora guztian, jartze ditugun gure erronkak, gure buruari jartzen dizkiogun objektibo asko edo helmugak edo ez ditugula betetzen. Hau da, ematen dut nolabait denbora irabaziz goazela, baino ematen du hamsterraren gurpilan gaudela. Saiatzen gauzak egiten, baino bete gabe, ez? Eta hori da pixka ni honetan ez naiz oso optimista. Elisa optimistagoa da. Ni benetan datuak ikusita ez naiz optimista. Eta Iñaki Antigüedadek esaten du bezala da, realista aktibo bat, edo pesimista aktibo bat. Izan zaitezke pesimista eta horrela gelitu etxean, playan jolasten edo pelikulak Netflixen ikusten, edo pesimista baino aktiboa, horrelako lekuetan egoten, eztabaidatzen eta tokian tokiko gauzak egiten. Eta ja bukatzen dut, honekin. Eta hau da, eta ingelesez badago esanahi bat, esaera bat, eta ez du honekin zer ikusirik, hemen elefantearen irudia jarri dut, baina ingelesez esaten dena, ez dakit euskaraz edo gazteleraz dagoen esaera. ikusten, baina hor dago. Bai, parte handi bat lurrazpiko uretan daukagu, eta parte importante bat ere, eta gaur honetaz arituko gara, gehien bat edo hainbat, da lurzoruko ezetasuna.
bai? Kontuan oso gutxitan hartzen den ura, baina garrantzi handikoa izan daitekena, aurrera begira ere. Bueno, hauxe da, orduan guk ikusten dugun ur hori, ibaietan eta ikusten dugun ur hori, hau batez ere jarri dut asko gustatzen zaidalako, argazkia oso kuriosoa iruditzen zaidalako. Ez, hauek dira, gure kontinentetako ibaiak. Eta ibaien bidez ikusiko bagenu gure mundua, horrelako argazki bat izango litzateke, ez da? Hauek izango lirateke gure zainak edo, eta zain horietara etorriko lirateke zain txikiagoetatik, lurrazpitik, eta datozen lurzorutik, eta datozen beste urak, ez da? Bueno, ikuspegi pixka desberdina gure munduarena. Bueno, hau ezaguna guztiontzat, ez? Uraren zikloa, oso oinarrizkoa. Baina oso konplexua aldi berean. Badirudi oso simplea dela, gaina normalean aurkezten zaigun eskema izan ohi da horrela hemen gezi handiekin ikusten dugun eskema hori, ez? Itsasotik ebaporatzen da ura eta kontinentearen gainean egiten du euria. Bueno, itsasotik ebaporatzen da ura, baina kontinentetik ere ebaporatzen da edo lurruntzen da, eta kontinentean dauden bizidunek, landareek eta izerditu egiten dute eta uraren parte bat bueltatzen dute atmosferara. Eta itsasoaren gainean ere egiten du euria, noski. Orduan, bueno, zikloa beti horrela marrazten bada ere, pixka bat barrurago sartu beharra dago, ezta? Eta hor, prozesu oso konplexua gertatzen dira, prezipitazioa egiten duenetik, euria eta elurra egiten duenetik, ur hori gainazelera iristen denetik, eta berriro ibaietara doan arte. Eta hori da pixka bat ulertu behar duguna, eta horrek badauka bere garrantzia, uraren ikuspegitik krisi klimatiko horri aurre edo nolabait egokitu nahi dugun horretan, ezta? Hemen ikusi dugun argazki estatiko honek, ordea, badauka mugimendua, ziklo honetan ikusi duguna, ezta? Eta hemen ikusten dugu gure gezi potoloenak edo, ez dakit atzera buelta egiten dudanean entzuten den edo, ez, bai? Esain ondo, ez da? Saiatuko naizaguarekin. Oitutan nago beti punteroarekin, eta, badaukagu gure gezirik potoloenak edo, ez da? Direla alde batetik prezipitazioa, hau da gure kontu korronteko diru sarrerak bezala, gure planetara sartzen den ur kantitatea, eta bestalde batetik badaukagu evaporazioa, gezirik potoloenak. Berdez ikusten ditugun horiek gorantza doazenak, eta hauek izango lirateke gure kontu korronte horretatik hipoteka moduan edo, hilabetero kentzen diguten dirua, izan daiteke. Gero ikusiko dugu hau pixka bat garatuago, baina, eta orduan gero hor geratzen zaigu diru bat, erreketara doana, baskaritan gastatzeko, edo eskolako matrikulan, edo ez dakize, edo bestean, azkenean, hor badago balantze bat, nolabait sartzen dena eta irteten dena ezin da sartzen dena baina handiagoa izan, ez? Eta hor mugitu behar dugu pixka bat uraren mundu honetan. Hemen ipini dutudan argazki hauek dira, zen pixka bat uraren fluxu hau irudikatzen dut, aurreko argazkitik ikusi dugun estatiko horretatik, hainbesteko portzentaia daukagu ur gazi moduan, hainbesteko portzentaia daukagu erreketan, hainbeste daukagu zoruan, ikusten dut metroko linea bat bezala, ez? Ura jendea sartu egiten da, beste irteera batean irtetzen da, baina, badaukagu jende kopuru bat beti leku bakoitzean. Naiz eta hor dagoen jendea ez izan beti berdina, aldatzen doa. Orduan, hor daukagu fluxua, ura, konpartimentu batetik bestera edo mugitzen doana. Hori leku guztietan ez da modu berean gertatzen.
bai, eta, bueno, argazki bakarra ipini dut, hau da mundu mailako argazki bat, gainazaleko isurketa edo adierazten duena. Bai, orduan, bueno, argi dago leku batzuetan asko zur gehiago dagoela, berde eta urdin ikusten ditugun hoietan, eta beste leku batzuetan gainazaleko ura asko gutxiago dagoela, ezta? Hemen, evapotranspirazioa, hau da, hipoteka askoz ere garestiagoa da, ur asko bueltatzen da atmosferara, eta ur askoz gutxiago geratzen da gainazalean, beste gauza batzuetan gastatu alizateko, bai? Hori da pixka bat, mundu, ikuspegi orokor horretan edo, argazkitxo bat. Aurten, eta pixkat gaian jarraitzeko, aurten urtero martxoaren 22an egiten da mundu mailako uraren eguna. Eta aurten egin den galderetako bat da zer da ura zuretzat. Claro. Lehen Unaiek esaten zigun urari buruz hitz egiten dugunean agian guztiok antzeko ikuspegi bat izango dugula. Nik uste dut ulertzen dut zer esan nahi zenuen, baina, agian hemen bizi denak eta hor iparralderago bizi denak, edo nekazariak eta dendariak, edo administrazioan lan egiten duenak, eta turismoan egiten duenak, izan dezaketela ikuspegi nahiko desberdina. Eta mundu mailako ariketa horretan agertu diren olako esaldi garrantzitsuenak edo pixka bat egon den elkarrizketa horret biltzen dituen esaldiak edo dira hor agertzen diren horiek, ezta? Ura bizitza da, ura babestea guztion lana da, ura ingurumena eta ekosistementzat bizitza da, bi hauek nahiko lotuak edo, ez dago elikagairik uri gabe, eta ura giza eskubidea da. Nik ezakit zuetako bakoitzarentzat ura zer den, agian erreflexionatu beharko genuke ere zer esan nahi duen urak gutako bakoitzarentzat, ezta? Nik hor usten dut. Garapen jasangarriko helburuetan ere ura agertzen zaigu helburu garrantzitsuetako bat bezala, bai, 6. helburua dago zuzenean lotuta urarekin, ur garbia eta saneamendua guztiontzat, hori da 6. helburuak markatzen diguna. Eta uraren helburu hori, ez naiz sartuko banan, baina modu zuzenean kasu batzuetan, izan osasuna, izan hirien jasangarritasuna, ekoizpena, elikagaien ekoizpena, edo ekosistemak zuzenean lotuta dago. Eta beste kasu batzuetan, agian ez da testuan edo helburu horietan ez da inargi agertzen, baina garbi dago ere uraren gaia oso lotuta dagoela beste gai guztiekin ere, ezta? Neska eta mutilen arteko desberdintasunetan, hemen ez dugu ikusten, baina herrialde txiroagoetan eskolara joan beharrean hurbila joaten direnak neskak dira. Eta horrek sortasun bat, ezta? Hortik hasita. Orduan, hor badaude gai asko urarekin lotuta, ez dena igual gure ikuspegitik pixka bat urrunago geratzen direnak, baina hor daude eta garrantzitsuak dira. Nik uste dut uraren kontu honetan eta klima aldaketarekin lotuta egon dela horrelako ikuspegiaren aldaketa bat ere. Klima aldaketak ze ondorio ekarriko dituen ur baliabideetan, ur nahikoa izango dugu edo ez. Eta pixka bat denbora aurrera joan denala, bai IPCC-ko testuetan edo Nazio Batuen testuetan, ikusten dena da ura eta ura nolabait ikusten dela irtenbidearen parte moduan. Ez bakarrik inpaktuak jasango dituen ingurune bat bezala, baizik eta irtenbide klima aldaketatik irtenbide emateko
gai baten moduan, ez? Eta, bueno, hor badaude azkeneko 2019 eta 2020ko testu horietan ikusten da. Ez da, klimaren erronkari aurre egitea, ura irtenbidearen parte dela onartzea da, esaten du Nazio Batuak. Eta 2020ko uraren nazioarteko guna dela eta, komentatzen zuten ere, klima aldaketaren arintzea eta egokitzea, uraren bidez elkarrekin kudeatuela aukeren artean guztion irtenbide bat eman nahi baldin badiogu. Eta, bueno, sarreratxo horren ondotik, ni mundu mailatik pixka bat lekukorago edo etorriko naiz, eta nahiko agian zehaztasunerantz edo gaia ere murriztuko dut, ezta? Zer da ur urdina eta zer da ur berdea? Bueno, itzaldiaren izenburuan horrela dio, ez? Ur berdearen garrantzia eta zer da hori, ezta? Bueno, ja bai literatura zientifikoan eta bai UNESCOren testuetan eta aspaldidanik erabiltzen diren termino batzuk dira, ur urdina eta ur berdearena. Ur urdina azken finean esan dezakegu dela dabilen ura, ibaietan, aintziretan, ezegunetan, aurkitu dezakegun ur hori, eta edo akuiferoetan ere, eta gizakion ikuspegitik nolabait erabilpen bat eman diezaiokegun ura da. Bai, hau da, pompatu dezakegu, industrian edo nekazaritzan erabilializateko, edo gure etxetan erabilizateko, bai. Ur berdea aldiz da lurzoruan biltegiratzen den ura. Hau da, ezetasuna. Lehen hasieran esan dugun ezetasun hori. Hori da ur berdea. Eta hori da landarek erabili dezaketena euren hazteko, ezta? Beraz, nekazaritzarako oso garrantzitsua den ur bat da, ur berdea. Bai? Ez nekazaritzarako bakarrik, baizik eta basogintzarako edo gintzarik gabe beste ekosistemak mantentzeko, ekosistema lurtarren mantentzerako. Bai, orduan hori da pixka bat, ur urdina eta ur berdearen bi kontzeptu horien arteko desberdintasuna, ez? Eta hortara joango da pixka bat hitzaldia hemendik eta aurrerako. Urari buruz hitz egiten dugunean, garbi izan behar dugu, ura ulertzeko esparru espaziala ibai arroarena dela. Ezin dugu ulertu ibaian edo leku konkretu, arro horretako leku konkretu batean gertatzen dena, ez badugu arroa bere osotasunean ulertzen. Bai, ibai arroa bere osotasunean. Orduan, lehen esandakoaren aritik, ibai arro horretan, erortzen den prezipitazioaren osotasuna, bai, arro osoan, hartzen badugu gutxi gora bera, hemen behintzat gure ingurunean, urtebeteko epe baten erortzen den prezipitazio kantitatea, urtebeten jatzen dena, hau da, lurzoruan egon den ezetasun hori, eta landaren izerditzearen ondorioz, eta lurrunketaren ondorioz atmosferara bueltatu dena, eta bestaldetik ur urdina edo ibaietatik edo akuiferoetatik arro horretatik atera dena, urtebeteko balantze bat eginez, sarrerak eta irteerak gutxi gora bera antzekoak izango dira. Hau da, ur berdea eta ur urdinaren batuketaren antzekoa. Edo beste modu batera izan da, gure ikuspegitik begiratuta, izango dugun ur urdina, erabilgarri egongo den hori, izango da, erortzen den prezipitazioa, ken ur berdea moduan alde egiten diguna. Bankuak hipotekatik kentzen digun diru hori. Bai? Zeren menpe dago orduan izango dugun edo eskuragarri egongo den ur kantitate hori? Bueno, alde batetik badaukagu klima. Hau da, zenbat, gure sarrerak, zenbat sartuko den. Bai? Zenbat eta euri gehiago egin edo elurra, zenbat eta prezipitazioa handiagoa, hor,
ur gehiago, diru gehiago daukagu banatzeko, bai? Ur gehiago izango dugu evapotranspirazioa ur berde eta ur urdinaren artean banatzeko. Temperatura zenbat eta bero handiagoa, evapotranspirazioa handiagoa, ur gehiago lurrunduka da eta izerditzea ere handiagoa izango da. Beraz, azken finean ur gehiago joango zaigu hemendik, ur berde gehiago izango dugu, eta ur berde gehiago baldin badaukagu norbaitek galdu behar du eta ur urdina izango da galduko duena. Hau da, hipotekako interesak igotzen badizkigute, diru gutxiago geratuko zaigu lagunekin afaltzera joateko. Bale? Orduan, baina badago beste alderdi bat oso garrantzitsua dena banaketa honetan, eta da lurraldearen erabilera. Bai? Lurraldearen erabilera izango da landaretza mota eta landaretza horren kudeaketa edo, nola baita esateko, horrela, motz-motzean esateko. Bai? Orduan, ez da berdina izango ur asko konsumitzen duen espezie bat izatea, edo ur gutxiago konsumitzen duena, hau da, ez da berdina izango baso bat edo belardi bat, basoak ur gehiago behar du, naiz eta oso politak diren eta asko gustatzen zaizkigun, eta zuhaitz masa baten barruan ez da berdina izango hosto erorkorretako urte asko dituen baso bat, edo 10 urtetik behin mozten dugun eta ur asko konsumitzen duen eukaliptadi bat. Bai? Orduan, lurraldearen erabileraren arabera, ur berde hau aldatu egingo da. Pintzelada batzu behintzat, temperatura gorantza doala esaten digute, hori prebizio guztiak bat datoz, beraz, evapotranspirazioa igo egingo da. Horrek esan nahi du, emari gutxiago izango dugula gure ibaietan, erreketan, gure akuiferoetan ur gutxiago izango dugula. Bai? Prezipitazioarekin zer gertatuko da, hau ez dago hain argi. Bai? Hemen geratzen garagu, badirudi iparraldean euri gehiago egingo duela, uraren zikloa gogoratzen baldin badugu, evapotranspiratzen dena, gero euri moduan jausten da. Evapotranspirazioa zenbat eta handiagoa izan, euri gehiago egingo du, baina horrek ez du esan nahi hemen egingo duenik. Bai, orduan badirudi iparraldean euri gehiago egingo duela, hegoaldean gutxiago egingo duela, eta gu gaudela hor tarte baten predikzioak, badirudi zertxo bai jaitsiko dela, baina ez direla guztiz argiak eta badaude modelo batzuk igo egingo dela ere esaten dutena, ezta? Eta zer gertatuko da lurraldearen erabilerarekin? Ez dakigu. Baina horiek gure erabakiak dira. Gureak, politikarienak edo gureak. Bai? Gizarte moduan hartzen ditugun erabakiak dira. Eta horren baitan, hori ez dakigunez lurraldearen erabilerarekin zer gertatuko den, hor zalantzazko asko sortzen dira. Evapotranspirazioa beraz zer, emariak beraz zer gertatuko da guzti horrekin. Atzera begiratzen badugu, garbi daukaguna da, azkeneko 60 urteetan, emariak gutxitu egin direla. Urteko eskalan, udazkenean ere gero eta emari gutxiago daukagu, neguan, udaberrian, udan, bai, gure inguruko ibaietan egin ditugun azterketetan ikusi duguna da, gero eta emaria jeisten ari direla dagoenekoz. Bai, horrek esan nahi du, gure ura kudeatzeko modu aldatu beharko dugula. Azken finean, badaukagu hornidurarako behar dugun ur bat, gure giza jardueretarako behar duguna, etxeetarako, industriarako, nekazaritzarako, bai? Hor daude ekosistemak, hor dago lege bat, uraren Europako artezaraua, behartzen gaituena ur kantitate bat ustera ibaietan, ibaien funtzionamendurako, eta beraz, gero eta ur gutxiago baldin badaukagu, batez ere agorraldian ere, udan eta udazkenean ere, ikusi beharko dugu nola banatzen dugun daukagun ur hori. Behartuta gaude parte bat ustera, eta ondo,
hori ere beharrezkoa delako, inork ez dezala ulertu kontrako hori, baina, bueno, hor arazoak sortuko dira, ezta? Orduan, berpentsatu beharko dugu, ura, behin gure urtegietan eta daukagunean nola kudeatzen dugun. Aurrera begira jartzen bagara, eta hemen bi adibide besterik ez ditute ekarri, baina bueno, gutxi gora bera antzekoa ikusten da beste arro batzuetan ere. 2030, 2060, 2080, ze horietan jartzen bagara, horizonte horietan jartzen bagara, ikusten duguna da, gero eta ur gutxiago izango dugula ere, bai urte eskalan, zein urte sasoi desberdinetan. Bai? Otxandio da pixka bat atlantiarragoa izan daiteken arro bat, eta audikanaia kontinentalagoa edo lehorragoa, ezta? Eta bietan zein bietan ikusten duguna da, gero eta ur gutxiago izango dugula gure ibai horietan, eta, bueno, modelo desberdinekin, eta, bueno, hor badago, fijatu bazarete hemen ere, azken 20 urteetako datuak bakarrik hartzen baditugu, emari errealak, ibaietan izan ditugunak, ikusten dugu neguan eta udaberrian handitu egin direla ibaietako emariak. Edo bintzat hori esaten dute datuek, ezta? Eta egon dela olako hidrogramaren zabaltze bat, hau da, ur bajuetan ur gutxiago daukagu eta ur altuetan ur gehiago. Baina hori da azkeneko 20 urteetako datuak bakarrik hartuta. Atzerago bagoaz, garbi dago, tendentzia berantza doala. Antzerako gauza bat ikusten da aurrera begiratzen dugunean. Bai, batez ere udaberrian, eta, bueno, neguan ere batzuetan ikusten dugu modelo batzuk esaten digutela 2030 begira egon daitekeela olako goranzko joera bat neguan eta udaberrian gertatzen diren emarietan, baina behin lehenengo horizonte hori pasata, modelo guztiek esaten digute urte sasoi guztietan gero eta ur gutxiago izango dugula. Bai, beraz, hor ere, agian kudeaketaren aldetik pentsatu behar da, epe motzeko eta epe luzeagoko kudeaketa, edo kudeaketa malguagoak, edo beste mota bateko kudeaketa bat, ezta. Bueno, garbi dagoen gauza bat, eta ur berdera bueltatuz pixka bat, da, 20. mendearen hasieratik ja badakigu basoak eta beste landaretza belarkara batzuk konparatzen ditugunean, basoek askoz ere ur gehiago konsumitzen dutela belarkarek baina. Hau ez da, zientziak ja badarama denbora asko hau esaten, ez da? Biomasa handiagoa duelako, atmosferarekin elkartruke handiagoa duelako, eta beraz evapotranspirazioa handiagoa, eta sustraiak ere ur sakonagoetara iristen direnez, ur gehiago hartu dezakete edo sakonagoko urak, ezta? Hemen badaukazue, uste dut, Australiako adibide bat dela, non basoa zegoen lekuan, basoa soildu eta, bueno, belarra edo astean gertatzen dena da bertan zegoen akuiferoaren maila nabarmenki hasi egin zela. Horrek beste arazo batzuek ekarri zituen, baina nolabait adibide bat da ikusteko benetan hau frogatuta dagoela eta ikusten dela hainbat lekutan, ezta. Egin diren azterketa hainbat anitzetatik edo gutxi gora berako datu batzuk edo ateratzen dira, ez? Hau ez da eskua sutan jartzeko, baina, balio du konparaketa bat egiteko. Bai, eta ez naiz gehiegi sartuko denbora kontuagatik, baina ikusi dena da, ibai arro batean, azaleraren 10% eraldatzen denean, horrek nola eragiten duen ur baliabideetan, ezta? Eta ordan ikusi da, pinu eta eukaliptuak direnean 10% hori
uretan gertatzen den aldaketa 41 milimetrokoa dela, kontuan izan behar dugu hemen hemen usurbilen ez dakit 1400 milimetro edo izan daiteke gutxi gora bera urte oso batean egiten duen euria, bai? Osto erorkorreko basoetan 25 milimetro, arroaren 10 hori aldatzen dugunean, eta sastrakadi eta belarkaretan berriz 11 milimetro. Hau da, ikusten da alde egin diren azterketa guztietan alde argia dagoela erabilera edo landaretza desberdina eta horrek eragiten duen aldaketa urbaliabideetan, ezta? Badago adibide bat oso polita, Pirineotakoa, Tortosako datuekin egindako ariketa batean, ikusten da 1940tik eta 2000 arteko datuak aztertuta, badagoela emarien berakada bat. Berakada hori hasiera batean klima aldaketari egotzi zitzaion, baina simulazioak eta eginez ikusi zuten benetan klima aldaketari egotzi altzaion beherakada 38 hektometro kubokoa bakarrik dela, kontuan hartuta benetan gertatzen den beherakada 88koa dela. Hau da, oso zati txikia dela. Bai? Ikusi zuten ere, ondorengo pauso batean, erregadioa igo egin zela urte guzti horietan, eta erregadioari egotzi alzitzaion konsumoa edo urtean 32 hektometro kubokoa dela. Beraz, oraindik ere, ez zirela gai nolabait ikusteko zer izegokion 88 hektometro kuboko galera hori, ez? Zegoela beste zeo zer. Badago hor 28 hektometro kuboko galera bat, beste zerbaiten ondoriozkoa dela, ez? Eta horren arrazoia da gutxi gorabehera argazki honetan ikusten dela, ezta? Pirineotako goiko arro guztietan olako nekazaritzaren uste bat egon da, jendea hirietara, bizitza aldaketak, eta pixkanaka nekazaritza eta belardiak eta larreak ziren hoiek basotzen joan dira, eta basotze horren ondorioz gertatu da hor geratzen den falta zaigun emariaren berakaradaren arrazoi bat. Arrazoia. Beraz, badaukagu klimaldaketa, badaukagu erregadioa, baina badaukagu ere lurraldearen erabileraren aldaketa. Kasu honetan, aldaketa sozialarekin ere zerikusia handia daukana, ezta? Nekazaritza lan horien ustea, ondoriozko basotze naturala, eta horren ondorioz urgalerak urberetan. Gipuzkoan ere egin ditu horrelako saiakera batzuk, arro desberdinak konparatuz, eta ez da erreza, erabileraz gain badaude beste desberdintasun batzuk arroen artean, baina garbi ikusten genuena bazen larre gehiago daukaten arroetan, orokorrean ur gehiago dagoela, hau da, emari gehiago dagoela, eta landaketak dauden lekuetan, garai horretan batez ere pinuak, orokorrean ur gutxiago dagoela ibaietan, emari gutxiago dagoela. Orduan, pixka bat, biltzearren eta joatearren amaierarantz, arro baten inguruan, urari buruz hitz egiten dugunean, asko hitz egiten du unaiek ere zerbitzu ekosistemikoen inguruan, eta uretan zentratzen bagara, zerbitzu hidrologikoetan zentratzen bagara, urak hainbat zerbitzu, edo arroak hainbat zerbitzu ematen dizkigu urarekin lotutakoak, ezta? Uraren erregulazioa, hau da, ura metatu, nolabait ur hori araztu, garbitu, zorutik pasatzen denean, akuifero arroketatik pasatzen denean, uraren kalteak arintzea, nolabait lotuta dagoena ere uraren pausaleku izate horrekin,
Hau da, ez da berdina euria egin eta zuzenean ibaira doan, azkar batean ibaira doan ura, edo zorutik pasa eta nolabait pausagune bat aurkitu eta poliki-poliki iristen zaigun eurori. Hornidura noski, eta gehienetan hor daukagu beti fokoa jarrita, ez da, hornidura, ez da dila ura falta gure etxeko txorrotean. Baina baita ere, kontuan izan behar dugu, ura badela ekosistemen euskarria, eta lehen aipatu dugu Europatik datorren arteztara hori, nolabait behartzen gaituena hor ur kantitate bat ustera. Eta baita ere badauka beste alderdi bat, agian garrantzia ematen ez badiogu ere, pixka bat guretzat zer den ura pentsatzen hasten bagara agian aurkituko duguna, eta hor dago hezkuntza, atsedena, nolabait barruko espiritualtasuna, eta ez dago erlijioarekin lotuta, eta estetikarekin, eta turismo baliabideekin, eta gure paseo hietan nolabait transmititzen digunarekin, ezta, lotuta dagoena. Karo, guzti hori betetzeko behar dugu ura, kantitatean, behar dugu ura kalitatean, baina behar dugu ura ere leku konkretuetan eta momentu konkretuetan. Bai, kontua ez da urtearen amaieran ur asko aurkitzea, baina ur horren portzentai handi bat, hilabete konkretu batean pasatzea, ezta? Behar dugu ura urte osoan zehar, eta behar dugu ura batzuetan leku konkretuetan. Orduan, arro mailara bagoaz, zerbitzuetako bat, komentatu duguna, hornidurarena, adibidez, azkenaldian, hainbat udal, pixkanaka gurekin ari dira harremanetan jartzen eukaliptuen gaia dela eta ez dela, eta uraren hornidura dela eta ez dela. Orduan, iturburu bat baldin badaukat, non nire udalerriak hortik ura hartzen duen, eta iturburu horretaz interesatzen bazait, ura kantitatean, kalitatean, urte osoan erabilera, horrek nolabait finkatuko baitu zenbateko ur berdea izango dudan eta zenbateko ur urdina geratuko zaidan. Bai? Orduan, arro mailako planifikazioa egiten dugunean, garrantzitsua da, zerbitzu hidrologiko desberdinak lehenestea arroaren leku desberdinetarako. Leku guztietan gure interesa ez da ur hornidura izango, beste leku batzuetan izan daiteke segune bat mantentzea, edo arazoak sortzen zaizkit hemen uholden kontuagatik. Orduan, zerbitzu guztiak ezin dira erabilera batekin bermatu, baina arroan zehar izan ditzakegu urarekin lotutako zerbitzu desberdinak, bai? Eta horiekin lotuta, pentsatu beharko genuke, zeintzuk diren lurraldearen erabilerak. Nola kudeatu hori? Zergaitik, prezipitazioa ez dugulako kudeatuko. Baina nolabait ur urdina kudeatu dezakegu, ur urdinaren kantitatea kudeatu dezakegu, baldin eta ur berdea kudeatzen badugu. Eta badakigu hori lurraldearen erabilerarekin lotuta dagoela. Beraz, zerbitzu hidrologikoak espazioan lehenetsi beharko liratekela uste dugu guk. Horretarako mosaiko planifikatu bat edo beharko genuke, baina horretarako ere behar ditugu lekuko ebidentziak. Ikusi ditugun datu guzti horiek, bai, badakigu espezie batzuk beste baino gehiago konsumitzen dutela, baina badakigu ere lekuan leku konsumo horiek aldatu egiten direla. Eta beraz, behar ditugu lekuan lekuko ebidentziak ere. Eta hoia azkena da, pixka bat laburpen moduan edo, ezta? Beraz, zerbitzu hidrologikoak bermatzeko nolabait ur berdea kudeatzea izan daiteke bideetako bat, nolabait lurraldearen erabilera eta uraren planifikazioa bi horiek uztartuta, ezta?
Eta, bueno, pixka bat, ja komentatu duguna, beraz, orain zuena hitza. Bueno, eskerrik asko, Ane. Bueno, gai komplexua hau ere. Batzutan simple ematen du, kanpotik begira, baina bueno, galdera labur bateako tartetxo bat hartu ezakegu, kafe hartzera jona aurretik. Bai, Ane Mirenek galdera bat. Bai, kaixo, egunon. Eta eskerrik asko kontatutako guztiengatik. Ni galdera etortze zait, asko komentatu duzu uraren kantitateaz, ez? Hau da, zenbat etortzen zaigun, eta bueno, aipatu dituzu baita ere lurraldearen erabilera horretan, ez? Praktika industrial edo agroindustrialak zenolako eragina auki dezaketen uraren kantitate horretan. Baina etortzen zaiten zalantza da, eta ur horren kalitatea, ez? Akaso baditugu igual aspaldiko irudi batzuk, papelera baten gertu bizi izan ginenak ikusten genituen koloretako ibaiak, ez? Baina, bueno, hori izan gabe ere, ez? Aipatu duzu urbila urrutira juten dan neskaren irudi hori, baina gero eta urrutiago juten da kutsatua daukalako gertukoa, ez? Orduan, esan dut, ur kalitatearen inguruan, Zer evidentzia dauden, edo ur berde eta ur urdin horren bueltan, ez? Zer evidentzia dauden, edo zer kontatu? Ez dut aipatu kalitatearena, bueno, azkenean ertz asko dituen kontu bat da, eta gehiegi ez lusatzearen. Guk egin ditugun ikerketetan eta argi eta garbi ikusten dugu, nola esaten dudan politikoki zuzen. Argi eta garbi ikusten dugu, horrelako plantazio intentsiboak eta dauden lekuetan, lehen pinua zena, orain gero eta gehiago eukaliptua dena, argi eta garbi sedimentu kopuru handia ibaietara doala. Hau da, guztiok ikusten dugun gauza bat, euri asko, euri erantziak eta daudenean, eta gero eta gehiago, igual ez da behar hainbesterako erantzirik ere, gure ibaiak marroitu egiten direla, ez? Eta argi dago, zenbat eta horrelako plantazio gehiago egon, sedimentu gehiago daudela gure ibai eta erreketan. Honek kalitatearekin zerikusi zuzena dauka. Alde batetik, horrek eragin dezakeen, eta hori biologo eta ekologoek nik baino hobeto azalduko dute, baino bertako ekosistemetan eragin ditzaketen kalteak direla eta, baina baita ere, sedimentu hauek askotan, sedimentu hauei atxikitzen direlako ibaietan egon daitezkeen beste kutsadura iturri batzuk, bai? Izan daiteke edo nekazaritzatik etor daitezkenak, edo industriatik etor daitezkenak, zuk esaten zenuen, bueno, lehengo papelera hietatik, bueno, gaur egun beste batzuk, ezta? Eta nolabait batzuetan sedimentu hauek ere bihurtzen dira kutsagai horiek mugitzeko zeak, materia edo, ezta? Eta, bueno, horiek ere arazoak sortu ditzakete, ez? Momentu jakin batean uretatik desagertzen dira, baina gero beste momentu jakin batzuetan, batez ere goraldietan sedimentuetatik askatu eta berriro ere kutsagai horiek martxan jartzen dira. Orduan, argi dago, lurraldearen erabilerak kalitatean eragina handia dukala, kantitatean eragina handia dukala, baina baita kalitatean ere. Eta azken finean, ez da landaretza mota, kasu honetan gehiago da egiten den kudeak eta mota. Eta hor dago gakoa. Errentagarria izatearen izenean, egiten den kudeak eta guztiok ezagutzen dugu nolakoa den, mendi magalak guztiz soilduta uzten diren hoietan, hor dago gakoa, eta gero, lehen pinuaren bueltan ibiltzen ginen, orain gero eta gehiago eukaliptua sartzen ari da, eta eukaliptuak daukan beste desberdintasun batzuetaz gain, da askoz ere ziklo motzagoa daukala, eta beraz,
guzti hau gehiagotan errepikatzen dela, ezta? Orduan, bueno, hor, kasi askotan entzun izan dut nik azkenaldian pinua pasatu dela nahia ona izatera, ez? Lehen, orain eukaliptuaren kontu honekin. Ez da egite erantzun dudan. Bueno, ondo iruditzen bazaizue kafe hartzea jongo gara, hemen kanpoan, justu ezkerrera hartu, eta hortxe preste egongo da. Bueno, 11 laurden gutxi dira, 11 eta 10 hasiko gara berriz, bai?
EPPTA? Bai, hau da, baina hor jarri behar naiz, zure alda. Ah. Hemen jarri dut zure hor. Bale. Nik nire ordenagailoa ere ekarri dut, ez dut pentsatu, bale, ados. Eta orduan PPTA? PPTA. Ah, bale. PPTA nahi duzu momentu bat. Bueno, bideoa hemen daukat bestela. Zegoia zutita baten PPTA? Bai. Bueno, egunon berriro, eta bigarren kafe osteko saio hori helduko diogu. Bueno, ura zaritu zaigu Ane, eta Elisa Sainz de Murieta ere ura zariko zaigu, baina beste ertz batetik, eta klima larrialdiak ere eragin zuzena duen kostaldeko uren igoeraren arriskuaren inguruko gaiarekin. Elisa geologoa da eta BC3ko kidea baita ere, unai bezalaxe, hau da klima aldaketarako Euskal Ikerguneko kidea. Bale, markatu hemen gabiz PPTA eta SPBTA eta bueno. Bai, pixkat letrak aldatuta ikusiko dituzu, baina bueno. Bai, bueno, entzuten zait, bai? Bale. Unaik esan duen bezala, bueno, ikusten duzunez, klima aldaketaren kontua ertz desberdinetatik aztertu daiteke. Eta, bueno, gaurkoan nolabait gaia izango litzateke kostaldeko arriskuak eta honetan jardungo naiz. Beti gustatzen zait, hasieratik hastea, eta, bueno, agian hemen daukagun publikoari oso igual ez da beharrezkoa, baina, bueno, gustatzen zait beti nasak daukan bideotxo labur hau erakustea. Bertan ikusiko duguna da, nolabait, temperaturen bilakaera mundu osoan zehar, ikusten duzuenez, eskumako goiko iskina horretan, ikusiko duzuen nola datak urteak aurrera doa zen, eta kolore eskalak oso modu intuitiboan, gerotan laranja edo gorriagoa, berotze aldera eta kontrakoa. A ver. Pues es. Bai. Vale. Bueno, orduan, ikusten duzu, goiko iskina horretan nola urteak aurrera doa zen, eta nola temperaturak, urtez urte aldatzen dijoa zen. Hau garrantzitsua da, horregatik klima aldaketaz ari garenean beti hitz egiten dugu epe luzeko aldaketetaz, eta ez eguraldiaz, ez datorren neguan zer egingo duen, baizik eta serie luzeak aztertzen ditugu. Baina joerak, nahiko argiak dira ikusten duzuenez. Hemen hainbat mezu botatzea gustatzen zait. Lehenik eta behin, klima edo temperatura aldatzen ari dela, eta temperatura igotzen ari dela ikus daiteke,
Baina ikusten da ere bai, igoera hori ez dela homogeneoa, ez dela leku guztietan modu berean gertatzen, berez ipar hemisferioa eta batez ere artiko guneak gehiago berotzen ari da, eta ez da aldi berean gertatzen da. Honek, nik lotu nahi nuke hau ez, batzuetan horrelako elurteak, hotz boladak ere jasate ditugunea, esatute, eta nun dago klima aldaketa, ez? Berez klima aldaketa eta ez berotze globala esaten badugu da, klimaren aldaketa bat dagoelako, eta ez da beti berotzearen alde, baizik eta klima sistemaren desegonkortze edo desestabilizazioaz ari gara. Baina orain banoa nolabait itsasora edo kostaldetara. Orduan, klima aldatzen ari da, hemen ikusten dugu, hau da, Artikoko itsas izotzaren bataz besteko edadura. Noski, hemen ikusten dugunez, denbora seria asko zere laburragoa da, 80ko hamarkadatik dauzkagu, desistitzen dira horrelako datuak, baina dagoeneko ikusten dugu joera bat. Ez da lerro zuzena, hau ere garrantzitsua da, urtez urte aldatzen dijoa, sigisagan dijoa, baina joera nahiko argia erakusten du, ez? Eta horri ikusten duzuenez, 2012an egon zan horrelako minimo bat, gero berriro igo zan, baina joera mantendu egiten da, ez? Eta hor ikusten duzuenez, zientzialariek estimatu dute urtero azalera 13% gutxitzen dela, urtero ez, hamarkadako 13% gutxitzen dela. Hori gertatzen da ere bai, kontinenteetan dauden glasiarretan, hau argazki bat da, hilabete berean egindakoa, eta nola ikusten da ere, kontinente gaineko izotzak ere murrizten ari direla. Itsasoa berotzen ari da, hemen ikusten dituzuen lerro desberdinak, neurketa desberdinak adierazten dituztenak, baina ere bai ikusten duguna da oso argi, Unaik hainbeste aipatu duen 70ko hamarkadatik ona nola bero gehiago atzematen da itsasoan, eta berez ozeanoa da klimaren erregulatzaile garrantzitsu bat, eta badirudi zientzialariek esaten dutenaren arabera, orain arte egondako berotzearen zati handi bat itsasoak nolabait xurgatu duela edo hartu duela. Eta honek guztiak eragina dauka itsas mailaren aldaketan ere bai, ez? Hemen zaudeten gehienok segurazki ezagutzen duzue pelikula hau, eta orain dela 20.000 urte inguru, ipar kontinentea, ipar hemisferioa zegoen, zati handi bat zegoen izotzez estalia, ez? Izotz horiek urtu ziren enean, ur hori ozeanoetan amaitu zen, da horrek ekarri zuen itsas mailaren gorakada. Baina hori egonkortu egin zen gutxi gorabehera orain dela 7.000 urte inguru. Orduz geroztik, itsas maila egonkor egon da. Hemen ikusten dugu, lerro laranjak adierazten du nolabait itsas mailaren igoera azkarra, glaziazio horren amaieraren ondorioz, baina gero orain dela 7.000 urte inguru, gutxi gorabehera egonkor egon da. Mareografoek eta baita adierazle geologikoek esaten digutena da, 1900 urtetik aurrera berriz ere itsasoa goraka dijoala. Zenbat? Gutxi gorabehera 2 milimetro urteko. Hau ere, desberdina da munduko lekuaren arabera, baina Euskal Herrian ere neurtua izan da, eta igotzen ari da 1900etik ona, gutxi gorabehera 2 milimetro urteko. Beraz, 19. mendetik amaiera horretatik gaur egunen arte, itsas maila igo da 20 zentimetro inguru. Baina 80ko hamarkadatik ona, satelite bidezko neurketak ere baditugu. Eta horiek erakusten digutena da, itsas maila hori, itsas igoera hori bizkortzen ari dela, eta dagoeneko 3 milimetro pasatxo dagoela. Erakutsi izkizuet evidentzia batzuk, klimaren adierazle batzuk, aldagai batzuk nola aldatu zioan diren,
Baina agian hurrengo galdera izango litzateke zergatik aldatu diren, ezta? Agian prozesu natural baten atzean gaudelako. Bueno, ulertu behar dugu lehenengo, zer da lurraren klimaren atzean dagoena, edo zer rol jokatzen duen atmosferak, ez? Hau guztiok ikasi dugu eskolan, berotegi efektua, eta atmosferari esker lurran bizitza sortu da, eta temperatura tarte gutxi gora bera atseginak ditugu, ez? Zergaitik atmosfera horretan berotegi efektuko gasak daudelako, eta gas horiek xurgatzen dute eguzkitik datorren beroa edo irradiazioa. Gertatu izan dana da, gas horiek handituz joan direla atmosferan, euren kopurua, euren kontzentrazioa handitu joan da atmosferan, beraz, gas gehiago dago, xurgatzen duena eguzkitik datorren irradiazio hau. Bueno, zenbat handitu da kontzentrazio hau? Hemen daukagu, CO2-aren kontzentrazioaren irudi bat, gutxi gora bera, azken 2000 urtekoa. Eta ikusten dugu hemen, 1900 arte gutxi gora bera, egon dela 280 ppm partes por millón, hori kontzentrazio neurri bat da. Neurri horretan egon kortxo mantendu dela, baina bapatean igotzen hasi dela. Eta hemen beti gustatzen zait galdetzea, dakizuen gaur egun non dagoen CO2-aren kontzentrazio hori. Bueno, hortxe, hori da. Bale? Karo, norbaitek esan zezaken oraindik, ez? Esan zezaken, baina agian prozesu naturala da. Eta orduan, erakusten dut beti irudi hau, ez? Azken 200.000 urteak, eta bertan ikusten duguna da, temperatura aldaketak eta CO2 kontzentrazioan aldaketak. Eta oso argi ikusten da, pareko dijoa zela, ez? Temperatura goian dagoen eremu hori deitzen da interglaziala, orain ere horrelako periodo edo epe beroan edo epelean bizi gara, eta lehen aipatu dizuedan glaziazio hori, egongo litzateke, arantxo horretan, arantxoak dira glaziazioak. Eta ikusten duzuenez, modu naturalean lurraren klima aldatuz joan da, milaka urteetan zehar, eta tartekatuz joan dira, epe hotzak eta epe beroak. Orduan, karo, norbaitek esan zezaken beno, igual, ez, oraindik berotze prozesu horretan gaude. Hemen, indarra jarri nahi dut karbono dioksidoaren kontzentrazio lerro horretan, azken 650.000 urteetan, eta gero, badaude beste datu batzuk haratago doazenak oraindik, CO2 kontzentrazioa ez da inoiz 300 ppm-tik igo, eta oraintxe bertan ikusi dugu, dagoeneko 220 ppm-era iritsi dela aurten. Nola, edo zein izan da CO2, edo berotegi oroar, berotegi efektuko gasen iturria? Batez ere, egin handi baten, gehiena erregai fosilen bidez sortutako isurpenak dira. Hor, lerro marroia ikusten duzuena, da lurraren erabilerekin lotutako ekintzak edo isurpenak, eta hor sartzen da nekazaritza, abeltzantza, baina sartzen da ere bai deforestazioa, orduan lehen anek eta unaik ere aipatu duten prozesu guzti horiek ere, nolabaiteko ekarpena egin dute egin diote arazoni, baino ez dauka neurririk edo ez dauka parekorik erregai fosilen ekarpenarekin alderatzen dugunean, bale? Bueno, itzuliko naiz kostaldera, orain, zeintzuk dira aldaketa hauek guztien eraginak kostaldean zehazki, ez? Lehenik eta behin esan behar dugu, kostaldea orokorrean mundu osoan zehar, azaleraren 2% baino ez dela. Bertan, mundu osoko populazioaren 10% kontzentratzen da. Eta
hiri handien, mega hirien bieren, lehen Unaik aipatzen zituen hiri horiek, ez dakit fijatu zareten, baina hoietako asko eta asko kostaldean kokatzen ziren, hiri handien bieren kostaldean kokatzen dira. Eta dagoeneko, badakigu, muturreko gertakarien ondoriozko kalte ekonomikoak iaia bikoiztu egin direla. Gaur egun, bikoiztu egin dira. Beraz, hemen ez dira bikoiztu bakarrik klima aldaketa dagoelako, baizik eta gure plangintza eta gure garapen sozioekonomikoaren ondorioz ere gertatu da kalteen handitze hori zergaitik, segurazki beharrez genuen lekuetan eta ziur nago guztioi etorriko zaigula herriren bat Euskal Herrian edo beste leku batean non ibaietatik edo kostaldeko eremuetatik oso gertu jarri ditugun etxe bizitzak edo industriak eta bar, eta hor arriskuan dauden guneak, ez? Orduan, esan dut, orain arte eragile nagusia izan da garapen sozioekonomikoa, baina aurrikusten dena da etorkizunean klima aldaketak rol handia jokatuko duela kalte ekonomiko hauetan. Euskal Herrian ere, Euskal Kostaldean, hauek datuak erkidegokoak dira. Populazioaren 60% bertan kontzentratzen da, kostaldean kontzentratzen da, eta aktibitate ekonomikoen 30% ere bai. Iparralden ziur nago, igual portzentai hauek handiagoak direla, Lapurdin ere kontzentratzen baita populazioaren egin handi bat, ez? Eta aztertu genituen, hor ikusten dituzuen herri hauetan itsas maila nola alda ziteken, eta ikusi genuena izan zen, mende amaierarako agertoki desberdinak ditugula, orain azalduko dut. Baina, nolabait lehen Unaik aipatu duen Parisko akordio horri erantzungo bagenio itsas maila 45 zentimetro inguru igoko da, baina geure lanak egiten ez baditugu, 70 zentimetrora iritsi ziteken, eta hori bataz bestez. Zer esan nahi dut? Badaudela hor probabilidade distribuzio batzuk, eta hauek dira bataz besteko balioak, baina aukera txikiagoak daude ere bai datu hauek handiagoak izatea. Zer esan nahi dut etorkizunean aukera desberdinak ditugula esaten dudanean? Modelo desberdinak erabiltzen ditugu, bai modelo klimatikoak, bai modelo sozioekonomikoak ikusteko zer gerta daitekeen etorkizunean. Zeren arabera? Isurpenen arabera, horrek baldintzatzen duelako klima aldaketaren seinalea nolako izango da, baina baita ere garapen sozioekonomikoaren arabera. Eta hor, oso garrantzitsua da ulertzea, eta hemen nire optimismoa, edo Unaik aipatzen zuen optimismo hori, ez? Karo, azken boladan, elkarrizketaren bat egin diatenean, beti esaten diate, garaiz gaude, hau gelditzeko, eta eske, nola esango dute ez? Zenbat lan daukagu egiteko gure aurrean, eta zenbat gauza daude gure esku aldatu ditzakegunak. Honekin ez dute esan nahi, ziur nagoela gauzak primeran egingo ditugunik, baina eske esaten badut, honek ez daukala konponbiderik ez dugu ezer egingo. Eta lehen erakutsi dizuedan, temperatura mapa horren arabera, badakigu, ez maparen arabera bakarrik, baina badakigu dagoeneko munduko bataz besteko temperatura 1,1 gradu igo dela. Eta pentsa dezakezu ez, gradu bat, ez da hainbesterako, udan pixka goxoago egoteko, ez? Eta hemen, hartu diot simila hau Catherine Hayhoe zientzialaria, Estatu Batuetako fisikariari, eta berak esaten du, klima aldaketa dela, edo temperatura igoera hau dela, sukarra izatea bezala, ez? 36,5 gradu daukagu gure gorputzean, temperatura horretan dago gure gorputza, eta gradu bat igotzen denean, sukarrakin jazten gara, ez gaudela osondo, ez? Eta seinale bat da gainera gure gorputzak ematen digun seinale bat, infekzio bat edo gaixotasun bat zabaltzen ari dela gure gorputzean, ez? Gradu hau, orain aipatzen dizuen gradu hau gauza bera da, ez? Karo, gauzia zer da, gorago igotzen bada temperatura, gero eta kalte handiagoak garatu daitezkela, ez? Orduan, egin dezakegu, gure esku dago gauza asko egitea, eta gainera egin behar dugu baldin eta mantendu nahi badugu temperatura horri 2 gradutik bera, bale?
enroiatu egin naiz pixka bat, baina itzulitak itsasmailaren igoerari, gauzia da, ez dakigula zehazki gure lanak egingo ditugun edo ez ditugun egingo. Gure lanak oso ondo egingo baditugu, bueno, pues itsasmailak jarraituko du bide bat, vale? Gure lanak egiten ez baditugu, berotze horrek eragingo ditu aldaketa batzuk, espansio termikoarekin erlazionatuta, baina baita ere, glaziarren ekarpena handiagoa, Antartidaren desestabilizazioa, Groenlandiarena eta bar, eta itsasmaila asko handiagoa izan daiteke. Beraz, etorkizuna tarte zabal baten mugitzen da. Ez dakigu zehazki zer gertatuko den, baina badakigu joerak zeintzuk diren lanak egiten ditugun arabera edo ez. Eta horrek zenolako eraginak izan ditzake gure kostaldean? Bueno, pues argazki hau agian ezagutuko duzue, baina herria ziur nago ezagutuko duzuela. Hau 2014ko denboralea da, eta ikusten ari garena da, itsasmaila gora doan heinean, bertan gertatzen diren muturreko gertakari guztiek, eragina handiagoa izango dutela kostaldean, bai? Gainera ikusten ari gara ere bai, gertakari horiek gero eta maizago gertatzen ari direla. Eta klima aldaketaren seinalea nagusitzen ari dela hainbat horrelako gertakarietan. Irakurtzen nuen aste honetan, klima aldaketarik egon ezean, lehen erakutsi duzun bero bolada hori Ipar Amerikan gertatutakoa, ez litzatekela gertatuko, ez? Behintzat gure mende honen baitan, ez? Orduan, bueno, klima aldaketaren seinalea gero eta presenteago dago horrelako gertakarietan. Ez dezaguna astu, naik ere eta nek ere hitz egin dute hegoaldeari buruz. Gu bizi gara leku privilegiatu batean. Inpaktuak jasango ditugu, baina ez dira izango hilala biziko edo migratzeko moduko inpaktuak segurazki. Eta batez ere, lanak aurrera doazen heinean. Baina leku askotan, eta hau da Pasifikoko uarte estatu askoren kasu, hau Kiribati da, dagoeneko marea igotzen den bakoitzean, bertan lehen etxe bizitzak zeuden lekuetan, ura bertaraino iristen da, ez? Beraz, ez dezaguna astu, klima aldaketaren unaik ere ondo aipatzen zuen ardura partekatua, baina desberdinduan, batzuek ere gehiago sufritzen ari direla eta sufrituko dutela etorkizunean. Kostaldeko gertakariek ekartzen dituzte gainera, kalteak azpigituretan, hau da Bermioko portua 2014ko demorale berean, ziur nago Gipuzkoako kostaldeko errepidean ere tarteka gertatzen diren kalteak edo Donostiko paseoan, ez? Hor, hoiek gero eta maizago gertatuko dira. Aldaketak espero dira ere bai, hau ez da kostaldea, baina, ozeano sistemarekin erlazionatuta, arrantzarako espeziak dagokionean, ez? Ikusten ari dira dagoeneko, espezie batzuk jada mugitu direla euren kokapena, ez? Ura berotzen denean eta azidotasuna igotzen denean. Eta ez bakarrik arrantzarako espeziak, ekosistema batzuk ere, oso egokituta daude, temperatura tarte batzuetan bizitzera, edo pH azidotasun maila baten baitan, eta hori aldatzen di joan enean, ekosistema hauek sufritzen dute, ez? Eta hau da, Australiako koral arresia, eta, hemen ikusten ari garena da, lixibazioa edo koralen txuriketa, ez? IPCC-aren txostenan, unaik ere erakutsi duena, hor esaten du, 1,5 gradu berotze horren, 1,5 gradu eta biren arteko desberdintasun hori gitxi iruditzen zaiguna, koralen kasuan izan daiteke iaia desagertzear gerta daiteken egoera bat, ez? Orduan, hor badaude beti tipping point edo atzera bueltako arazo batzuk ekosistema zehatz batzuetan edo sistema zehatz batzuetan. Euskal Herrian ere ez ditugu horrelako koralak, baina baditugu gelidium algak adibidez, eta hau da EHUk egindako ikerketa bat, bere garaian nik. Eta zein da alga hauen garrantzia, nik ere ez nekien, baina alga hauek dira nolabait lurrazalean edo kontinentean basoek jokatzen duten rol antzekoa, ez? Bertan espezieak garatzen dira. Hau klima aldaketaren ondorioa da? Ez bakarrik, hemen kutsadura eta beste hainbat arazo
egongo dira, baina klima aldaketa da, dagoeneko martxan dauden arazo desberdinei gehitzen zaien beste faktore bat, ez? Eta faktore hori gero eta garrantzi handiagokoa. Ondorioak ekonomikoak ere bai. Egin genuen ikerketa baten, ikusi genuen Bilbo handian, egokitzapen neurririk hartu ezean, itsasmailarekin erlazionatutako uholdeak, 75 eta 110 milioi urtekoak izan zitezkela mende amaieran urtero. Eta bataz bestez, gero okerragoko agertoki batzuk ere badaude. Zergaitik tarte handi hau, lehen aipatu ditudan agertoki desberdin horien arabera, baina ekosistemen galera ere aurrikusten da, eta hau ere monetizatu egin daiteke, eta Plentzia bezalako herrietan, muturreko gertakariek, bikoiztuko dituzte kalte ekonomikoak, eta 10 aldiz okerragora jo ere bai. Beraz, klima aldatzen ari da, noski isurpenak murriztea ezinbestekoa da, klima aldaketa hori apaldu nahi badugu eta lortu nahi badugu temperatura igoera hori 2 gradutik bera mantentzea, baina klima sistemaren inertzia dela eta inpaktu batzuk dagoeneko hemen daude eta aurrera jarraituko dute. Gogoratu, lehen aipatu dizuedan itsasmailaren aldaketa. 40 zentimetro inguru, naiz eta gure lanak egin eta Parisko akordioaren helburu horri erantzun, itsasmaila igotzen jarraituko duela datozen hamarkadatan. Beraz, aldaketa batzuk hemen daude eta hoiei aurre egiteko ere prestatu behar gara. Eta hori da egokitzapena esaten dioguna. Nola aurre egin eragin hauei leku batzuetan azpiegiturak beharko ditugu. Etxe bizitzak daudelako edo gune urbano handiak eta leku batzuetan besteko azpiegiturak beharko ditugu, segurazki. Hau da Londreseko Tamesis esia eta 80ko hamarkadan sortutakoa da eta orain dela gitxi berriztua klima aldaketa kontutan hartu da. Eta da esi bat zabalik dagoena, hor ikusten dituzuen horma horiek zabaldu eta itxi egiten dira. Eta nolabait moteltzen dute kanpotik dagoen eragina, itsasotik dagoen eragina. Esan nahi dudana da, azpigiturak izan daitezkela horma bat, edo izan daitezke konponbide teknologiko inovatzaileagoak, berritzaileagoak, eta agian balio digutenak egoera desberdinei aurre egiteko. Hemen dago beste bideotxo bat niri gustatzen zaidana, ze batzuetan ez dugu beti pentsatzen dugu ekosistemetan, nolabait klima aldaketa horren sufritzaile bezala, baina erantzun ere izan daitezke, ez? Eta hemen ikusiko duzu da simulazio tanke bat, zuen ezkerrean pala hasiko da mugitzen eta ikusiko duzu olatuak sortzen diren, eta hemen ikusten duzuen landaredia hori manglareak, edo manglaren moduko sistema bat da, ez? A ber... Orduan, hor ikusten duzuen ez da, horrelako gertakari bat olatuei aurre egiteko batez ere balio du. Lehenengo manglareek sufritzen dutela, baina atzean dagoen landarediak babesten duela kostaldea, ez? Guk ez ditugu manglareak, baina baditugu padurak, adibidez, ez? Eta garai batean, asko desagertu dira, edo murriztu dira, hau da Urdaibaiko itxasadarra eta hemen daude hobekien kontserbatuta dauden padurak edo sistemarik handiena. Eta padurek badaukate gaitasuna sedimentua atrapatzeko eta euren altuera topografikoa igotzeko, ez? Beraz, tarteko itsasmailari aurre egin diezaioken neurri naturala da, ez? Karo, itsasmaila asko bizkortuko balitz, segurazki ekosistemak ez luke izango denborarik horri egokitzeko, beraz muga batzuk badaude, ez? Baina nik uste dut egoera honetan ere pentsatu behar dugu ikuspegi zabal batetik, eta horrelako neurriak ere uztartu beharko lirateke. Eta ez da ni bakarrik esaten dudana hori, Holandarrek
historia ikaragarria daukatela uholdei aurre eginez, horrelako Room for the River edo egin lekua ibaiari horrelako neurriak orain dela, dakit, 15 urte hasi ziren martxan jartzen da egin zutena da, paduretan edo horrelako itxasadarretan lekua eman zioten ibaiari, ez? Eta horrek murrizten ditu uholdeak ere bai. Bestelako neurriak, hau da Kopenhageko plana, hemen kaltea ez da kostaldekoa, baina, mantendu dut adibidea gustatzen zaidalako nolabait deitzen diogu konponbide malguak edo, ez? Badauka funtzio bat euri jasabortitzaz dagoenean, izan daiteke parke bat, umeak jolastu daitezke, paseatu dezakezu, eta horrek beste funtzio bat hartzen du horrelako euri jasabortitzak daudenean, ez? Eta pilatu egiten du edo hartu egiten du gehiegizko urremari hori eta ura ez da iristen alboko eraikinak kaltetzeari. Horrelako sistemak ere pentsak genitzake kostalderako ere bai, hau da, ez pentsatu bakarrik hormetan edo azpiegituratan, pixkat berritzaile izan eta horrelako neurriak ere pentsatu, ez? Hemen plangintza urbanoa gakoa izango da, hemen oso garrantzitsua izango da, nola planifikatzen dugun geure herriak, geure hiriak, eta orokorrean lurralde antolamendua, eta hemen lotzen dut anekotatako mezuarekin ere bai, ez? Ikuspegi zabala izan behar dugu, urarena, bioanistasunarena, klimaldaketaren eta arriskuena ere bai, eta plangintza non kokatzen dugun zer, hori berrikusi behar dugu, ez? Eta, gizartearekin lotutako emergentzia neurriak, edo, pandemian orain Marshall Plan hori egon den bezala, horrelako gertakari, muturreko gertakariak, edo galerak daudenerako ere, prestatu egin behar gara, eta sistema finantzieroa prest egon behar da. Hemen ikusten duzue bikote nagusi bat, ez? Eta hemen ere mezua izan behar du, gehien sufrituko dutenak gure gizartean ere bai, ez bakarrik orokorrean, dira, urrakorragoak diran talde horiek, ez? Nagusiak edo integratze arazoetan daudenak edo ekonomikoki ere sentiberagoak direnak. Orduan, garrantzitsua da ere bai egokitzapen eta mitigazio neurriak pentsatzen ditugunean kontutan izatea zeini egingo dion ondo neurri hori, ez? Kontutan izatea zeintzuk diren gure talde urrakorragoak eta ia ekiditzen ari garen kaldeak eurei ere baliogarriak zaizkie. Amaitzeko, etxera eramateko mezu batzuk, erronka oso handia dela, aldaketak dagoeneko sentitzen hasi garela, isurpenak sakon murriztu behar ditugu, Unaik lehen esaten zuen bezala, orain helburua litzateke karbono neutraltasuna 2050erako, horrek esan nahi du, isurtzen ditugun gasak eta modu naturalean edo sistema batez ere basoek eta ozeanoak surgatzen dituzten isurpenen arteko desberdintasuna 0 izan behar duela, eta horrek suposatzen du isurpenak gaur egunera arte hasi dira urtero 0 eta 2, 0 eta 2 artean, eta asmo handiko helburu hori lortzeko murriztu beharko lirateke 7 inguru urtero, beraz erronka ez da makala, baino sakon murriztu behar ditugu isurpenak baldin eta inpaktu larrienak ekiditu nahi baditugu. Egokitzapena edozein kasutan ere beharko dugu, eta hau da gauza bat, ez dela munduko nazioartean eta negoziazio horietan bakarrik eztabaidatzen, herriz herri martxan jarri dezakegunak, usurbilek pentsatu dezake zeintzuk izan daitezkeen klimaldaketarekin lotutako inpaktuak eta nola egin aurre etorkizuneko inpaktu horiei. Usurbil esan nahi dut, baina orokorren esan nahi dut herriz herri egin daitekeen hausnarketa bat dela. Eta listo, hori, mezua nik agian amaitzearen, optimismo, pesimismo horren eztabaidan, IPCC ere esaten zuena, murriztu behar dugu temperatura igoera alik eta gehien, alik eta azkarren, eta kontutan hartuz kolektibo urrakorrenak. Eta hau da guztia, eskerrik asko.
Inork galderarik edo? Herrimaila aipatu duzu. Ze herri da gehien kezkatu beharko lukena Euskal Kostan? Orain dela, IOB orain argitaratzeko dago azken ikerketa bat, Aztik eta IH Kantabria zentroak egindakoa, eta horren arabera, kalte ekonomiko altuenak Bilboko itsasadarrean kontzentratzen dira, eta Erandio, Barakaldo, Bilbo dira, zuzenak, klaro, kalte ekonomiko zuzenak jasoko dituztenak. Baina kontutan hartu behar dugu ere bai, gure ondartzek ere sufrituko dutela, atzerakada egingo dutela, adibidez Donostin, ez dakit ondartza oso urrun joaterik daukan, beraz, ez da bakarrik kalte ekonomiko zuzenak, ez? Donostik ondartza galtzea, horrek ere ez bakarrik ekonomikoki, pentsatzen dut emozionalki eta gizarteari dagokionez kalte ikaragarria izango litzateke, ez? Edo Zarautz bezalako herri bat, dagoeneko sufritzen dituela tarteka horrelako eraginak, pentsatu beharko du ere nola egin. Karo, hor, gauza batzuk ez dute atzera bueltarik. Esan nahi dut, horretxeak daude ondartzaren parean, ez? Eta horrela bezala bestein bat lekuetan. Orduan, etorkizunari begira, nik uste dut garrantzitsuna litzatekela da, arriskua esan ditzea. Eta kontutan hartu, klimaldaketak uholde arriskua handituko duela, zeintzuk dira gune urrakorroiek, eta bertan, pentsatu behar dugu, hor ezin dala ezen egin. Baldin eta arriskoa handitu nahi ez badugu, ez? Ezer egin eta deseraiki? Munduko leku askotan planteatzen den neurri bat da. Karo, agian beharko da, baldin eta gure mitigazio lanak egiten ez baditugu, eta metro bateko igoera baldin badaukagun mende amaieran. Baina asko daukagu egiteko hori baino lehen, ez? Nik uste dut orain pentsatzea eraikinak bota behar ditugula, ez dakit sozialki onargarria den neurri bat da, Eta hemen ere gizarteara mugitu behar da, eta gizarteak babestu behar ditu neurri hauek. Bestela, eskatzen diogu politikari ausartak izatea, eta nik ere hala uste dut, baina trantsizioa bidezkoa izan behar du. Eta bidezkoa ez bada, ikusi genuen orain dela gitzea adibidez txaleko urdin horiekin gertatutakoa, ez? Gizartea edo pandemiaren momentu askotan ere gertatu dena, ez? Ez du izango gizartearen oniritzia, eta hor gatazkak sortu daitezke. Orduan nik uste dut planifikatu behar dela trantsizioa, eta ikusi behar dela zeintzuk diren trantsizio horren galtzaile eta irabazleak, eta saiatu galtzaile horiek atzean gera ez daitezen, ez? Eta hau da oso lema orain asko entzuten duguna, baina eskegia da. Baina, ez dakit, oso horrela eskor hasi baino lehen, nik esango nukena da, puntu horretara iritsi baino lehen, ez eraikinak botatzera iritsi baino lehen, badaukagula zer eginek. Txan. Pentsatzen, danok. Mi esker Elisa, oso interesgarria. Eta orain, Arturo Elosegi gurekin, goizeko azken hitzaldia, Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle eta Zientzia eta Teknologia Fakultatean irakasle katedraduna gainera, landaren biologia eta ekologia sailean. Izlari sarritan ibiltzen da batean eta bestean, ekologiaren gai diferentekin, eta gaur Euskal Herriko ingurune naturalaren etorkizuna hitz egingo digu, ez? Pixka bat goizeko saioa behar bada barne biltzeko eta ia ze etorkizun dugun. Eskerrik asko, konbiteagatik. Lehen Unaik aipatzen zuen
jasangarritasunaren 3 hankak, eta aipatzen zuen ekologia, gizartea eta ekonomia, eta erakusten zuen ekonomia, normalen askoz ere gehiago hartzen dela kontutan. Nik nire deformazio profesionala dauzkat, eta hasteko galdera planteatzen dizuet. Zer ikusten duzute hor? Hau, jende askori erakutsi diodan argazki parea da, eta denek esan diate orain arte erreka zikin bat ikusten dutela, ibai zikin bat, bide batez, horia, garai baten hemen ere, horrela pasatzen zen. Nik ikusten dudana, ez da, noski bai, ibai azekina dago, baina ikusten dudana da gaixorik dagoen gizarte bat. Ez da problema, ingurumen problema bat, da, problema sozial oso larri bat, eta ezpeda zute sinesten, ez dakit agian gela hontan izango da, mutiko hau, seguro usur bildarren bat dela. Orain da, 50 urte, onartzen genitun ingurumen kutsadura mailak, degradazio mailak, gaur egun, ez genituzke inolaz ere onartuko, ez? Eta hori gainera onartzen genuen gizartearen edo ekonomiaren mesedetan, ez? Hori zen gure ongizaterako ordaindu behar genuen prezioa, eta nik uste dut guztiz dikotomia faltsua dela. Ingurumena errespetatzen ez duen gizarteak ez du bere burua errespetatzen. Eta honek erakusten dit niri, etorkizunean ingurumenak gero eta garrantzia handiago hartuko duela. Bestea beste, Elisak eta erakutsi duten bezala, gero eta larriago eukiko dugulako, klima eta aldatzearen poderioz, baina gainera, gizarte bezala aldatzen ari garelako eta gero eta eskakizun handiago dauzkagulako, nik zer dakit, berdintasunean eta horlako beste gauza batzutan. Orduan, ingurumeneari begiratzen badiogu nola doa munduan. Hau artikulu famatu bat da, 2017an mundu osoko milaka zientzilarek sinatu genuna, eta izenburua da, gizateriari bigarren abisua. Lehenengo abisua izan zen 1982an, Rioko gailurra izan zenean, orduan ikusi genuen kontua gaizki zegola, espezia galtzen ari ginela, klima aldatzen ari zela, eta neurri mordoska bat adostu ziren. 25 urte beranduago, autore hauek begiratzen dute zer aldatu den, nola bete ditugu neurri horiek, eta ari ote garen konpontzen 25 urte lehenago markatutako helburuak. Eta emaitza edo ondorio nagusia da ez. Kenduta ozonoa desagerrarazten duten sustantzien isurpena, beste guztian oso gaizki goaz. Eta honek erakusten duena da, gaizki gabiltzala, erreakzionatzeko denbora itzen ari zaigula, eta bereziki hau lotuta dago, daukagun hazkunde ereduarekin, hazkunde esponentzial bat daukagu. Orain da urte gutxi batzuk ere aterazen beste artikulu hau oso famatu egintzena, Rockstromena, saiatzen zena bilatzen munduak jasangarritasunerako ze muga dauzkan eta non gauden muga horiekiko. Eta muga hemen lerro honek markatuko luke eta hainbat kontutan, esate baterako, karbono isurpenetan guztiz gaindituta daukagu. Kontua da, artikulu hau aterazen ezkeroztik, beste aldagai horietako batzuk oraindik mugara iritsi ez zirenak ja gainditu ditugu. Eta gainditu ez baitugu 5 urtetan gaindituko ditugu. Zergatik? Gure gizartea sistema piramidalean dagoelako oinarrituta. Orain da gutxi sartzen ditzen Wikipedian eta bilatu duen sistema piramidal edo eskema piramidala. Eta badakizute zenbat timo eta bar dauden horren inguruan, baina eske gure gizarte osoa da sistema piramidal bat. Gauza bakarra neurtzen dugu, erabiltzen dugu neurtzeko gizartearen martxa, eta da barne produktu gordinaren hazkundea. Eta definizioz hori da sistema piramidal bat. Mantentzen baldin badugu hazkundea nahi duzutena, 1,2, 1,1 edo 1,5, mende batera mantendu hori, eta noski horrek guztiak atzean daukana da, isurpen batzuk, naturaren handeaketa bat, eta hainbat, ez? Orduan, honek niri iradokitzen dit, oso azkarro hartu behar dugula bide txarretik goazela, baino ez bide txarra Elisak erakusten zuen, poliki itxas mailan nola ari den aldatzen, baina kontua da, etengabe gure prebizio guztiak gainditzen ari garela gehiago azten pentsatzen genuena baino. Eta niri horrek iradokitzen dit, desazkundea beste biderik ez dagoela. Ja erantzunez ikastara daukan planteamenduari. Baina pixka bat goazen habitat edo ingurune naturalera, nola dago gure ingurune naturala. Hemen ere askotan daukagu pertzepzio bat, ez dakit,
gaur egun usoak ikusten ditugu, paga usoak edozein lekutan, eta badirudi oso oberantz goazela. Bueno, ibaia, jaztu garai baten zeukan kiratsa, eta ja beste gauza bada, ez? Bueno, bai, atal batzutan hobetu dugu, gero aipatuko ditut batzuk, baina oraindik Europa mailan begiratzen baldin badugu, hemen daukazute Europako habitat arteztarauen agertzen diren dauden habitatak, eta gorria da oso txarra, horia da eskasea eta berdea da ona. Eta begiratu, berderik ia ez dugula, berde bakarrak ikusten dira, Grezia, Rumania eta horrelako lekutan, eta Europako mendebalde guztia dagoela nahiko egoera kaskarrean. Zumari ematen badiogu eta begiratzen baldin badugu, eaen nola gabiltzan, hemen daukezute Euskadiko ingurumenaren adierazlen taula, eta biodibertsitateari begira, ez daukagu baso mota bakar bat ere kontserbazio egoera honean dagoena. Ez da bat ere. Eta, begiratu ezkeroz, hor hainbat eta hainbat arlo daude, oso egoera kezkagarrian daudenak. Baso naturalei errepartzen baldin badiogu, hemen daukazute Nafarroak egindako balorazioa, hemen dira baso habitat artezarauan dauden baso motak, hemen Nafarroa eta hemen Euskadiko erkidegoa. Nafarroan bakarrik eman dute oraingoz balio orokor bat, Euskadiko erkidegoan legeari jarraituz, ikusten dute zein den baso mota horren banapenarea, azalera, segitura daukan, eta bar. Eta hau, hemengo kudeatzaileek, ikasi behar izan zuten, ze lehenengo Bruselastik estatuei galdatzen zaie, estatu bakoitzak gure kasuan autonomiari galdetzen dio, eta galdera da ze egoeratan daukazute, esate baterako aristiak, edo pagadi azidoak, edo altzadiak, ez? Eta erantzun da zen asko dauzkagu. Ez, barkatu. Ze egoeratan dauzkatzuten, ez zen bat daukazuten. Denak dauzkagu ziurtagiriarekin, jasangarritasun ziurtagiriarekin. Ez, galdera ez da ustiapenaren ikuspuntutik zein den egoera, baizik eta kontserbazioaren ikuspuntutik zein den egoera. Eta hori zer da? Hori da bestea beste begiratzea zein den habitatoien egitura eta bar, eta egiturari begiratzen baldin badiogu Euskadin, denak daude egitura txarrarekin. Beraz, uste duguna, baina ingurune handeatugoan bizi gara, lehen unaik aipatzen zuen, Arabatar batentzat Gipuzkoa da, ez? Leku... Eta Arabar ez dago horren ongi, Arabarrek uste duten abezin ongi. Vale. Egia esan, gauzak aldatzen ari dira, eta basoen kasuan esate baterako onerako aldatzen ari dira. Bertako basoa, gero eta gehiago daukagu, gero beste atzerritiko baso ez zitzen dut, baina bertako basoa gero eta gehiago daukagu, eta egia da baita ere, bertako basoien heldutasuna eta hobetzen ari dela, momentuz, eta ikusi beharra dago, ze gertatzen den klima aldaketarekin, ze punturainokoa den, eta bertako basoak horrei eusten aldion edo ez. Baso ez hitz egin da, baso gintzaz ere hitz egin nahiko nuke, badirudiolako dikotomia bat daukagula, kontserbazio, edo ustiapena, eta baso gintza, ez dut esan beharrik, izugarrizko krisian dago. Aipatzen da 2018an edatu zen banda marroia eta bar, aztu egin zaigu, 2006an izan genuen problema fusarionarekin, eta izan ditugun beste pila bat. Hau da, krisia oso zarra da. Eta gaur egun ikusten ditugun paisaiak, benetan kezkagarria dira, ez soilik naturaren ikuspuntutik, baizik eta baitare gizartea eta ekonomia eta sektore oso baten ikuspuntutik. Eta orduan, nire galdera da nola arraio iritsi gara ona. Ze urte askotan, haitu duguna da, gure basogintza sektorea eredugarri zela, Europarren inbidia, eta egun batetik bestera hori dena desagertu eginda. Desagertu ez, zero. Eta orduan, nire ustez, iritsi gara ona batetik gure ereduaren onurak exageratu egin ditugulako. Hain onak ez ziren. Edo kontuak ongi ateratzen bagenitun, gauzak ez zeuden horren ziurrak. Bestetik, zentratu gara hila bakarrean, espezie bakar batean, inzin izpinua. Eta badakizute, ze arriskutsua den, arrautza guztiak saski batean jartzea. Hau, ekonomilariek oso ongi dakite. Baina ekonomilarien eredua jarraitzen duten forestalistek nunbait ez.
Gero, nire ustez baita ere kudeaketa gehiegi intensifikatu da, gero eta kudeaketa gogorragoa da, eta gero beste gauza bat, askotan aipatzen da, eske baserritarrak, bueno, baserritarrak eta baserritar ez direnak. Hemen daukazute, EAen, ze proportziotan dagoen lur publikotan eta pribatutan, zuaitz exotikoen landaketak. Araban, lur pribatuen 40% dira pinudiak, eukaliptadiak. Lur publikoen 15% bakarrik. Gipuzkoan 171 eta 155. Eta Bizkaian 176 eta 175. Baso politika berbera egiten da lur publiko eta pribatuetan. Ez da ikusten, zuaitzoien atzean dago Andatza mendia. Nik askotan erakutsi ditut horko argazkiak. Eta galdetu dut, hau zer da publiko edo pribatu. Eta beti esaten dute, hori pribatu behar du. Dena pinudi badelako. Ba ez? Bizkaiko Foru Aldundiak hor, beste politika edo, bueno, politika intensibo bat dauka, ez? Nora doa, nola ari da aldatzen dau? Bueno, ba, sistema bat gainbera etorri zaigu, eta sektore hartzen ari den erabakia da sistema horrei beste tuerkari beste buelta bat ematea. Ari da pasatzen, pinuditik eukaliptora. Hemen daukazuten nola ugaritu den eukaliptoa azkeneko hamarkadatan, eta azkeneko urtetan are gehiago areagotu eginda. Iaz bakarrik Gipuzkoan bikoiztu eginda eukaliptuen estaldura. Eraneun ikasi dut, honen inguruko beste udaga ikastaro bat izan da, eukaliptuen ingurukoa, eta gauza, bueno, orain ari dira bi espezie sartzen, eukaliptus globulus eta nitens, globulus omentzen ona, eta orain ari omen dira sartzen nitens bazter guztitan, ez zuten gehiago azpimarratu, baino, eske, gaixotasun gutxiago dauka. Klaro. Orduan, globulusa ere hasi da problemak ematen. Eta horrek esan nahi du, nitensak ere, hemendik urte gutxira, bere problemak izango ditula. Berriro ere, saskiz aldatu dugu, baina arrutza guztien duena da, ingurunaren intensifikazio bat eta industria forestal handi baten indarra. Honen, ingurumen ondoriei buruz, orain da urte pare bat, Jaurlaritzak eskatuta txosten bat egin genuen. Taula honek biltzen du txosten horren emaitza. Ez duzute ikusiko, ez du askoa jola. Lerroitako bakoitza da aldagai bat, hegaztiak, lurreko fauna, arrainak, eta bar. Eta kolorea da, kolore urdina da, eukaliptoak hobeak direla beste baso motak baino. Berdea da urdina askoz hobeak, berdea pixka bat hobeak, grisa antzekoak, horia pixka bat okerragoak, gorria askoz ere okerragoak. Urdin bat ez genuen topatu, berde bat dago hemen, puntu bat esan nahi du, bueno, ez dela oso informazio sendoa, eta puntu asko da oso informazio sendoa daukagula gai horri buruz. Eta hor, fijatzen bazarete, bi kolore mota ikusten dira horiak eta gorriak. Bai? Sektorea ari da asko azpimarratzen baso abandonatuak omen dira arazo handi bat, Euskal Herrian. Eta ez dut esan nahi baso abandonatuak inon ez direnik arazo, zenbait lekutan badira, edo lur abandonatuak, baso abandonatuak baino. Eta esate baterako, Leon, Zamora eta olako lekutan askotan etortzen da gero olako sastrakadi bat, baino ez dago bertako zuaitzen azirik. Hemen edo zen leku uzten denean, oso denbora gutxian bertako basoa dator. Hemen daukazutena da Leitzaran. Hor, Gipuzkoako Foru Aldundiaren mendi bada, hektarea pila badaude, orain da 20 urte, 25 urte hori dena pinudi batzen. Pinudiak kendu egin dute, pinuak atera, eta utzi egin dute basoa. Eta ikusgarria da. Joan, eta begiratu. Ze dibertsitatea daukan, eta hau da hemen, berez, daukagun klimarekin eta bar, izugarrizko gaitasuna dauka basoak berreskuratzeko. Eta ingurumenaren ikuspuntutik, bueno, horrek ez dakar inongo problemarik. Ekonomia beste gauza bada, hori hortaz ez nahi sartuko. Eta horri esker ari dira gertatzen beste hainbat gauza. Hemen daukazutena da Bizkaia, eta Bizkaian ze lekutan dagoen okil beltza. Okil beltza orain da 10 urte Bizkaian ez zegoen. Eta Gipuzkoan oso leku gutxitan, oso baso zaharretako espezia da, eta bar, bueno, poliki-poliki zabaltzen ari da. Bestea beste, hil diren pinudi hoiei esker. Orduan, natura ari da alden denean bere bidea berreskuratzen, abandonu horren horri esker.
Eta gainera baso hauek karbona metatzen duten noski, eta gero zeinek esan du abandonatuta daudela. Azten ari dira, nahi dugunean moztuko ditugu. Horiek ustiagarria dira, ez dago debekatuta horiek ustiatzea. Abandonatzen ari dena bai da landazabal atlantiarra. Baserriak ari dira usten, pinua eta eukaliptua eta sartzen da, asko aipatzen da, baserritarraren osagai bezala, bueno, bai, baina bereziki leku bat ikusten baldin baduzute, dena pinuz estalita da baserria abandonatu egin dela. Edo eukaliptuz ikusita lehen aipatzen genuen Plentzia eta inguru hortan, dezke, ja, baserririk ez da geratzen. Eta horrek dakar ingurumenaren aldetik izugarrizko problema, ze landazabal atlantiko esaten diogun hori da oso paisaia interesgarria, oso habitat dibertsua, kulturaldetik garrantzia handia zeukana, eta uste dut, etorkizunerako garrantzia handia daukala ikuspuntu ekonomikotik, segun eta munduan ondik nora doan. Eta hor ikusten ari garena da hori, nekazaritzatik basogintzara pasatzen ari garela. Hemen daukazute argazki bat hau Bizkaian da, behiratu baserri hau oso ongi ikusten da, abandonatuta dagoela. Agian etxea ez, etxea oraindik bizitoki bizela mantentzen da, baina inguruko lur guztiak pinu dira. Hoi ez da baserritarraren salvazioa inolaz ere, hori da, baserritarrak bere lan utzi egin duela. Orduan, joera ikusten ari garena da, ekonomia familia erretik, ekonomia industrial mota batera, basogintzara lotutako batera, eta horri buelta emateko, Mirenek askoz gehiago hitz egingo du hortaz, baina kilometro zero bezalako, bertako produkzioa eta hori bultzatzea dagoen bide bakarra nire ustez. Isurialdia pasatzen baldin badugu eta Mediterraneora baldin bagoaz, antzeko, baina nik ikusten dudana da oraindik ere intensifikazio gogorrago bat. Ari gara hor bai nekazaritza industriala egiten bete-betean. Gero eta gehiago, esate baterako, Nafarroko herriberan erregadioa zabaldu da pilaka, baina ez da erregadioa egiten alkatxo fateratzeko, baizik eta hartoa egiteko, eta harto hori gero, Mirenek daki nora esportatzen den. Edo badakizute ze istilu dauden makro etxalde horiekin, eta bar, ez? Eta egia da, momentu honetan, diru asko ematen ari dela, baina hemen gogorarazi nahi dut gauza bat, eta da globalizazioak denak kolokan jartzen duela. Momentu honetan, okerrezpan dago, Amerikatik, Brasiletik eta Uruguaitik soja pila bat ekartzen da Nafarrora, zerriak azteko, eta gero zerri horiek saltzen dira Txinara. Baina Txinak bihar erabaki dezake, zerriki gehiago ezurrestea Espainiari. Eta horrek kolpez, hankaz gora utziko luke sektore guztia. Orduan, iruditzen zait, hemen ere zer pentsatu daukagula gizarte bezala, posible ote den edo onuragarri ote den sistema piramidal honi esker edo honi beste bultzat ematearren, olako joku arriskutsutan sartzea. Gizarte oso bat horren menpe uztea. Eta honek bere implikazioa dauzka, esate baterako, hemen daukazute nola aldatu diren Europan ugariak diren hegaztien dentsitateak, eta, hau da, 1900 ikusten ja, 80 urtetik ondera, eta basoko hegaztiak gorantz doaz, poliki-poliki, basoa zabaltzen ari delako hainbat lekutan, baina nekazal eremuetako hegaztiak desagertzen ari dira. Eta hemen, Euskal Herria Atlantikoan nekazaritza murrizten ari da, Gipuzkoa Bizkaian, iparraldean ez. Baina Europako leku askotan nekazaritza mantentzen da, eta alaren nekazaritza alorroietan bizi diren hegaztiak desagertzen ari dira. Zergatik, eskaiak falta dira, gero eta pestizida gehiago erabiltzen da, gero eta nekazaritza industrialagoa, gero eta nekazaritza intensifikatua egiten dugu. Beraz, nahiz eta Korin bezalako mapa batean, edo lurraren erabilera erakusten duen mapa batean, itxuraz ez den ezer aldatu, benetan gauza asko ari gara aldatzen. Gero eta modu intentsiboan ustiatzen baitugu ingurumena. Bueltatuz erreka eta ibaietara, lehen erakutsi zuet hirurogeiko hamarkadako argazki bat, zorionez egoera hori irauli egin dugu, gaur egun askoz ere kalitate hobea daukagu ibaietan, hor daukazute urumea, eta gaur egun izokinak igotzen dira urumeatik.
Ez? Hori pentsazina zen duela 20-30 urte. Eta hori egia da, ez? Gizarteak gainera beste modu batean begiratzen ditu ibai hauek, eta orduan horrek beste balio bat ematen die, eta gizartea bera egiten du hauen kalitatearen berme, ez? Baina uraren kalitatea hobetu dugun bitartean, gauz asko kaltetu ditugu. Esate baterako hemen daukazute, ezkerreko mapa horrek erakusten du ze ibai dauzkagun kanalizatuta. Bueno, askoz ere erresago litzateke egitea mapa bat, ze ibai ez dauden kanalizatuta. Eta habitat fisikoa etengabe aldatuz joan gara, ez? Gero eta kanalizazio, estaldura eta horlako gauza gehiago. Eta hau aipatzen dut, ze honen inguruan bai etorri daitezkela aldaketa handiak denbora gutxian, segundetan nola begiratzen dugun ingurumena. Adibidez, CO2 isurketak murrizteko energia berdea bultzatu behar dugu, guztia gaude horren alde. Baina energia berde horrek, askotan badauzka horren berdeak ez diren implikazioak, goian daukazute itoizko urtegia. Asko gogoratuko duzute, ze iskanbilak ekarri zituen, herri bat osorik nola urperatu zen, eta bar. Hortara iritsi gabere, hemen daukazute ezkerrean, Gipuzkoako erreka honena segurazki Añarbe, ezkerrako argazki honek erakusten du erreka bere osotasunean, iristen da presa batera, eta presa horrek uraren 95% kentzen dio errekari, zentral hidroelektriko baterako. Eta ikusten duzute, zer gelditzen den, urzirripa txiki bat besterik ez, hor noski ez daitekeia ezer bizi. Eta, badirudi argazki anekdotiko bat, baina Gipuzkoan bakarrik daude 60 bat zentral hidroelektriko, eta 60 horien artean ekoizten da gutxi gora bera laua izerrotak ekoitziko luketen energia kantitatea. Eta esate baterako hemen daukazute Leizaran ibaia, hau da Nafarroko muga, eta hemen dago Andoain, eta esate baterako hemen daukazute Leizaran ibaia, hau da Nafarroko muga, eta hemen dago Andoain, eta hor daukazute ibai sarea, eta dena lerro gorri hauek dira zentral hidroelektrikoen kanalak. Hau da mapa zehatz bat, mapa hori ekarri ezkeroz emariak erakusten dituen eskema batera, hau daukagu. Hau da, ibaian, plazaolan sartzen den uraren ur kantitatea, baina gehiena plazaolako presak desbideratzen du, plazaolako zentralan eskatzen da, berriz ere desbideratzen da, berriz ere, eta fijatzen bazarete, ura ez du ibaitik. Hauetako bakoitza da, ibai adarretako bat. Orduan, ura, besterik gabe, ari gara, pasatzen turbinatatik uskeri bat ekoizteko. Hau da, Andoainen jabegotza den Bertxinko zentral hidroelektrikoak hartzen duen ura, eta ez dakitzen bat ekoitziko duen, baina 0. Eta honekin lotuta, azkeneko urtetan lanean ari gara, erakundeekin, ibaien errestaurazioan. Eta ibaien errestaurazioa iruditzen zaidela desazkundearen adibide oso on bat. Ari gara, garai baten estrategikotzat jo ziren baliagaiak uzten, pentsatzen dugulako ez zuela merezi. Hemen daukazute Enobietako urtegi artikutzen, ustu eginda eta alde batera utzi da. Hau da Urdailuko presa garai baten ura Donostira eramaten zuena, ura errekatik joan dadila eta ez kanal hortatik. Edo, beste hainbat lekutan egin ditugun errekak basatiago bihurtzeko egin ditugun lanak. Eta hau, izan daiteke batetik, kontzientzia ekologikoa piztu zaigulako, baina zeri bakarrik, hemen daukazutena da, mundu mailan, dauzkagu milaka eta milaka presa sartzen ari direnak, eraiki zirenean, epe muga baterako eraiki zirenak, eta gaur egun arrisku hutsa direnak. Orduan, hor dago, erronka handi bat, hasi behar dugu, atzera egiten, eta hasi behar dugu ibai horiek naturalizatzen. Garaiak aldatu ala, erronkak ere berriak etortzen zaizkigu, eta lehen erakutsi zuet ibaiek garai baten baina askoz ere kutsadura gutxiago daukatela, baina orain daukate askoz ere kutsadura konplexuago bat. Ze, gero eta sustantzia gehiago erabiltzen ditugu, eta hemen daukazute esate baterako hau da Ebro ibaiaren arroa, hemen dago Gasteiz, hemen dago Iruña, eta hauek dira bertan topatzen ditugun antiinflamatoriak, antidepresiboak, farmakoak.
mota guztitako, horiek dira ur medizinalak. Mota guztitako farmakoak topatzen dira bertan. Eta kontua da, gero eta gizarte zarkituago batean, gero eta gizarte medikalizatuago batean, bueno, hartzen ditugun botiken parte handi bat, gernuarekin, uretara doa. Lehen esan dizuet, egin direla, bueno, uraren kalitate asko hobetu da, araztegi asko egin direlako, baina araztegi horiek ez dute dena konpontzen. Esate baterako, Kataloniako hainbat lekutan, ibaiek daramaten uraren 80-90% araztegitatik etorritako ura da. Eta edaten den ura, da bigarren edo hirugarren aldiz araztutako ura. Hori Euskal Herrian, ez da horren bestera iristen, baina hemen ere badaukagu. Bai? Eta orduan, hemen daukagu erronka bat, bueno, arazten dugun ur honek ze ondorio dauzka. Eta hori, nahiko zaila da jakiten, ze esate baterako hemen hurbilen daukaguna da sorabilakoa edo adunakoa, horian bertan, eta neurtzen baldin bauzute uraren kalitatea, araztegiaren gainean eta azpian, ez duzute diferentzirik sumatuko. Gora gotik ja kaltetu da dagoelako. Bueno, ontarako, hau ebazteko egin gendun esperimentu bat munduan behin bakarrik egin dena, Elgoibarren, hor daukagu Apraizko araztegia, hau da Deba ibaia, Apraitzek Debara isurtzen du bere ur araztu hori, eta Deba ja oso zigortuta iristen da Elgoibarrera. Bueno, orduan egin genuna zen Apraizko erreka hemen ondotik pasatzen dena, eta inongo kutsadurarik ez zukena, horren azkeneko 100 metroak kutsatu, hemen jarri ikusten zuten isurketa horren bitartez. Bai? Da oso araztegi hon bat, eta horren efluentea gero oso diluituta dago. Hau da, 100% bakarrik diluitzen dugu. Eta, hala ere, bertan neurtu ditugun gauza gehienak ikusten dugu efluente horrek eragina bat duela. Hau da, oraindik hor farmako pila bat topatzen ditugu, gauza pila bat, hemen daukazute errekak daukan autodepuratzeko gaitasuna, eta bueno, hau da, isurketa sortu zen momentua, eta horrez geroztik, hemengo azkeneko tramoan ikusten dugu gaitasun horrek behera egiten duela. Beraz, oraindik, falta zaigu koska bat gure ibaien egoera eta barrobetzeko, eta badaukagu zer konpondu. Beste kezka garrantzitsu bat da biodibertsitatea, lehen aipatu dizuet, badauzkagu hor arrakasta handiak, izokina aipatu dut, eta bai, izokina gobetzen ari da, baina hemen daukazute esateaterako, hau ez duzutela ezagutzen. Horiek dira uretako ostrak, horiek perlak ematen zituzten, eta garai baten diru pila bat ateratzen zen horietatik. Gaur egun bidasoan gelditzen dira gutxi batzuk, herriberan, Nafarroko herriberan besteren batzuk, baina oso talde mehatxatua da. Eta bereziki badauzkagu espezie batzuk izugarrizko ardura eskatu beharko liguketenak, ze munduko populazio bakarrak edo bakarrenetakoak Euskal Herrian dauzkagu. Horien artean daukagu esate baterako bisoi europarra, hau da bere garai bateko banaketa, Europa osoan zegoen, eta gaur egon dago populazio txiki bat bereziki Nafarroko herriberan, baina oneraino ere iristen dira tarteka, eta hau dena Frantzian, Alemanian, ordenean galduta dago, Rumania beste pixka bat eta Errusian beste pixka bat. Eta zergatik azpimarratzen dut hau, bueno, ze iraungitako espezieak ezin ditugu berreskuratu. Beste gauza asko berreskuratu ditzakegu. Basoak berreskuratu daitezke. Ibaiak berreskuratu daitezke, ezeguneak berreskuratu daitezke. Espeziak ez. Kontua da, batzutan, badazkagula espezie batzuk arriskularrian daudenak, eta ez dakigula zergatik. Eta hemen daukazute horietako bat. Hau da, ur satorra, izenak diren bezala da sator bat, edo desman del Pirineo, esaten zaio gazteleraz. Garai baten penintxula erdian bazegoena eta gaur egun oso leku gutxitan geratzen dena. Eta ez dakigu zerraiogatik. Duela urte batzuk Jaurlaritzak egin zuen honen lehenengo kudeaketa plana eta diruaren parterik handiena sensibilizazio kanpainatan gastatzen zen. Eta nik galdetzen dien, baina zer ari da galtzen, insensibilidadeagatik ari da galtzen despezia edo beste arrazoiren bat izan beharko du, ez? Eta kontua da, ez dakigula. Eta holako espeziekin lan egitea oso zaila da, eta hor gabiltza, bueno, aber populazioaren egoera genetikoa zein den, zer jaten duten, metapopulazioan ala mugitzen den, eta horrari garatzen, esate baterako hau da lehengo astean ateratako irudi batzuk, bitxoa hor ikusiko duzute azaltzen, muturra nola erakusten duen.
Olako kakaleku batzuk jartzen dizkigu, kamera batzuk, eta ikusten dugu zer dabilen, non dabilen, eta bar. Ez? Baina, oraindik badauzkagu espeziak hemen bakarrik dauzkagunak, edo soleku gutxitan dauzkagunak, gainbera dihoaztenak, eta arrisku handia dauzkagu etorkizunerako, eta lehenengo arriskuan nire ustez da, onaino ekarri gaituen eredua. Hau da, sistema piramidal bat daukagu. Eta esaten zuten petrolio ez dakit ze urtetan bukatuko zela. Ez da urte hortan bukatu, oraindik, bueno, eman 5 urte gehiago bukatuko da. Ze piramidala izaten jarraitzen baldin badu, segituan iritsiko gara mugatara, bai? Beste arrisku bat badaukagu, nire ustez, industrializazioa, eramaten dugunean industria agroforastalera, intensifikazio erraldoi hortan. Lehen aipatu ditut eukaliptoak, lehenagotik ere Anek aipatu ditu, baina ez bakarrik eukaliptoak, hau da, baldin bagoaz, nekazaritza eta eremu rurala industrializatzen baldin badugu, azkenean ari gara besterik gabe eredu hori indartzen. Arriskutsua da baita ere, aldaketa kosmetikoak egitea. Hemendik 5 urtera denak etortzen baldin bagara, bakoitza bere auto elektrikoan. Auto elektrikoa izan daiteke irtenbidearen parte txiki bat, baina irtenbide hori ez da izanen orain dauzkagun auto guztiak elektrifikatuta. Eta hemen daukezute esate baterako, Europa mailan zelekutan dauden zentral hidroelektrikoak eta zelekutan gorriz ari diren planeatzen zentral hidroelektriko berriak. Lehen aipatu dizuet, honek ze inpaktu daukan ibaietan, eta ez du ematen. Eta noski, hauen guztien gainean, klima aldaketa arrisku handia da, baina niri kezkagarri netzait egiten klima aldaketa bera, baizik eta zein izan den gure erantzuna. Adibidez. Pinuaren gainbera eta aipatu dizuet, eta batzuk egotzi diote hori klima aldaketari. Oso eguraldi errara egin zula urte batzutan, eta bar, kurioso izan zen, ze galdu zen insignis pinua, baina baita ere larizio pinua, beste pinu guztiak galdu dira. Abetoak ere nahiko gaizki daude, eta bertako basoak ez dauka inongo problemarik. Eta horrek iradokitzen dit, oraingoz behintzat, margen pixka bat badaukagula. Ez dakit hemengo pagadiek gradu bat, 2 gradu, 3 gradu zen bat aguantatuko duten, baina momentuz hemen, esango nuke, margen pixka bat badaukagula. Orain, azten baldin bada, Anek aipatzen zuen bezala, prezipitazioa murrizten. Eta emariak gutxitzen baldin badira. Eta guk, horren aurrean, gure kontsumoa murriztu beharren egiten baldin badugu, presa gehiago eraiki, klima aldaketaren berezko kaltea askoz ere handiagoa bilakatzen ari gara. Orduan, iruditzen zait, hor bai, oso kontutan hartu beharko genukela, zer egiten dugun eta nola moldatzen garan etorkizuneko klima honetara. Eta bueno, amaitzeko, ingurunen naturala nire ustez ezinbesteko da bizikalitaterako. Ez da bakarrik loreak edo gustatzen zizkigula, ez hori da gure bizikalitatearen parte bat. Eta etorkizunean ez da bakarrik bizikalitaterako izanen, baizik eta biziraupenerako. Lehen aipatzen zuen, ez dakit ze mundu etorriko den. Baina eta hartzen baldin badalen unaik aipatzen zuen mundu business as usual, erdikoa ez dakitzen zen, eta hirugarrena zen mundu deszentralizatu bat eta autokratikoago bat, lurra beharko dugu. Eta nekazaritza hemen beharko dugu. Eta orain lurra galtzen baldin badugu, edo kutsatzen baldin badugu, leku askotan dauzkagun bezala lur oso kutsatuak, non egin behar ditugu gure alorrak, ez? Eta alde hortatik iruditzen zait, ingurumena dela egin daiteken inbertsiorik onena, politikoentzat ere bai, eta hor daukazute adibidez salburua. Salburua badakizute, garai baten ezegune bat izan zen, ezeguneak garai baten ziren lokatzez betetako leku nazkagarriak, beraz trainatu egin behar zen, diru pila gastatu zen hori drenatzen, eta noizbait bakarren batek pentsatu zen agian bezala hori berreskuratzea. Gaur egun horrek babesten du Gasteiz uholdeetatik, eta horrek ematen dio izugarrizko garrantzi naturala eta ez bakarrik naturala. Gasteiztarrentzat izugarrizko baliagaia da hori paseatzeko eta beste hainbat gauzerako, ez? Beraz, batzutan badirudi gastatu egiten dugula dirua ingurumenean, nik uste dut inbertitu egiten dugula ingurumenean. Honek baitaren arama, hazkundearen bidea errotik moztu behar da, baino ez poliki, ez lehen
aipatzen zuten bezala, 2030erako behar ditugu murriztu isurketak 45%. 9 urte da, dauzkagu hortarako. Oda. Beste gauza garrantzitsua da, Elizak onta zerbait hitz egin du, ez? Gure predikzio guztiek badauzkateolako tarte handi batzuk, eta honek bistan uzten du, etorkizun da aurresan gaitza dela. Gutxi gora bera nora goazen bai, baina ez dakigu zehazki. Eta ez dakigu, are gutxiago nola erantzungo duten, landarediak nola erantzungo duen, edo gizarteak nola erantzungo duen, bai. Eta honek eraman beharko gintuzke estrategia malguak bilatzera. Ez egitera inbertsioak pentsatzen duguna, hau 50 urterako da, hemendik 50 urtera ez daukagu idearik ere ze gizarte eukiko dugun. Eta orduan, hasi behar dugu askoz ere gutxiago pentsatzen globalizazioan eta askoz ere gehiago pentsatzen hemen zer egin beharko genuke, 0 kilometro edo nahi duzuten bezala. Eta nik uste dut galdera dela nola hasiko naiz ni desazten. Eta gero egia da, Trump, Biden eta ez dakizein eta beste batzuk, edo Bill Gates eta daukatela ardura handiagoa bai, baina ni nola hasiko naiz. Baina ez nola hasiko naiz hemendik 20 urtera. Ez, gaur. Eta zenbat eta gehiago pentsatu hontan, gero eta gehiago ikusten dut hemendik mende batera epaituko gaituztela. Hemendik mende batera atzera begiratuko dute eta esango dute zuen aurrekoek ez zekiten, baina zuek jakintzen duten lehenengoz klima aldatzen ari zinetela, mundua bukatzen ari zela, eta bar. Zer egintzen duten. Eta bi aukera daude, esatea saiatu zineten, eta horri esker gauden bezin ongi, edo ezain gaizki, edo jakintzen duten eta etzen duten ezer egin, eta horregatik gaude horren gaizki. Eta hori dira gure bilobak. Epaituko gaituzkete. Baina ez dago beraien esku baizik eta gure esku, haiek, ze erantzun emango duten. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Arturo. Ez dakit pesimista edo optimista izan da izan. Bueno, oso interesgarria. Oso. Ustete argazki oso, bai ez? Goizeko ze guztierekin oso argazki realista edo geratu zaigula, ez? Eta, bueno, galderak ere jarri dituzu hor, eta norbaite galderaren bate, badaude, hor bat, Aitorrek, gero Unai, aurra Aitor, geroan, baitare, eta gero Unai. Bueno, igual hasiko naiz, Arturokin un galdera bukarako erakin, ez nondik hasi, zentzu hortan zorionak eta eskerrik asko antolatzaileei, UEUi jakinei eta zurbilgo budalai, nik uste jau antolatziare badala soz, ez? Unaiek esan du mundu guztian gertatzen gauza badala, ez dakiz zer, baina bueno, gai hau mai gaineratzea ontaz hitzeitia eta pixkat ikuspegi desberdinak ekartzea dela lehenengo pauso oso importantea. Goizeko saio ben ondorio bezala niretzako eta ekarriko eta asteburuko beste jardunaldi batzutako esaldi bat, teknologiekan punteruena emetxe dakaula. Eta hala zuhaitzak, naturan ziklua, itxasotikan babesteko meandruak eta olakoak, eta nik uste horrei garantzia berezik eman mertaiola, ez? Osea, baita ere igual dakaun gizakien, ez dakit, arrogantzi punturik kendu, eta igual dana kontrolatu dezakegun idea hori gainetik kendu, eta espazio utzi naturai, ez? Eta Holandako kasua bezala, ibaie bere leku utzi, meandura bere leku utzi, eta barrazik, nik uste, ni bentzat personalki ondoriotako bat hori. Gero baita ere Arturo baina epatu petrolioa, ez? Eta egun hauetako hitzaldi hauetan baita ere beste aspektu importante bat, aldaketa klimatikoekin lotuta da krisi energetikoa. Baliabideen krisia eta materialen krisia. Petrolioa igual ez da bukauko, baina bai bere eskuragarritasuna bukauko ala segurazki ez, edoia gutxitzen jungoa, eta hor beste paradigma bat agertuko zaigu, eta orduan horrekin lotuta, eta igual hau Arturontzako galdera zuzena, kontuan hartuta petrolioa gutxitzen jungoala, plastikoa gutxitzen jungoiala, materialoia gutxitzen jungoiala, nik suposatzet plastikoa zaiuko gala gaur egun ordezkatzen kontsumo mailakin jarraitu nahiko bagenu, papelakin, egurrakin eta holako materialekin. Nondik ateako du papel hori, Euskal Herriko basuak gustuko iteu plastiko hori ordezkatzeko, kanpotik ekarriko deu, ez dakit, hori aurra ikustean, petrolioan gutxitze horrek Euskal Herriko basua izan impactu erengo joten.
Bueno, nik uste dut erantzuna nahiko argia dela. Hau da, saiatzen baldin bagara mantentzen daukagun kontsumo maila, porrotera goaz. Basoek ez dute emango hortarako. Egin dezakeguna da baso guztiak soildu oso denbora gutxian, baina gero geratuko gara basorik gabe, ez? Orduan, irtenbidea zalantzarik gabe desazkundea da. Ez da posible, ez da bakarrik ordeztea lehengo plastiko kontsumoa orain beste zerbaitegatik, edo lehengo erregai kontsumoa orain beste erregai bategatik. Petrolea, gauza bera, beroketarako eta egurrarekin ordezkatu daiteke neurri batean, baina alare hasi behar dugu bilatzen askoz ere arinagoak diren bizimoduak azkenean, gure bizimodu aldatu behar dugu. Nik uste dut horrek ez daukala inongo bueltarik. Lehen, por cierto, Lorea galdetu diozu Elisari noiz hasiko diren etxeak botatzen. Bai? Itxasogonen lerro bai. Horiek. Bueno, eta Elisak esan du, ez dugula, Elisa nola baikorra den esan du ez dugula hori ikusiko, bueno, zuzendu egin bertzaitut, ikusi dugu hori. Ez itxasogatik, baina martutenen etxeak bota dituzte, uholdei aurre egiteko. Zeuden ibai gainean ere ikita, ez, nola da... Txomineneak hortan, eta atzeratu egin dituzte etxeak. Eta gero eta gehiago, hasiko gara loaka guztak ikusten, orain da 5 urte edo 10 urte pentsazinak zirenak. Ni nahi nun galdeu, esan dezu errekak daudela garbillo, eta galdeu nahi nun, aberrez ezote dan, porque guain industria da hon Txinan edo Indian edo la, guain ez da beste industria Euskal Herri, no, zeba izango zen, araztegiagatik o bi gauzak igual? Bi gauzak, bueno, industria, nik ontaz desente hitz egin dut honen bultzatzailea izan ziren kudeatzailekin, erakundeetakoekin, eta esaten zuten 70. hamarkadan, 80. hamarkadan, eta hasi zirenean enpresa hauei, esaten daizu, zuek jarri beharko zute araztegi bat, edo zerbait, enpresa batzuk esaten zuten ez imposible. Kontuak ez dira ateratzen eta nahi baldin baduzute enpresa itxiko dugu. Eta orduan, enpresa zikinenenak desagertu egin dira. Batzuk beste leku batera eraman dituzte, baina beste asko desagertu egin dira, ze gainera enpresa bezala oso txarrak ziren. Orduan, gaur egun paper fabrikak badaude, baina ez dute garai baten bezin beste inolaz ere kutsatzen. Eta gero, asko egin du arazketak. Arazketa urbana oso importantea izan da. Eta egin du baita ere kontzientziazioak. Hori ibaian, lehenengo isurketen inventarioa egintzen 1970 okerrezpan dago. Frantzitik etorri zen enpresa bat egitera hori. Eta da, harrigarria irakurtzen zu deskribapena eta esaten du, Ormaiztegin dago lixiba fabrika bat. Lixiba erabiltzen da gero papera egiteko. Lixiba fabrika hortatik bera, 10 kilometrotan, erreka dago, nola jartzen du, kauterizado. Hala, ez da ezer bizi erreka hortan, lixiba horren eraginez. Eta jendeak onartu egiten zuen. Gaur egun, nik uste dut hori inork ez lukela onartuko. Orduan, segurazki gaur papera egiteko ez dakite lixiba gutxiago erabiliko da, baina erabiltzen baldin bada ere, hori egiten du fabrikak ezin du bota hondakina errekara normal. Beste prozedura batzuk behar dira, ez? Ez dakit erantzun dizudan. Bai, igual pixkat, hemendik mundu mailako ikuspegi batera ere bai, Ze nik uste hemen bai, da reflexio puntua eta bertzuk nola erantzutezun, honi. Horrelako ataketan gaudenean, osea, egin behar bai, baina gizarteare kostatzen zaio eta orduan badakigu ze behar, osea, badauzkagu behar batzuk, baina nahi ez egin tearen arazoa daukagu ere bai. Denok, eta hori da daukagun paradoxa bat, bai? Eta nola hasi desasesten eta gure bizitzari, osea, bai, egin diezaiokegu galdera hau, hemen gaudenoi, kalean daudenei, eta batzuk esango dizute, eta gehiengo batzuk esango dizute ez dutela desasi nahi, bai? Punto. Badakigu, egin behar dugula, baina ez dugu nahi. Hau, mikrotik makrora eraman da, herrialde batera eraman da, Europara eraman da, edo nire ikuspuntua da, konfliktoa ikusiko dugula ez hemen gure kaleetan, baizik, eta ikusiko dugu mundu mailan. Eta hemen datu bat, uste, importantea dela jakitea, karbono neutraltasuna hitz egiten dugunean, eta IPCC-ak bere agertoki guztietan, jadanik, esaten duenean, 2050
ko bide horretan, karbono neutraltasuna lortzeko, karbono neutraltasunak ere esan nahi du izugarrizko inbertsioa egingo dela karbonoa surgatzeko, bai, mundu mailan. Hemen daude 2 puntu, bat, business as usual hori mantentzeko, hemen daude korporazio handiek eta interes handi askok, eta inkluso jendeak aldaketa hori ez egiteko, esango du, bueno, guazen gure pinuak berdetuko ditugu, eta esango dugu pinu hauek erabiliko ditugula karbono neutraltasunerako bidean beharrezkoa dauzkagulako. Hau da, gure estrategiak jantziko ditugu beste modu batera, edo gure diskurtsoa aldatuko dugu, gauzak aldatu gehiegi ez aldatzeko. Baino, honek badauka beste deribada bat, eta kalkulatuta dago, karbono neutraltasun hori lortzeko mundu mailan, beharko dugula mundu mailan India bezalako 2 herrialde guztiz, azalera guzti hori plantazioetan munduan. Eta non jarriko ditugu horiek? Nun? Edo basoak existitzen, baso naturala dauden lekuetan, edo jendea bizi den lekuetan, edo nun? Orduan, esan nahi dut, ataka oso importantea da. Hemen erabakiko ditugun gauza txikiak desaskuntza hori benetan ez emateko, baizik eta jantzi dezakegu diskurtso bat, desaskuntza egiten ari garela, eta gauza txikiak hobetzen ari garela, makroan, planeta mailan, horrek izugarrizko eraginak izango ditu ere bai, gure etxeko lanak beste batzuek egiteko behartuko ditugulako. Eta ez dira edozin etxeko lan izango. Eta orain txertan, eta honekin bukatzen dut, aurten ben, 30 bidero, 30 ditzen den estrategia dela mundu mailan, naturaren 30% babestea, babeslekuak izatea, legalki babeslekuak izatea, hori 2030erako. Berriro, nun jarriko ditugu. Orduan ematen du, mundua dijoala business as usual traje berri batekin. Jarraituko dugu betiko martxan, baino, India bezalako 2 leku beharko ditugu plantazioetarako, naturaren 30% hori babestuko dugu rifleekin baldin bada ere, eta hor bizi direnak, beraientzat okerro. Esan nahi dut, niko, zuk nola ikuste duzu, hemen Euskal Herrian egiten diren hobekuntza horiek, bai, baino gure bizimodua, bizikalitatea edo gure nahi aldatze horrek zer eragingo duen ere bai beste hainbat txokotan, ez? Bai, guztiz arrazoi daukazu, da, herrialde aberats bezala errexena da gauzak externalizatzea. Jarraitzea lehengo bizimoduarekin, baina, bueno, dirua ordaintzen dut Amazonian zuaitzak landatu ditzaten. Edo lehen aipatzen zuena, alako industria daukagu hemen gustatzen zaiguna, kanpora bialdezagun. Errauskailo egin beharren guazen zaborra esportatzera. Eta beste leku baten erre dezatela. Hori, irten bide, hortarako beti tentazioa daukagu. Baina iruditzen zait, hemen informazioa zabaltzen den denean, kaskagorra garela, baina orgelak ez. Eta horren adibide honena, musukoarena, eta orain da urtebeteko konfinamenduarena da. Orain esan dute zela legezkoa izan, eta ez dakiz zer, baina orain urte eta hilabete batzuk, ataka oso estu baten egon ginen. Eta izan zen, edo gaizki pasatuko dugu, edo okerrago. Ez dago soluzio honik. Eta itsasmailaren aldaketarekin, edo klima aldaketarekin, eta gauza bera da. Edo eukiko dugu etorkizun txar bat, edo okerragoa. Honik, klima ez dugu geldituko klima aldaketa, zeroan. Lortu dezakegu hori, gradu terdi, eta hori izango da, itsasmailaren uste dut, mende pare baten gutxinez jarraituko dula itsasmailak igotzen. Orduan, gizarteak iruditzen zait, erakusten baldin bazaio evidentzia, argia, hartu ditzakela edo onartu ditzakela, nahi baldin baduzu, erabakiak berez pentsazinak liratekeenak. Nik hasi zenean Wuhan itxi zutela eta bar, esaten hori imposiblea da, Europan ez da inoiz itxiko hiri bat. Bete-betean, asmatu nun, bai? Eta iruditzen zait, behar dela informazioa. Eta askotan, gertatzen dena da, business as usual, sektore oso garrantzitsua dagoela desinformazioa zabaltzen.
Ez? Klima aldaketaren orain da 40 urte oso argi zegoen, baina pasatu dute urteak eta urteak eta urteak esaten ez hori naturala da. Bestela gizakiak sortutako baldin bada ez behintzat petrolearen sektoreak hori besteek egin dute, eta hori bezala beste sektore askok, ez? Beti badago, eta gainera asko saltzen du. Asko saltzen du esatea, ze arazo eukaliptuak ez ditugu nahi, baina orduan itxi beharko dute zikuinagako fabrika. Bueno, honek kostu bat eukiko du, eta kostu handi bat eukiko du gizarte moduan. Beraz, hasi beharko dugu imaginatzen, kostu hori nola ordaindu du guztion artean eta zeirten bide eskaini. Baina iruditzen zait, iritsiko dela momentu bat, eta nahiago nuke orain balitz eta ez hemendik urte batzutara, hasiko garela onartzen, orain arte onartzen ez ditugun kontuak, eta orduan hasiko gara gainera pentsatzen bietan, lokalean eta globalean. Ze konturatuko gara, lokalean bakarrik jarduten badugu eta globalari begiratu ez goazela inora. Bueno, hemen txutzeko dugu, goizeko saioa, orain bazkaltzera, eta, bueno, ordu biak lorren gutxi, 3:00 bueltatuko gara, bai? Eta arratsaldeko saio hori ekingo diogu. Bueno, mi esker Arturo, mi esker Elisa, Ane eta Unai. Asko ikasi dugu.
Orain bai? Bai. Arratsaldeon. Bueno, arratsaldeko maila. Lehen esan dizuet jardunaldia 3 maitan antolatuta dagoela, zientzialariak, gero esango genuke pentsamendu eta praktika sozial militantetik, eta bestea alternatibak biharkoak. Baina, beti bezala gauzak ez dira gaina aratzak eta elkarrekin nahastuta doaz, Baina, bueno, gu geu ulertzeko eta antolatzeko balio digu. Bueno, hementxe dugu Mirene Begiristain, ekonomilaria eta EHUko irakaslea, eta agroekologian eta ekofeminismoan aditua. Eta, bueno, bai bere irakasle lanean, bai bere praktika militantean, eta baita bere ikerketetan gai honi sakonki aztertu duena, eta gaineaz, ikerketa esango dugu praktika ez da lekuan lekuko eragilekin eta aurrera eramaten duena. Eta hitz egingo digu pixka bat, krisi klimatiko, ekologiko eta sozial honen aurrean, ze pentsamendu marko, ze alternatiba mundua ikusteko eta praktikatzeko ze modu ditugun eremu horren barruan, hitz egingo digu elikadura burujabetzaz, agroekologiaz, ekofeminismoaz, alegia, berak bere hitzaldiari jarri dion titulu hori ez da, zer da bizitza erdigunean jartzea. Alternatiba antipatriarkalak arakatzen ekofeminismotik. Dauzunean, Irene? Bale, bai, entzuten da? Honiago? Eskasko pixatzegunek, Katxiz. Bai? Ni urbilduko naiz igual, hobeto? Horrela, ja. Bale, eskerrik asko Lorea, eta eskerrik asko antolatzaile danei, bai ueuri, jakinei, eta Usurbilgo udalari ere, uste dute bere konpromisoa eta gonbitea oso eskertzekoa dela, eta baita ere, Usurbilgo herriari azken finean egiten ari dan bide guztiagatik. Eta gaur hemen ere etorri zareten garen guztioi, kezka honegatik, eta ni pozik hartzen dute hitza hemen egoteagatik, eta saiatuko naiz partekatzen hausnarketa batzuk, apur bat Loreak esaldun hildotik, ekofeminismoan aditua ez naiz gehiegi sentitzen, agroekologiako gaietan bai, horretan jarduten dute HUn eta elikadura sistematan, eta praktikakin eta proiektu eta estrategia desberdinak landu zainbat ekideekin batera. Egia da, gero, praktika horietatik eta militantziatik eta lagun feministekin ekofeminismoa hausnartzen dugula, edo behintzat hori zerrote dan ikasi nahi dugu, ezta? Gaur goizetikan, eskertu nahi nuke baitare, egindako panorama eta planteatutako gauza desberdinak, oso identifikatua sentitzen naiz Arturok egindako argazkiarekin, eta zentzu horretan, saiatuko naiz ekarpen batzuk egiten gaur goizeko argazki guzti hoiei. Zentzu hortan, lau galdera, eskertu nahi dute gonbite hau, zen, esan bezala, ni gehien bat agroekologiako gaietan ibiltzen naiz, eta elikadura sistemen azterketan, eta baita azterketa ekonomikoak eta sozialak egiten ditugu hor, apur bat gaur konpartitzekoak pixkatere ordenatzeko. Orduan, lau galdera hauek jarri nituen ariketa egiterako orduan mai gainean, batzuk bakarrik eraikitzeko gai sentitu naiz, beste batzutarako laguntza eskatu nire inguruan, eta, ez dauzkat erantzun guztiak, eta galdera batzuk geratuko dira, segurazki osatu gabe. Lau galdera horiek dira, non kokatzen ditugu krisieko sozialaren erroak, esan bezala nik uste gaur goizean gauza asko jarri dira mai gainean, baina beste batzuk ekartzeko premia uste dut badagoela, eta gaur goizekoa entzun da, segurazki beharrezkoak izango dira, beste elementu batzuk ekartzea, krisieko sozial honen erro guzti horiek osatu alizateko datuetan eta abar. Baina,
pista batzuk botako ditugu behintzat, ez? Osatu alizateko alden neurrian. Zer da bizitza erdigunean jartzea, ez? Bai, potoloa, eta uste pandemia garaian baita ere, edo bereziki hasieran akaso, ez? Zalantza hau sentitu egin dugu, eta bizi. Gero, ekofeminismoaren irakurketak, zen tituluak esaten duen bezala, edo jarri nion bezala, ekofeminismoetatik uste dute ditugula erantzunak, tokikotasunak garrantzia handia daukalako guzti honet, abiatu behar dugun ariketa kolektibo bat dela, zein da Euskal Herriko ekofeminismoaren kosmobizioa. Eta orduan, ja galdera botatzen dizuet, eta igual, hitz egiten dugun einean, igual osatzeko beste printza batzuk botatzeko gai izango gara, ez? Eta azkenik, spoilerra egingo dut, apur bat Arturok egin duen bezala gaur goizean, desazkundea beste irtenbiderik bada, ez da, bai? Eta zentzu horretan, ze estrategiak ekofeminismoetatik, edo ekofeminismoen begiradetatik, ze estrategia batzuk edo jarri alditugun, eta hemen gehiago kokatuko naiz, nire ikerketa gaian, edo elementu batzuk botako ditut, ekonomia sozialdar aldatzailean egin dugun ariketatxo bati lotuta, eta agroekologiako proiektuetan egin dugun ariketa bati lotuta. Argazki hau ekarri nahi nun, zeren esaten ezaken horrelako argazki bat, kolapsoarena, eta argazki komplikatu bat, ez? Interneten sartzen bagara, jartzen dugu kolapso ekosozial, edo ekosoziala jartzen baldin badugu ere, ja ateratzen dira, hizkuntza anitzetan, eta esan ez, juten garenean larrosak erostera, hor krisi ekosozial baten parte gara, ez? Esan nahi dut, zer da krisi ekosoziala? Egungo planetaren mehatxuak, eta egora ez jasangarri globala, ez? Gaur goizean datu pila bat ekarri ditugu, baina baita ere pertsonen kontrako eredu bat. Eta pertsona kontrako eredu bat, hauek dira, Kolonbiako emakumeak loreen ekoizpenean, esportatzaile garrantzitsua loreen merkatuan, eta gure loraden datan topatzen ditugunak, eta segurazki behin gehiagotan erosi ere bai. Orduan nolabait jartzen diguna, guzti, irudi honek jartzen digu muturren aurrean, zein dan, zientzia objektiboaren eta unibertsalaren horretan daukagun fedea, benetan zenolako eredu teknologikoari egiten diogumen, ekoizpen etengabeko hazkundearen mitoa, eta mantra hori, hazkunde ekonomikoa, gaur izan ere aipatu da, edo zenolako lorpen pertsonala materialean adierazten duen gaur egungo ereduak, Eta, beste hainbat mantra, merkatu askea, edo merkatu autorregulatua, eta abar, Orduan, hau da, krisi ekosozialaren argazki konkretu bat, bai? Lorez, jantzita, Eta hor, krisi ekosozial horretan, Bazkaian ere egondu gara komentatzen, zen nolako edo zen mailako erantzun politiko-sozialak sortzen ari ote garen, Eta hor badagolako beste mantra bat, teknologiaren mantra, etorriko da txerto bat eta salbatuko gaitu. Nola baita esan da, Eta badirudi errezagoa dalako, imaginatzea, gaurain ikusten ditugun, bakoeteak beste planeta batean bizitzea errezagoa da hori imaginatzea kapitalismoaren bukaera baino, Beste eredu bat ez da posible, baina nila argian bizi gaitezke, Ia, badirudi hori errezagoa dela, Orduan, hainbat galdera sortzen direla iruditze zait, eta galdera horiek badaudela lotuta, gaur egungo, eredu ekonomiko neoklasikoarekin, ekonomia menderatzaile horretan, sortzen zaizkigu galdera batzuk gaur egun edo testuinguru honetan erantzun beharrekoak, eta bada zein da gure lekua, biosferan, daukagun gaina krisi ekologiko honetan, baina nola sostengatzen da bizitza, daukagun zaintza krisi honetan, eta zein dira gure beharrak,
ez? Eta hor askotan juten gara Maslowren piramidera, baina, bueno, pues segurazki ezagutuko dituzu ez, Masniffen beharren matrizera jotzea, edo, ez, nola antola gaitezken behar horiek asetzeko modu iraunkor, justu eta demokratikoan, nolabait homo economicus, ez, figura horren, piramide horren puntan dagoen, ez, figura hori gainditu alizateko, ez. Orduan, beharrezkoa ikusten dute kokapen hau, galdera hauek botatzea, abiatzeko, ez, zein dan krisi ekosozial honen odiren erro horiek, ez. Bat da, ni hemen ez naiz luzatuko, zeni baino adituagoak badira hemen, eta krisi ekologikoaz aritu gara gehien bat, nik uste dute gaur goizean, eta, krisi ekologiko horren nik uste elementu nagusiak badira ekodependentziarena, horren jabetza, baita ere biokapazitatea gaindituta daukagula, grafiko hau oso ezaguna da danontzako pentsatzen dut, baina ez hori bi elementu horiek bakarrik, eta prozesu biofisiko horiek elkarren artean zenolako biderkatzaileak dira, bukle bat badagoela hor, bata bestea elikatzen duena. Hortaz, metabolismo ekonomiko honetan, topatu, gaindituta mugak, gaindituta ditugulako, geratzen zaigun alternatiba bakarra, da ekonomia bat edo metabolismo ekonomiko bat sortzea, muga horien baitan kokatzen dana. Hain simplea, dirudien hori ez. Baina gertatzen dena da, abiapuntua dela ere, gaur egun daukagun eredu horrei buelta edo iraultzeko, ekonomia feministak ekartzen digun irakurketa nahita nahiezkoa dela. Eta kaso hau izan da, nik gaur goizean falta izan zaidan begirada, ez? Eta uste dut beharrezkoa daukagula honei begiratzea. Piramidea bai, baina piramidearen azpian dago beste piramide bat, handiagoa. Eta hori da ekonomia feministak askotan ekartzen digun izeberraren metafora, ez? Zer dagoen uraren mailaren goitik eta hori sostengatzen duena azpian dagoena, ez? Eta hori nabarmen ikusi da pandemia garaian, ez? Nola eusten dan, edo zerk eusten dion eta nork eusten dion sistema honei, ez? Sistema ekonomiko neoklasiko edo neoliberal honei, edo nahi dio zuen moduan deituta, eta horretan ere, ez nahiz luzatuko, baina noski, baina eztabaidatu genezaken, ez? Eta zaintza krisi horretan, krisi ekologikoari egindako irakurketa horren, segidan edo, ez? Ekodependentziaz gain, interdependentzia batetaz hitz egin behar dugu, hau da, danok daukagu zaintzaren beharra, bizitzaren etapa desberdinetan eta modu desberdinean, baina besteen beharra daukagu, bai? Pentsatzea, kapitalismoak etengabe barneratu digun arrakastaren figura homo ekonomiko hori independentea dana, bai? Eta besteen beharra ez duena, ez da reala, badakigu. Eta bizi izan dugu, gainera, inoiz baino gehiago, igual, olako krisi honetan, ez? Interdependentzia hori nabarmentzen da, eta konturatzen gara gainera, nola sistema ekonomikoa, gaur egungo sistema ekonomikoa, edo hegemonikoa, lanaren banaketa sexualean oinarritzen da, eta emakumeen denboratan. Ekonomia produktibotik kanpo geratzen dan ekonomia batean. Beraz, metabolismo ekonomiko hori, sostengatzen da metabolismo sozial jakin batekin, eta zehazki, Cristina Carrascok bereziki hausnartu du gai honetan, eta planteatzen da, 5 begikate horietan, sistema eusten duen 5 begikate horietan, hau da, uraren mailatik gora topatzen duguna da merkatua, eta merkantzien elkartrukea, eta estatuak eskaintzen dituen zerbitzu publikoak, baina horren azpian, beste 3 begikate invisible geratzen direnak, ez direnak baloratzen, ez direnak monetarizatzen, baina izugarrizko beharra duguna besteari eusteko, badira komunitateak, guri auzotasuna eta elkarketa sortzen edo eskaintzen diguna, etxeetan, pribatuan geratzen diran zaintzak, eta natursistema. Orduan,
hiru begikateak, komunitatea, etxeak eta natursistemak eusten dio merkatuari. Bai? Bereziki, beraz, baldintza baldin bada, ekonomia bat sortzea, biosferaren limiteak kontutan hartuta, krisi ekologikoan, zaintza krisian ezinbestez bihurtzen da onartzea zein dan erreprodukzio sozialerako behar dugun sistema. Bai? Eta erreprodukzio baldintzak betetzen ez baldin badira eta zaintza krisiari aurre egiten ez baldin badiogu, gizarteak ez du modu justu eta demokratiko batean ziurtatu eta bere jarraipena. Bai? Zen egia da erreprodukzio sozialaren printzipioa unibertsala izan da ere, bai? Hori ez da baldintza berdinetan ematen leku guztietan dakigun bezala. Bai? Beraz, zaintza krisia eta krisi ekologikoak dira erroak edo, nik behintzate nire irakaspenetatik hori ikusten dut, askotan fokalizatzera jotzen dugula, baina nahiezkoa dela ekonomia ekologikoaren eta ekonomia feministaren arteko begiraden mugak gainditzea eta elkarrizketan jartzea. Bai? Uste dut, ekonomia ekologikoak, hau da, krisi ekologikoa garatu dezakegu, baina patriarkala jarraitzen izan daiteke, berdin, badauzkagu, orekatuagoak diran, ekologikoki orekatuagoak diran gizarteak, baina patriarkalak direnak, bai? Hau da, zaintza krisiari ez diotenak begiratzen, bai? Eta aldi berian, gaur egun daukagun banaketa eta etena landa eta hirigunen artean, nabarmena ere gertatzen da diskurso feminista askotan ez daukagula, merkataritza lana eta eguneroko bizitza uztartzeari edo hazkunde ekonomikoaren produktua banatzeari buruzko ekarpenik, Orduan, ezinbestekoa gertatzen da, metabolismo ekonomikoa eta metabolismo sozialaren arteko elkarrizketa hori martxan jartzea. Iruditzen zait, elkarrizketa horretan, ekonomia ekologikoa eta ekonomia feministaren arteko elkarrizketa horretan, badaudela gauza aman komunak, naiz eta utzuneak badauden begirada bakoitzean, Batetik iruditzen zait, bai egiten diotela biek egungo ereduari konfrontazioa, eta bizitza iraunkorrago baten aldeko apostua egiten dutela, bilek. Bien artean sortu daitekeen aberastasun kontzeptuala eta sakontasuna uste garrantzitsua da aintzat hartzea, eta beraz gure ikerketetan bai bat eta bai bestean nola ari garen jasotzen kontuan hartzea. Gainera biek uste dut elkarrekin eredu hegemonikoak gutxietsi dituzten prozesuak eta subjetuak baloratu egingo dituztela edo egin ditzazketela. Begirada sistemikoa eta eredu alternatibo errealak eraikitzen lagundu aldigutelako monetarizaziotetik haratago, bai? Benetan gure erreprodukzio soziala jartzen baldin badugu metabolismo ekonomikoarekin harremanetan eta alderantziz, bai? Planteatu halko ditugula tokian tokiko eredu alternatibo errealagoak, eta gainera, kontutan hartu izango ditugula, edo problematizatu izango ditugula, bai alderdi materialak eta inmaterialak. Hau da, zehaztu beharra daukagu elkarrizketa honetan, zeintzuk dira benetako beharrak, bai? Zein dira, zen prozesu historiko desberdinetan, edo leku desberdinetan, ez dira materialidadeak eta inmaterialidadeak modu berean eman eta modu berean ematen, eta zentzu horretan, zeintzuk diran ditugun beharrak, behar materialak, eta inmaterialak denboraren kudeaketak, adibidez, bai? Edo zaintza beharrak, bai? Noiz eta horrek baldintzatzen duela, Beraz, ekonomia ekologikoa eta ekonomia feministaren arteko elkarrizketa horretan, uste dut, daukagula asko ikasteko, baina baita ere, uztartzeko aukerak ematen dizkigula, Jarri nahi nun hori abia puntu bezala, erroetan, zen, eta gaur goizeko ikusita, damutzen naiz datuak ekarri ez izana, porque datuak ekartzen ditugu eta
batzutan horrek zehatzen du. Baina, bueno, bate eta bestearen arteko, adibidez, generoen araberako mapamundiak, eta, bueno, horrelakoak ere lagunduko ligukete, ikusteko zenbateraino eta nora begiratu behar dugun, En fin, baina, bueno, zer da bizitza erdigunean jartzea, bigarren galderari erantzuteko, nik uste eta abiapuntua erroak jartzen duela, bizitza eta kapitalaren arteko talka horrek hortikan abiatu behar garela, eta azken finean, bi norabidetan erantzun behar diogula talka honei, ekonomia ekologikotik eta ekonomia feministatik, eta bizitza erdigunean jartzea zer dan, Bueno, honen inguruan galdera erantzuterako orduan, abiapuntua nik uste ekonomia ekologikoak eta ekonomia feministak ematen digutela, hau da, ekodependenteak eta interdependenteak garela, hori horretaz jabetzea hori da abiapuntua, eta zentroan bizitza jartzeak, nik uste gutxienez, 3 bide ekitea eskatzen digu, bai? Batetik, bizitza ona zer dan erabakitzea, edo pentsatzea, edo hausnartzea, bai? Baina bizitza ona guztiontzat, bai? Ongizatearen gizarte testuinguru batean, non ustiapenaren baliabideen edo denboraren baliabideen batak bestearen kontura egiten baldin bada, ez da guztiontzat, bai? Hau da, guztiontzat izan behar da, eta baita ere ulertuta bizitzaren aniztasuna, eta Leno Bazkarian komentatzen genduna, etapa berdinak, bizitzako etapa desberdinetan behar desberdinak ditugu, eta aniztasun horretatikan ere pentsatu behar dugula zer dan bizitza ona, eta hau erabaki kolektiboa da. Bigarrenik, horretarako bizitza onaren nozio hori eskatzen duen paradigma kulturalaren aldaketa honek bigarren bide bat ekitea eskatuko digu, ja konkretua gora jetxiz eta esanez, base espazio eta egitura sozioekonomiko komunak eraiki aldugun elkar bizitza eta bizitza on horren baldintzak sortzeko, bai? Eta 3. elementua izango litzatekena sobiranotasuna, bai? Eta hemen, geroago helduko diot honei ekofeminismoaren gaur egungo irakurketetatik, zer, nola eta nortzuk erabakitzeko gaitasuna, bai? Zehaztea, nolabait lurraldetik, gorputzatik eta eremu psikosozialetatik, bai? Orduan, sobiranotasuna ulertu behar dela, ez bakarrik akaso, euki izan dugun, edo akaso gure buruan egon daiteken irakurketa politikoago batetik, baizik eta krisi ekonomiko eta ekologikoari, zaintza krisiari eta krisi kulturalari erantzungo dion subiranotasun zabalago, kontzeptu zabalago bat, bai? Orduan, barkau, hau izango lirateke, zer da bizitza erdigunean jartzea, ez? Zer da bizitza ona, guztiontzat, bai? Hori definitzeko beharra, ez da inerrez esatea, bizitza erdigunean jartzea da, bai? Noski bizitza erdigunean jartzea da, jabetzea zaintza lanak daudela, jabetzea elikadura erdigunean jartzen baldin badugu zer egiten ari garen horrekin, energia eta beste hainbat beharrei erantzutea. Baina eskatzen digu, bai, ariketa abstrakto eta kontzeptual handiago bat, benetan, daukagun krisi sistemiko honei, erantzun bat eman nahi baldin diogu, ezta? Eta, gero, horretarako elkar bizitzan espazio sozioekonomikoak eta bestelako gobernantza eredu batzuetatikan eraikitzea. 3. galderari jarri nintzanean, elementu desberdinak pasatuko ditut, baina zer dan ekofeminismoa, ez? Zen ekofeminismoaren kontzeptua bera aldatzen joan da, ez? Eta kontu da, eta guk ze ikuspegi daukagu, leheno esan dizuedan bezala, zaila izan da galdera honei erantzutia, ez? Orduan, ekofeminismoa hitz egiten dugunean, edo irakurtzen hasten baldin bagara, esaten da, badala filosofia eta praktika feminista bat, bai? Non, gakoak batzuk ematen ditu, dauzkagun gizarte bezala, dauzkagun kontraesanak berpentsatzeko, ez? Ekofeminismoari begira,
hainbat aditu eta ikerlari egon dira azkeneko hamarkadetan, eta begira desberdinak daude, eta orain ekarriko ditut, apur bat zer dan ekofeminismoa, ekofeminismo irakurketa desberdinak daude, gero, interesante izan daiteke ariketa, non kokatzen naizen ni, no? Edo, non uste nuen hemen, nondikan ari naiz nire eraikitzen nire ekofeminismoaren kosmobizioa, ez? Pixkat horrei ere, zalantzan jartzeko, ez? Ni neuk ere egin dute hori era, ez? Bide hori. Edo zein modutan, ekofeminismo guztiek badute zerbait, denborarena zer dan, badute zerbait aman komunean, guztiek, begirada guztiek, eta da, edo ados daude, orain egin dugun irakurketarekin, eta da, garapen okerra dugula. Garapen eredua okerrekoa dela, bai? Eta kapitalistak diren ereduak bizitzaren materialtasuna antolatzeko moduan, natura mendean eta emakumeak bereziki mendean hartu izan dituztela, eta garapen oker horrei buelta eman beharra, norabide aldaketa doble hori, bai zaintzari begira, zaintza krisiari begira, edo bai krisi ekologikoari begira. Beraz, korronte plurala da, segun ze kontestu historiko, geografiko, kultural edo politikoa, baina behintzat horretan ados daude, Eta ekofeminismoa esan dezakegu, teorizatu dala ez asko, hainbeste feminismoa eta ekologismoa bezain beste, eta gehien bat mamitzen ari dala, esango nuke, eta mamitze horretan gehien bat praktikatik mamitzen ari dala eta gizarte mugimenduetatik. Eta Euskal Herrian ere, nik uste, ni behintzat ondorio horretara iritsi naiz, bai? Eta gizarte borroka desberdinen bitartez, lurralde desberdinetan, pertsona eta emakume desberdinak garatzen ari dirana, Orduan, nik ekarriko dute ekofeminismoaren begirada bat, baina irakurketa hau ez da unikoa, daude klasifikazio desberdinak, eta gainera, mendebaldetikan egiten dudan irakurketa bada. Eta hori azpimarratu nahiko nuke, zeren noski, irakurketa edo begirada hauen aurretik ere, ez du esan nahi, ez hemen ez han, ez direnik egon ekofeminismoen eztabaidak, praktikak, pentsamendua eta barraz. Ekofeminismoaren nolabait kontzeptua, François Eborneren feminismoa edo heriotzaren jatorrian daukagu, edo horra aipatzen da, testu batzuetan, baina edozein modutan, kultura menderatzailearen funtsezko kontzeptuak berrikustera dator, modernitatearen, eta aurrerapena, zer da aurrerapena, galdera ikurra jarriz, Dena den nik uste gutxi ezagutzen dugula, ekofeminismoa zen oso ikuspegi esentzialistan ere, erortzen gara honetaz hitz egiten dugunean, Bueno, pixkat azkarrago jungo naiz, begirada hauetatik, ekofeminismoan begirada hauetatik, lehenengoa, 60. hamarkadakoa edo, esaten zaio ekofeminismo klasikoa edo esentzialista horrei, radikala ere deiten diote, autoreak ez ditut aipatuko, baina norbaitek nahi izan eskeroz noski partekatuko ditugu, eta hemen nolabait emakumeek naturarekiko duten hurbiltasuna, bai, justifikatzen duten hausnarketak, eta hor jartzen dute indarra, baina inondikan ere klasea, etnia edo geografia kontutan hartu gabe, Orduan, genero rolak eta estereotipiok errepikatzen dira, eta nolabait, erreproduzitzen dira genero sistema edo sistema patriarkala, Hegoaldetik etorri zitzaigun bandana xiba, segurazki batik baino gehiago ezaguna egingo zaizue, hegoaldetikan etortzen da 70. hamarkadan irakurketa bat, non garapen okerraren kontzeptu hori bandana xibak ekarritakoa da, ere, ekofeminismo guztiek hartu dutena propio bezala, eta zentzu horretan, bandana xibak eta txipko mugimendutik jasotzen duen irakurketa honetan, deitzen zaiona ekofeminismo espiritualista edo multikulturala edo, herri indigena eta nekazarien bizimoduen suntxipena salatzen du, eta lehenengo eta hirugarren munduaren arteko desberdintasunak, Eta
Eta beraz, eskatzen du lurra izadi bezala kontutan hartzea, ingurumen justizia eskatzen du, eta aldi berian, emakumeak naturarekin daukan aliantza hori lehenesten du, eta ze garrantzitsua dan estrategia hori indartzea nolabait natura errespetatzeko, edo ingurumen justizia hori lantzeko. Kritikatua izan da, zehazki gainea honen gatikan begira da hau, antiprogresiboa izan daitekelako emakumeen eskubidei begira. Badaukagu beste begirada bat, eta uste dut asko erortzen garela begirada honetan, mendebaldean, bereziki Green New Deal, nolabait gure beldurrek agiran auspotuta, baina, Nazio Batuak eta Europar Batasunean eta FAOn eta horrelako erakundeetan egiten den askotan irakurketa da, emakumea naturarekin daukan harremana edo garapen eredua bera zalantzan jarri gabe, berdintasuna eta kontserbazionismoaren aldeko begirada bat. Ekofeminismo liberala deitzen zaio, feminismo liberaleari deitzen zaion moduan, eta apur bat, joan gabe erroko arazoei, ze gertatzen dan, zaintza krisiarekin, ze gertatzen dan, krisi ekologikoarekin, non dauden hoien erroak, horrei begiratu gabe, niri harrigarria egiten zait, ekonomia fakultate batean lan egiten dudalako segura aski, garapen iraunkorreko helburuetan 8. helburua ikusten dudanean hazkunde ekonomikoa. Benetan ari baldin bagara planteatzen bestelako eredu bat behar dugula, hazkunde ekonomikoari oraindikan ere sistema horretan auspotzea, ez dauka, segurazki arazoak errotikan aldatzeko askorik. 80. hamarkadan dagoeneko, eta kaso honen inguruan gehiago entzun dugu azken urtetan, ekofeminismo sozialistarekin gehiago lotzen dalako, Alicia Puleoren agian referentziaren bat irakurtzeko aukera izan duzue, eta kasu honetan, ekofeminismo honek, feminismo radikaletik eta ekologismo sozialetik edaten du, eta genero sisteman jartzen du nolabait fokoa, gizarte patriarkalean. Eta zentzu hontan, rolak, espazioa planteatzen du, mahai gainean jartzen du, gure gizartea antropozentrikoa dela, androzentrikoa dela eta etnozentrikoa dela, eta paradigma ekologiko, sistemiko eta inklusibo baten aldeko apostua planteatzen du. Eta zentzu horretan esaten duna da, gauzen zergatiak galdetu behar, ulertzea iritsi behar garela, galdetu eta ulertzea iritsi behar garela, eta gizarte egitura bat beti dagoela atzean, paradigma ekonomiko baten atzean, alegia. Hau pixat azkarago pasako dut, zen nolabait ekologia politikotikan emakumen eskubidean ere ekofeminismoan nolabait kuestionatzen duen begirada da, generoa eta zientzia kokatu behar dela kontestu kultural batean, eta gure egunerokoan, akademian, politikan eta mugimendu sozialetatik, zen olako giroa sortzen dugun, zen olako paradigma kulturalak sortzen ditugun ekartzen du. Ez da inezaguna, baina bada ere begirada bat, gehiago akademiatik geratu izan dana, eta nolabait, ekofeminismo sozialista horretan, ekofeminismo konservazionista eta ekofeminismoa bizitza erdigunean jartzaren aldeko begirada horiek eduki dute evoluzio bat, eta gaur egun, hemen gehiago Amaia Perez Orozko, Yayo Herrero, begirada horretan kokatzen diran ekofeministak topatzen ditugu, eta hemen irakurketa, ekonomia klasikoari egiten zaion irakurketa zorrotza da, eta proposamen antikapitalista bezala aurkezten da. Eta erabat lotzen du bere proposamena desazkundearekin, desazkundearen proposamenarekin. Kasu honetan planteatzen da globalki gutxitzea besterik etzaigula geratzen, materialen eta energiaren erabilpen mailan,
etxen birbanatzea eta demokratizazioa mahai gainean jartzen du, eta erantzunkizun kolektibotik eraiki beharreko ekonomia bat planteatzen du. Hemen badaude gero beste hainbat ekarpen, zaintzaren ekonomian eta ekonomia ekologikoaren uztarketa horretan, Kristina Carrascorena edo Ana Botxena, baina, bueno, ikusteko, niretzako beharrezko izan da behintzat, paseo egitea, ekofeminismoen begiradetatik, jakiteko benetan non kokatzen ari da garen gure kosmobizioa, Euskal Herritik, ez? Begiratzerakoan zenbateraino idazten edo pentsatzen edo eraikitzen edo proposatzen ari garen honen inguruan, esan beharra daukat, mugimendu sozialetatik edo oso praktikatik ekarri alditugula ideia batzuk edo planteamentu batzuk edo irizpide batzuk alegia, bai? Hemen bilgune feministak akaso entzun izan duzue, porque, baita ere Durangoko jardunalditan, jardunaldi feministatan beraien proposamena maigaineratu zuten, eta da osatze feministaren proposamena, beraiek Latinoamerikako abiaialako osatze feministako estrategia politikotik edaten dute, eta proposamen politiko honetan, onartzen dute ekofeminismo sozialistak planteatzen duen ekodependentzia eta interdependentziarena, baina horrekin batera planteatzen dute gorputza gara, kolektibo bat gara, eta beraz eraldaketa sozialerako antolatu behar gara politikoki ere. Zentzu horretan, osatze feministak esan bezala ekofeminismoko azkeneko proposamen hauetatik edaten du. Eta hor ikusi dugu islatuta, edo behintzat nik horrela interpretatzen dut, bai Salda Badagoko jardunalditan, edo baita ere azkeneko greba feministetan. Krisialdi garaian ere, bizitzak erdigunean proposamena jarri zunean Euskal Herriko Koordinadora Feministak, hor ikusi dezakegu nola proposamen horretan, eta antolaketari begira, proposamen konkretutara begira, mahai gainean jartzen zituzten, adibidez, familietako zaintzarako konponbideak, etxeko enplegurako konponbideak, zaintzak eremu publikoan, sexu lanaren gatazka, edo elikadura. Hau da, nola bizitzak erdigunean jorratu, ikuspegi ekofeminista batetik, proposamen batzuk horre planteatu dituzte. Aipatuko nuke baita ere etxaldeko emakumeak bada agroekologiaren bueltan antolatuta dauden emakume baserritarrak, eta beraiek ere krisi ekologikoari bai erantzuten diote sistema agroindustrialak ondorio kaltegarriak dituztela onartuz, eta harremanak eta lanak bestera batera antolatzeko proposamenarekin. Elkartasunetik eta kulturaren transmisio eta nekazaritza lanen balio soziala mahai gainean jarriz. Hala ere, esan nahiko nuke, zein da edo dira Euskal Herriko ekofeminismoaren kosmobizioak, bukatzen beste 5 minutu behar ditu. Nola baita esango nuke, zein da Euskal Herritikan ekofeminismoaren daukagun kosmobizioa, lehen hemen ere lagun batei komentatzen nion bezala, galdera ikurran geratzen zainer ikusten dugunez, badaude proposamen batzuk, praktika batzuk, gehienak, esan beharra dago baita ere, mugimendu feministatik eta esparru feministatik dator, beraz, hor uste dut ekologismoa eta feminismoaren arteko elkarrizketa pendiente bat edo badugula, beharrezkoa dela baita ere elkarrizketa hori egunerokotasunera ekartzea, egunerokotasunetik daukagulako erronka hori, eta lagun desberdinei, eta gai hauetan mugitzen dan baita ere jendeari galdetuz, izatekoa naizena, ezjakintasuna, urgentzia, horrelako hitzak ere izan dira asko errepikatu diranak. Eta baita ere, nabarmena, zenolako etena dugu, leheno komentatzen nuen bezala, landa eta hiriaren artean. Eta nolabait horrek ere erantzuten du, naiz eta azkeneko greba feministatan, konsumo grebak ikusi ditugu, edo irakurketa horietan, adibidez krisiaren garaian, bizitza erdigunean jartzeko irakurketa horretan, elikadura etortzen da mahai gainera, irakurketa oso urbanoak ditugula. Eta
eta hortik eraikita gaude, eta hortik eraikitzen ari gara baita ere proposamen asko. Orduan, arrakalak baditugula, ez? Bueno, proposamen, orduan, zein dira, ez? Zein da, daukagun, daukazuen, eta daukagun ekofeminismoaren kosmobizio hori, eraikuntzan daukagu eta erantzun gutxi dauzkegu, bai? Bueno, desazkundeari ekofeminismotik erantzun batzuk eraikitzen ari garen horretan, alegin horretan gaudenetik, esan dezakegu gizarte metabolismo berrantolatu eta ekonomiak azten jarraitu ez duen mundu baterako lanei buruz alternatibak erekin nahi baldin baditugu, nolabait 3 gauza azpimarratzen ditugu. Egunerokotasunetik eraiki beharra, emozioetatik eraiki beharra, porque dago anuntzio bat, segurezki ikusi duzu, nola da? Mugitzen gaituena gara, edo horrela, Euskadiko Kutxak atera duena, eta ezke arrazoi guztia dauka, bai? Mugitzen gaituena gara. Gu ekonomia fakultatean eta merkataritzako gaiak lantzea tokatzen zaineri ikasleekin, bai? Marketingan hori aspaldi danik ikasi zuten, bai? Hau da, emozioen arabera erabakitzen du kontsumitzaileak zer erosi, bai? Eta neuromarketinga eta big dataren garapena ez da kasualidade bat, bai? Hau da, emozioak sortzen du beharrak sortzen du eskaria eta eskaintzaren, eta bueno, hitz egin dezakegu zer dator lehenago, estimuloa, behar horrekin konektatzeko, edo nola eraikitzen diran gure emozioak eta gure beldurrak, bai? Baina, zentzu horretan, emozioetatik mugitzen gara, horrek eraikitzen du, sortzen du beharra, bai? Eta behar horretatik eraikitzen ditugu baitare gure baloreak, bai? Orduan, egunerokotasunetik eta bizi dugun emozioetatik eta kolektibotik beharrezkoa dela eraikitzea, hor ere kokatzen du bere diskursoa desazkundeak, desazkunde feministak, Bilboko desazkunde feminista kolektiboak, bai? Eta esan bezala, desazkundeak, honetaz ere segurazki, leku askotan hitz egiten dugu, ez? Gutxiagorekin bizi, zer da bizitza ona, bizitza erdigunean hitz egiten dugu, gutxiagorekin bizi eta berdefinitu zien diran beharrak, bai? Eta banaketa eta zaintzaren kultura, ez? Hau da, zer geratzen da izeberraren azpian, bai? Eta Arturo hori esker jakinun izeberrak buelta ematen dirala, eta segulako notizio ona izan zen, bai? Orduan, pues hoxe, ez? Nola egiten dugu izeberrak buelta emateko, ez? Banaketa eta zaintzaren kultura hori izateko gure sistema eraikitzen duena, ez? Bueno, hor hiru proposamen ekarriko ditut bukatzeko, bai? Lehenengo ez da gurea, Ekologistas en Acción, Espainiako Ekologistas en Acción lurraren kultura berria, eta segurazki, asteburuan bastanen egondako batzuk hemen bazaudete, eta Txaro Moranek aurkeztu zuen bezala, hor badaude 6 lanlerro proposatzen diranak, hau da, badago esperantza, bai, desazkundean zer, gauza batzuk, bai? Orduan, lurraren kultura berria bada, planteatzen dira 6 lanlerro, gehi 7. bat, botazuk zer behar duzun, edo nola egin dezakezun, baita ere, utzita lekua horrei, ez nahi sartuko, noski, ez daukagu denborarik, baina bai proposamena hor dagoela, bai? Eguzkia, materialen zikloak, biodibertsitatea, esparru material eta energetikoetan desazi, ekitate soziala eta komunitatea eraiki, bizitza erdigunean, zaintza krisia, eta hemen nabarmen dago planteatuta, edo 6 lanlerro horietan krisi ekologikoari eta zaintza krisiari planteatzeko bide batzuk, bai? Ekonomia sozialtara aldatzailean bizitza erdigunean, bai, hor lantzen ari gara ere irizpide batzuk. Hau da, nik proiektu kolektibo bat jarri nahi dut martxan, bai, eta proiektu horretan nahi dugu bizitza erdigunean jarri. Zer egin behar dugu, bai? Bueno, hor indikadore sistema bat ari gara sortzen, txuletak hartzen dut, porque aste honetan gabiltza, lan horretan, bai? Eta
Bueno, lehenengo irizpidea natur baliabideekin ze harremana dun, edo ze harremana izan nahi du nire proiektuak, eta hor, energia berriztagarrien erabilpena eta hornikuntza sistema, bai, ze sartzen dan natur baliabideekin ze harremana dut, sartzen dan horrekin, energia iturri horiekin. Bigarrena, merkaturatze eta banaketa politikak, hau da, nola ateratzen dut, bai, merkaturatze bide laburrak erabiltzen dituten, ze banaketa politikak erabiltzen dituten. Zikloen itxiera egiten dudan ala ez, bai? Hau da, hondakinen berrerabilpena, hondakinen kudeaketa, baina baita ere ondasunen berrerabilpena, bai? Edo ondasun berrien erabilpen maila, bai? Leheno komentatzen ibili garena, bai? Alor erreproduktiboaren antolaketa ere, eta zentzu horretan denborak eta emozioen gatazken kudeaketa nola egiten dugu gure proiektuan, bai? Beste alor bat, rol eta lan banaketa, bai? Eta hor, emakumeen parte hartzea, emakumeen erabakitze maila, eta nola egiten dan lidergoaren kontzeptuaren eraikuntza gure proiektuan, bai? Egonkortasun ekonomikoa, eta egonkortasun ekonomikoari lotuta, bueno, ez naiz horre sartuko zen, dauzkagu adierazle desberdinak, baina dibertsifikazioa da nik uste garrantzitsuenetakoa. Hau da, arrautz guztiak ezin ditugu otar berdinean jarri, bai? Eta elkarrekikotasun ekonomikoa. Uste dut hau, azkeneko hori, bai, izango dela klabea urrengo urteetan, benetan, eredu justu eta demokratiko bat antolatuko badugu, eta hor interkooperazioa izango da klabeetako bat, bai? Irizpide desberdinak, beste batzuk badira finantza etikoak, eta bizigarritasunaren kontzeptua, hau da, eremu ez merkantilizatuak ere sortzea, bai? Baina bizitza erdigunean jarri bat nahi baldin badugu gure proiektutan, zer egin behar dugu? Bueno, lehenengo irizpide batzu jarri beharko ditugu, bai? Eta irizpide horiek zehazten ari gara, bai? Eta berdin, agroekologia eta feminismoa hitz egiten dugunean, edo jarri genezaken horre erdian, elikadura buru jabetza, bai? Ikuspegi feminista batetik, baita ere, bai? Leheno hanek komentatu du, ura giza eskubide bat. Elikadura eskubide kolektibo bat da ere, bai? Zentzu horretan, ez? Eta hor, bueno, pues, ez ditute danak irakurriko, porque ya pasa naiz denboran, pila bat, ez? Baina lurraren titularitatea, mugikortasun askatasun, ez? Ikuspegi feminista batetik emakume bazer, autonomia ekonomikoa pertsonala, bortizkeritik salbu dauden espazioak, landa eremuak ere noski ez daudelako hortik salbu, naiz eta urrutiago igual ikusten dugun hori, bai? Hau da, badaudela ere irizpide batzuk, ez? Ekofeminismoa ere landu aliz. Bueno, akaso ez dakite espektatibak bete diran ala ez, nik bintzat ariketa hau behar nun egin ekofeminismoaren kosmobizioan murgildu, bai? Praktikak, bueno, hor dauzkegu praktika batzuk, ez? Martxan jartzen ari garenak, ekonomia sozial aldatzailearen proiektuei lotuta, edo agroekologiari lotuta, baina nondi gatozen eta zer esan nahi dugun edo nora joan nahi dugun zein da gure kosmobizioa ekofeminismoan ikusten horrei erantzutea oso premiazkoa daukagula, benetan proposamenak antolatzen ari baldin magara edo nahi baldin badugu, bai? Bueno, bizitzen ari garen kolapso honetan erantzunak bilatze aldea, bai? Eta bukatzeko komentatu nahi nuen gauza bat, eta da, segurazki orain proposamen hau etorriko balitz, ez nioke titulo berdina jarriko horregatik gorri zegoen hori, eta gero baitare desazkundearen hitza, ez? Justo asteburuan baitare egondu gara honetaz hitz egiten, ez? Kolapsoak edo kolapsatzen ari garela, edo horrelako mezuek, segurazki, edo desazkundeak, edo proposamen antipatriarkalak, antikapitalismoa, badira hitzak, ezakitzen bateraino eraikitzeko balio diguten, bai? Eta hor utziko, niri desazkundeak balio dit, baina akaso beste batzuei ez zaie balio, eta pentsatu behar ditugu baitare, gure proposamen horiek emozioak mugitzen gaituelako, bai? Alaitasuna eta poza eta beldurrak eta minak ere konpartitzeko espazioak, ez? Sortzea, eta horretarako, bueno, pues igual alternatiba antipatriarkalak baino,
ados egonda ere, despatriarkalizatu eta desmerkantilizatu behar ditugula gure proposamenak, bizitza bizigarriak eraikitzen, ekofeminismoetatik eta Euskal Herritik agian titulo eraikitzaileago bat izan daitekela beste baterako, bai? Eta espero orduan, igual proposamen gehiago ekiko ditugula eta garbiago ekiko dugula zerran ekofeminismoa. Baina momentuz, nire hausnarketa hemen uzten dut, bale? Eskerrik asko. Mi esker, Mirene. Bai. Uste dut ideia bate indugula, zer dan, eta ze praktika dan. Eta nola lotzen dan ekologiari eta krisiari erantzuteak ere, zaintzatik erantzun bat eskatzen duelako eta alderantziz, elkar lotutako bi mundu horiek. Galderaren bat, komentarioren bat, iruzkinen bat. Bale. Miren, esan ez du zein dan gure kosmobizioa eta lehen goizean ere galdetu diazu eta hor gelditu nahi zen pixkat bueltaka. Eta, nahi bai iruditzen zaitela jaso ditugune ekofeminismoko hildoetan eta lehen zuk aipatu duzu asko ikuspegi urbanotik edo garatu dala edo feminismoa ere ikuspegi urbanotik garatzen nahi dala. Eta nik Euskal Herrian ekofeminismoa garatzen edo sortzen praktiketatik aigean hontan, nik uste hizkuntzarena ezin deula alde batea utzi, ez? Uste azkenean aigeala pertsonen arteko harreman horiek replanteatzeaz, aigeala gizakiak lurrarekin daukagun harremana replanteatzeaz, eta horrek eraikitzen dula lurraldea, ez? Hor hartzen dugula lur. Eta esango nuke hori ere ikitze degunen eta lurraldea ze ari geanen eta lurraldea bizitzea zai geanen, hizkuntzarekin ditugun harremanak eta hizkuntza lurrarekin ditunak eta hizkuntza generoarekin ditunak eta horko triangulo hori behintzat Euskal Herritik ekofeminismo ulertzeko hortan, nire ustez zaintzat hartu beharreko beste hankada da. Eta, Eskerrik asko. Justo gainera, osatze feministak hortikan egiten du bere proposamena. Gorputza gara, kolektiboa gara, eta gorputzaren irakurketa egiten du nolabait arrazoiaz gain, gorputzek informazio ematen digutelako, zer gertatzen ari dan, krisi sistemik honetan, eta kolektiboa gara, leheno ez nahi sartu zehaztasun horietan, baina interakzioan sendatuko, gaur hemen hortikan eraikitzen dugu begirada osatuago bat, eta konfliktuak garatzeko moduak, baina beraiek ere, beraien irakurketa, eta zehazki horrela esaten dute, genero klase lurraren defensa Euskal Herritik eta Euskaratik zeharkatuta egiten dugu. Bai, horrela jasotzen dute, ez? Eta bai hizkuntzarena, ez naiz atrebituko hemen, ez? Daukagu olako gainera, ez? Feminismotik eta euskararen olako hausnarketa oso interesgarriak eta horiek ere jasotzea, bai, ezinbestekoa da. Osatze feministak ere nolabait hortikan egiten du bere lanketa, baina sakonago segurazki ere, kosmobizio horretan, euskerak eta gure hizkuntzak eraikitzen duen mundu simboliko horretan murgiltzea ezinbestekoa da, ez? Beste inork? Ni galdetu nahi dizuet, zein da zuen kosmobizioa, Hori, orain maik partekatu duen bezala irizpide horiek nola bizi ditugun jasotzea, ni feedbackak edo erantzunak jasotzeko prest, orain ez bada beste edozein momentutan. Gaurrengo hori pasatzen dugu txana. Mi esker Mirene, eta orain bigarren hitzaldiaren txanda, bai?
Ez dakit zuen ondakazu. Bueno, aurkezten hasiko naiz, bigarren hitzaldia. Hemen ditugu Sabina Endara eta Xabier Arluxet. Biak dira bizi kolektiboko kideak. Bizi kolektiboak bigarren aldia du, jakin jardunaldi hauetan parte hartzen duela. Orain dela 3 urte ere Xabier hemen izan genuen. Bueno, bizi mugimenduak egoitza Baionan du, eta mugimendu altermundista gisa definitzen du bere burua. Eta altermundista izate horretan, horre alternatibaren berri edo kokapenaren berri ematen digu, baina ekologiari eta ingurumen justiziari eta ekologiak sortzen, krisi ekologikoak eta klimatikoak sortutako, eratorritako arazo sozialei, hainbat erantzun praktiko, militantziatik eta kalean egotetik eta bai diskursotik eta bai egitetik harilkatzen dituzte. Eta, bien artean emango digute hitzaldia eta honako izenburu hau jarri diote, larrialdi klimatikoa, metamorfosi ekologiko eta justizia sozialaren aritik borrokatzen. Hau da, eraldaketa ekologikotik eta justizia soziala erdigunean jarrita. Nahi duzunen? Atxaldeon deneri. Mila esker bizi elkarteari gomita luzaturik. Beraz, gotasun honetan, 3 ardatz jorratuko ditugu. Beraz, lehenik klimaren arloan justizia sozialaren aritik ari den bizi mugimenduaren ezaugarrien aurkezpena. Bigarrenik, iparaldean, udaletxean eta lurralde mailan bizi mugimenduak tokiko hautetxiekiko daraman lan bereziaren ezaugarriak. Eta hirugarrenik, Ipar Euskal Herriak dituen berotegi efektu gasen emisioen iturri nagusiena den garraioen arloan biziren lan egiteko moldei buruzko hausnarketa bat. Beraz, zer da bizi, lehenik? Bizi 2009an sortu zen, Ipar Euskal Herrian, eta aldaketa klimatikoaren kontra borrokatzeko. Arazo hau borroka guzien ama gisa identifikatu dugu. Beste guziak balditzatzen dituen borroka gisa, demokrazia, bakea, justizia soziala, eskubideen berdintasuna, pobretasunaren kontrako borroka eta abar. Harrigarria da, hain denbora laburrean eta hasierako militante talde tipi batek bultzaturik lortu den ekintza maila. Gaur egun 700 bazkide gira, eta estimatzen da laurden bat hau bizi edo belarri prest dela elkartean. Beraz, ezaugarri nagusiak, gure ezaugarri nagusiak, erronka klimatikoa eta justizia soziala lotzen ditugu. Guretako ekologia krisiak ertxiki lotuak dira ekonomia eredu batekin, aipatu duena, kapitalismoa, aipatu duzuna. Eredu horrek beti labazi gehiago bilatzen ditu, gutiengo tipi batentzat, planetaren kaltetan beti. Lurraren mugak zartarazten ditu. Ondorioz, lurreko bizi baldintzak zalantzan ezartzen dira. Aberatzen eta pobrean arteko desberdintasunak handitzen ari dira gero eta gehiago. Guk beste eredu bat eraiki nahi dugu. Diendartea eta planeta errespetatzen dituena. Bi logika desberdin badira, eta guk erakutsi nahi dugu beste mundu bat posible dela eta abian dela. Alternatiba hainitz abiatuak dira eta erakargarriak dira. Zorion iturri izan daitezke. Bai? Hori da? Beraz, bortizkeriarik gabeko mugimendua da. Eran nahi du desobedentzia zibila erabiltzen dugula, baina bortizkeriarik eza deliberatuaren eredua segituz, guk pentsatzen dugu,
estrategikoki gehiago irabazten dela bortizkeriari erabilik gabe. Beraz gure elkarteak bortizkeriarik eza sustatzen dugu, Ipar Euskal Herrian eta frantses estatu osoan. Beraz, ikusten duzuen bezala, argazkietan, entxeatzen gara beti ekintza originalak eta umoretsuak egiten. Umorea tresna gisa baliatzen dugu, eta fama guzizona ekarri digu jendartean. Hor ikusten duzue Miarritze, Ama Birginalen irudia, eta Baiona Miarritze ere azpian, biziketa bide faltsu bat eginez biziketez. Jendearen arreta pizten dugu, baina mezu argi baten pasarazteko. Beti kanpaina landua izan behar da. Mamia eta itxura lantzen ditugu beti. Aldi berean, bertako eta munduko mailako ekimenak lotzen ditugu. 2009ko Kopenhageko gailurraren kalietara, nazioarteko mobilizazioen testu inguruan sortu zen bizi. Eta hastapenetik loturak izan ditugu nazioarteko plataforma guztiekin. Baina argi da gure ekintza Ipar Euskal Herria dela, gure komunikazio guztia elebiduna da, euskaraz eta frantsesez. Tokiko gaiak lantzen ditugu, adibidez, transizio ekologikoaren bultzatzeko lan garrantzitsuak eramaten ditugu, udaletxeekin. 2014an hasi ginen, eta duela gutxi, 2008an metamorfosi ekologikoaren ituna izenpetu dugu hautetxi guztiekin. Guztiekin ez, eranen dugu gero. Horra. Beraz, guk saratu eta proposatzen dugu. Entzuten alda elkarte edo pertsona batzuk beti denen kontra direla. Baina bizi beti aditu da salaketak egiten, baita ere diagnostiko kritikoak egiten. Aldi berean, aterabideak eta bestelako bide zahatzak proposatzen, alternatibak proposatzen. Bizik formakuntzak ere altolatzen ditu, eta beti ekimenak bultzatzen. Adibidez, bizikletako bideak eskaz dira, Miarritze Angelu Baiona hiri ere mutan, BAB den zendena. Egoera hori fermuki salatzen dugu, baina aldi berean txostenak egiten ditugu, agintariei aterabideak proposatzeko. Horregatik erraiten dugu erradikalak garela, baita ere pragmatikoak. Erradikalak salatzen dugulako, eta pragmatikoak gauzen aldatzeko neurriak proposatzen ditugulako. Gero, gure lan manerak aipatuko ditut. Beraz, gure ekintzak beti estrategia batean barnean kokatzen dira, eta pentsatuak dira publikoa sentsibilizatzeko, eta justut prentsa mugiarazteko. Ekintzak erakargiak izateko pentsatuak dira, umoretsuak eta eraginkorrak. Sakonki prestatzen ditugu, eta bilkura batzuetan badugu funtzionamendu berezi bat. Demokrazia, parte hartzea, erabakitzeko ernetasuna batzen ditugu. Gure bilkurak beti tenorez hasten dira, eta tenorez bukatzen dira. Parte hartuko dutenai gai zerrenda bidatzen diegu, eta pertan zehaztua da zenbat minutu pasatuko ditugun gai bakotzaren lantzeko. Gero bada animatzaile bat, mediatzaile bat, bilkurak udatzen duena, eta hitza banatzen du. Keinu batzuk erabiltzen ditugu, hor dira argazkian, ados, ez ados, hitz hartzea eskua erekin, eta aintzinatzeko hori egiten dugu. Gure bilkurak beti biziki sakonak dira, baita ere besta egiten badakigu, eta elgarrekin denbora goxoa pasatzen dugu giro honean. Biziren lan osoa ez dugu dena aurkeztuko, beraz, lau arlo
hartu ditugu. Hor ikusten duzuen bezala, eskualeritik kanpo ibiltzen den mugimendu bat sortu dugu, alternatiba. Alternatiba jendartearen mobilizazio prozesu bat da, eta da aldaketa klimatikoaren desafioari buru egiteko. Lehen alternatiba erriska 2013an eginda Baionan. Honek proposamen hainitz agedian eman ditu. Adibidez, eguneroko bizian jakiteko zer egin, klima arazoa areagotu gabe ongi bizitzeko. Proposamen praktikoak, tailerak, mintzaldiak, eta geroztik, 150 erriska izan dira Europan eta munduan zehar. Eta bi bizikleta itzuli klima aldaketaren gaia gehiago ezagurazteko egin dira ere Europa mailan. Bigarren arlo bat, beraz, hor ikusten dituzu argazkietan, bortizkeria gabeko elkarte bat sortu da Frantzian, ANV COP21, Action Non Violente COP21. Elkarte horrekin, potreten kampaina, argazkien kampaina eraman dugu, Macronen politikaren txaratzeko, ingurumenari dagokionez. Macron lehendakariak klimaren txapeldun gisa orkesten da, bainan Frantzian gutxi egiten du klimaren alde. Beraz, horren txaratzeko, bere potreta, bere argazkia, kentzen dugu udaletxetatik. Eta leku huts bat utziz, erakusten dugu bere politikaren hutsa. Horrek erakutsi nahi du Macronen politika itxurazkoa dela bakarrik. Orotarat, 128 potret edo argazki kendu ditugu Frantzia mailan, eta batzuk berriz erakutsi ditugu, buruz behiti, G7aren kadietara. Kusten duzuen bezala. Atxiloketa hainiz izan dira, eta militante hainiz hauzitan dira, horrengatik. 5 urteko presondegi zigorra eta 50.000 euroko isuna arriskatzen dute. Baina, kampainak oiarzun handia ukandu Frantzia mailan eta munduko prentsan ere. Segitzen dugu, beraz gure proiektu potoloarekin, eskualerri buru diabe. Gure ustez, beste mundu baten eraikitzeko, mundializazioari aurre egiteko, maila egokiena da gure lujaldea. Lurralde buru jabeak behar ditugu, baina hala ere elgarrekin lotuak. Proiektu bat diseinatzen ari gira buru jabetza handitzeko ere mu desberdinetan, aipatu duzun bezala, elikadura, energia, zaborren kudeaketa, kultura, eta enberze ardatz. Proiektu hau jende hainitzekin landu dugu, eta osatzen ari gira, ez da bukatua. Ipar Euskal Herrian dinamika berezi bat badugu eta baliatzen aldugu laborategi gisa, gauza berri batzuen eraikitzeko. Gero, transizioa beraz gure hautetxiekin. 2014an abiatu zen udal hauteskundeekin eta beste urrats bat egin dugu joan den urtean. Hauzapezak, alkateak eta beren taldeak berriz hautatu ditugulako. Tresnak usabat egin genuen udalen mailan, klima energia saileko politikan zer egiten ahalden azaltzeko, aiei azaltzeko. Hainbat arlotan, hirigintza, mugikortasuna, energia, eraikuntzak, laborantza, ekonomia, kontsumoeko arduratsua, zaborak. Hauteskundeak aintzin, hautagai gehienek engaiamendu batzuk hartu zituzten. Hor ikusten dituzu engaiamenduak tiki-tiki, dira 7 gai nagusi, aipatu ditudanak. Eta hor begiratzen dugu nola bete duten haien hitza. Eta 2008an bultzatu duguna, Ipar Euskal Herriaren metamorfosi ekologikoaren aldeko ituna deitu dugu. Eta kanpaina, behor lehen urtea da, adigira hautetxiekin lan egiten. Gero,
beraz beti gure ekintzen argazki batzu. Klima aldaketa larritzen ari da, eta borroka ez da inoiz irabazia. Baina biltzen ditugu jende gero eta gehiago, kontzienteagoak. Eta segur gara bizik bere partea egin duela horretarako. Ipar Euskal Herrian bereziki, bai eta Frantzian. Jendeari erakusten diogu zerbait egiten ahaldera, atera bideak badirela, ez dela etxitu behar. Horra, nire partea, beraz bigarrenik, aipatu dutan lana utitxeekin, udale etxeekin, Xabirek zehaztuko du gehiago. Beraz, atal bat eta lan egiteko molde bat dut pixkat leho gutxitan presentatuko. Ideia da erakusterat militantziak eta gauzen aldatzeko, ekiteko ein ezberdinak badirela, eta bat da bizik eraman duena, Sabinek aipatu duena, da herriko etxeetako, udaletxeetako mailan, larrialdi klimatikoa eta jorratzeko bideak gauzatzeko parada hori nola baliatzea ikusi du bizik. Orduan, presentatzen dauzet laburbilduz Ipar Euskal Herriaren testu ingurua, eta gero 2014an egin den lana, eta 2008an jakin dezazuen ze mailatan ere saiatzen giren eraginkortasuna lortzen aldaketa klimatikoa borrokatzeko lurralde mailan badirelako ere, naiz eta nazioarte mailan egiten diren estatu akordioak, Pariseko COP eta holako elementuak, lurraldean badira tresna batzu, eta nola tresna horiek ez diran zuzenean herritarren esku, baina bitartekariak diren hautetxien bidez, nola aktibatu tresna horiek presentatzeko xedea da, 5 minutaz presentatzeko xedea da. Ipar Euskal Herria da 3.000 biztanleko lurraldea, Euskal Herriko 3 probintziako osatzen dute, 158 udaletxe badira, eta duela 2017ko urtarrilaren lehenetik geroz, 158 udaletxe horiek baute lehen instituzio bat, azken finan Ipar Euskal Herria ordezkatzen duena, eta 158 udaletxe horiek biltzen dituen mankomunitate bat, deitzen dugunaguk, hirigune elkargoa. Ideia da, orduan, testu inguru hortan, ze tresna badute udaletxek eta mankomunitateak, bai, lege ideala aldaketa klimatikoa borrokatzeko edo klima lege amestua, orai azken garaietan aipatu dena etorri aurretik, eta tamalez etortzekotan zen klima legea ere gaur egun ez da bat ere behar zen eraginkortasunarekin, anartean diren tresnak eta diren tokian nola aktibarazi egoera alde oneruntz bultzatzeko. Hori da xedea, eta egin den desmartxa zehaztuko dautzugu, beraz, 2014an izan diren udaletxetako hauteskundeen karietara, eta 2008an ere berritu diren hauteskundeen karietara. Ideia bat ukaiteko, eta hori kontuan hartu behar da, hauteskundeen karietara, 158 udaletxetan zerrendak aurkezten dira. Egan nahi du, hainbat herritar implikatzen direla, eta horrek ordezkatzen ororen buru aterako direla hortik, 2000 pasa hautetxi, baina garaietan, hauteskundeen garaian, milaka dira herritarrak, zerrenda ezberdinak baitirelako herri bakoitzarentzat, aktibatuko dira, mobilizatuko direna, eta hor dugu aurkeztuko, bizik nola momentu horietan, aldaketa klimatikoaren gaia erdigunean ezartzen duen, eta herritar horiei beren gogoetak egiten dituztelarik udaletxean ze egingo dugu, ze lehentasun emango dugu, aldaketa klimatikoaren jorratzeko moldeak eta tresnak presentatzen dituen. Horiekola, 2014ko ezaugarria, Sabinek aipatu dituen elementu batzu, izan zen tresnak utxa bat, garai hartako legediak onartzen zituen elementu guztiak aktibatuz geroz, 53 neurrirekin, zehatzak, 13 arlotan zirenak, eta plantan emana izan zen, eta aurkeztua izan zen udaletxe guziei, eta zerrenda guziei. Eta ideia zen, hortik landa, haiek integratzea engaiamendu moduan, eta beren programetan ere, tresna kutsa horietako hainbat neurri. 30 herri, udaletxe, 158-etarik, hola da, engaiatua agertu ziren hauteskundetarik landa, eta 30 udaletxe horiek ordezkatzen zuten Ipar Euskal Herriaren 175 biztanlegoaren ikuspuntutik, ez? Eta
noski, egin dena da, lehenbizik, baikorki ikusi, erdigunar ezagri delako aldaketa klimatikoaren gaia, baina ez da hortan gelditu bakarrik 2014ko argazki hori saiatu dena da, ondoko 6 urtetan, jarraipen bat egitera, ikusteko hitzetarik ekintzetara nola deklinatzen zen. Hor, tamalez, konturatu gira asko udaletxek ohitura zutela egin batean engaiatzera, baina ez jarraipen herritarrik ukaitera, eta jarraipen herritarraren ondorioa izan da, 3 txosten egin direla, PK informazioak biltzeko, nola gauzatu zituzten, hartu zituzten hitzak, eta hor, txostenen ondorioa izan da, tresnakutxan hartu zituzten neurrietan, gutxienez, ez dela behar denerat aurreratu, eta azken finean hartu zituzten engaiamenduak bataz beste balin bazen 53 neurrietarik 13ko bat edolako zerbait, haien erdiak aurrerara zituztela behar zen neurrian. Hots, ohartu gira, 6 urteko esperientziarekin, naiz eta txostenak egin 3 agintaldian, naiz eta herritar presentzia segurtatu hauteskunden garaian, baina gero bilerak eginez eta dena, ez dela errez hori ezartzea erdigunean. Beraz, gabe txarrago denez, erabaki dugu, 2008an berriz gaia zentroan ezartzera, jakinez legediak aurreratu zirela, larrialdi klimatikoa txartuz joan dela, eta 2008ko hauteskundeentzat erabakia izan da, ez tresnakutxa bat emaitera neurri batzu hartzen ditu eta besteak ito, baina metamorfosi ekologikoaren ituna proposatzera. Zer nahi du, 7 arlotan, eta aipatu direnak lehenago, mugikortasunetik energiara, elikaduratik pasatuz tokiko ekonomiara, eta nola egin udaletxeetan kargu hartuko zuten zerrendak, engaiatzerat edozein erabaki hartuko zutelarik aintzat hartzera 7 arloietako ondorioak eta lehentasunak edozein arlotan. Ez egitera, nik hartu dut mugikortasunaren zat engaiamendu bat, bizikleta bide bat egitera. Eta hori egin dut, eta beste guztiak, kitxo ez, nik mugikortasunaren arloan, datorren 6 urteetan, hartuko dut engaiamendu bat, lehentasuna emaitea autoaren alternatiba guziei. Eta hori aintzat hartzea erabaki guzietan. Piskat, filosofia hori aldatzeko sedea izan da, metamorfosiaren ituna antolatu delarik, kanpaina berezia eginda, zerrenda aurkeztuz, eta martxa berezi bat eginda Mauletik Baionaraino joan dena dokumentu horren premia eta aurkezteko, ororen buru 56 udaletxe engaiatuak ditugu orai, datorren 6 urteen zat, Ipar Euskal Herriaren biztanlegoaren 72% ordezkatzen dute, herria handi batzu ez direlako engaiatua egon azken finean, eta orai plantan emaiten duguna da horren gauzatzeko eta horren ikusteko, azken 6 urtetako esperientziaren aritik, ze egin behar diren neurri berri batzu plantan emaiten ditugu. Begirale sare bat antolatu da, herri ezberdinetan berekatzen dute jarraipen lan horren egiteko sedea, eta ikusteko nola hartzen diren neurriak koherentzia baduten itunarekin edo ez. Kultural, nola egiten da, konturatu gira gai hori, ez dela oraino egunerokotasunan sartua, bai herritarrentzat eta bai hautetsientzat, eta nola egin hartu diren engaiamendu ezberdin. Aldizkari batera antolatzen da numerikoa, eta banatzen duguna, eta utziko dizkizu eguna hola, hainbat aletan, herri ezberdinetan ikusteko, hartu diren hitzetarik, ekintzetara zonbat aurrera pauso ongi egin diren, edo ez, ze informazio praktiko kaiten aldiren, urrunago joaiteko, eta hori egina da, frantsesez eta euskeraz, eta datorren 6 urtetan, urtean 5 edo 6 alerekin, gaia zentroan atxikitzeko, ez? Eta bukatzeko, orai egingo dugu lehen txostena, azaroari buruz bagoaz, lehen bilan bat egiteko, COVID garaiak ez gaitu lagundu, bazen berritasun bat aurten itun gaientzat, ukaitera aditu 7 hitzaldi, Ipar Euskal Herriko gune ezberdinetan, hautetsiak gomitatuz, hautetsiak dituzten diru laguntza bereziak ere aktibatuz erresteko antolakuntza hori, eta zen 7 hitzaldi, 7 gai, itunan diren 7 gaiak, 7 gune, eta 7 aditu eta aritu uztartuz, hori ere erresteko. Dena prezen, baina etxeratzen manu eta olako elementuek, momentoz atzeratu dute tresna hori, baina ideia da, hobetzea eta datorren 6 urtetan gaia zentroan atxikitzea, eta hautetsiak aktibo atxikitzea gai horietan,
engaiamenduek eraldaketa konkretua sor dezaten udaletxetan. Gutxi bera, hortan giragu, momentukotz, dokumentua ikusiko duzu, utziko ditugu paketak bukaeran, baina horrek emaiten dugu gutxi bera, ze saiakera emaiten ditugun, eskala hortan diren tresnak ere aktibatzeko, eta udaletxetan hartzen diren neurriek aldaketa klimatikoaren iturria diren berotegiko efektuzko gazen isurketak alden neurrian txipi ditzaten, eta lehengo praktikak saiestu ditzaten beste eredu batzu segituz. Hala, edibidea horrentzat, eta gero. Eta bukatzeko, hirugarren partean, denbora 5 minutu. Beraz, adibide batzu hartuko ditut garraioen arloan, zer egiten dugun. Prezeski, BAB inguruan ekintzak egiten dira, BAB, beraz, Miarritzen Gero Baiona hiri eremuan. Berriz Izoz mendia ipatuko dut, bizatiak. Autozko joan etorriek Ipar Eskualegia eta mundu mailan nahasmendu klimatikoa eragiten dute, Miarritzean Gero Baionan bezala. Eta bizik azken urteetan eraman duen lanak garraio bide alternatiboen aintzinan emaiteko, ezin da mugatu ekintza horiei bakarrik. Beraz, hauek Izoz mendiaren punta usatzen dute, baina azpian, aipatu duen bezala Xabierrek, sinaurri lana gordetzen da. Militanteek proposamen hainitz egiten dituzte, hautetxiekin, edo teknikariekin, hirien teknikariekin, bilkura batzuekin, lekuaren gainera egiten ditugu ere bisitak, eta lan eta ekintza horiek guziak, batzen dituen estrategiaren etengabeko lantzeaz osatua dugu gure lana. Etxempo hainitz, beraz, hautatu ditugu bi, Baiona aldean trambus linea bat idekida 2019an, eta hor, garraio bide alternatiboen aldeko talde bat berriz aktibatu zen bizin, ikusiz, obreetan, bizikleten zat ezela antolaketa bat pentsatua izan. Penarekin ohartu ginen hortaz, eta denbora galtzea ere. Diru kupuru handiak inbertitu diziderarik eta bide osoak berriz egin zituzten, me bizikletari pentsatu gabe. Mugikortasunen sindikatuak eta erabaikaitzaile ziren hautetxeak ez zuten aukera baliatu hori egiteko. Beraz, hor ikusi ditugun ekintzak bizikleterekin, bizikleta irautzak, tintatzeko ere lurrean, hor egin dira ekintza hainitz. Eta gainera hori guztia ilegaltasun handian egin zen. Frantzian bada ingurumen kodea bat, eta 1996ko artikulu bat urratzen dute. Beraz, badugu 25 edo 30 urteren beranta. Alta, jandugun bezala, 2009tik bizi, jotake aritzen da inkestak, proposamenak, defentsa bilkurak egiten, beraz, udalekin, gero badugu ere departamendua, diputazioaren tipiagoa da, departamendua guretzat, kantonamendua jaten dugu, edo garraioen sindikatuarekin ere proposamenak egiten ditugu. Eta ere hor dokumento ofizialen eraikitzean gure iritziak ekartzen ditugu. Badira mugikortasun planak, bizikleta planak edo hiribidaien planak bozkatuak direnak gure hirigune elkargoan. Elkarteak fase honetatik ondorio bat ateratu zuen. Erri mobilizazioek osatzen duten indar harremena atxiki gabe, garraio bide alternatiboek beren premia galtzen dute. Horrek erran nahi du, hautetxien solasetan lehentasunetarik ateratzen direla. Azken adibite batzu, aipatzen alditut. Beraz, azken 3 urte hauetan, Baionako txirindola bizikleta tailejaren proposamen lanarekin batera, fruitu ugari eman ditu. Baionan bereziki, Marechal Zut etorbidea bizikleta autobusa bidearen itzulera lortu dugu.
bi bizikleta bide berriak, Alepolmi edo Zupiliaren erdigunearekin lotzen duena, beti Baionan. Eta ere, marxandiren beste proiektu batzu, eta irriko etxearen partez mugikortasun eztien inguruko erritaren kontsultatzeari buruzko beste jarrera bat lortu dugu. Eta bigarren trambuseko linea, joan den apirilean ideki da, eta hor proiektu hortan bizikleta kontuan hartua izan zen, ez lehen linean bezala. Beraz, lortzen ditugu gauz batzu. Eta hor, azken berriak, mugikortasunen sindikatuak, lehendakariak konpromisoa hartu du, BAB etorbidea zarkatzen du Miarritzean Gelu Baiona, eta urtez galdetzen dugun bizikleta bidea, berrikitan jakin dugu estudio bat hasiko zuela ilailetik goiti. Horra, pausu txikiak lortzen ditugu. Segitzeko eman ditugun adibide eta metodo ezberdinak bizik antolatzen duen klima egonaldian, elduden hastean guk ere badugu formakuntza haste bat, beraz pausatuko dut afitxa kanpoan. Haste osoan segitzen ditugu, sakontzen ditugu metodoak eta formakuntzak biziden mugimenduan. Eta bukatzeko, etxeratze garaiko ekoizpen bat atsemanen duzue ere kanpoan mainan, bi hizkuntzetan, frantsez eta eskualaz. Eta horrekin bukatzen dut, eta etorkizuna hemen balitz. Baikortasunez betea. Bai, baikortasunez betea. Mila esker. Bueno, inor galderarik edo badu? Ni galdera bat, metamorfosi hitza zergatik, bueno, ez jakintasunetik galdetzen dute. Bizik sortu hautatutako hitz bada, eta zer, nola definituko zenukete? Osa, transizioa da, desazkundea da, eraldaketa da, zer esan nahi du metamorfosiak? Gogo eta etorri zen, transizio hitza berez funtsezela nola pasatu fosil erregaietan dependentzia duen eta aldaketa klimatikoa testu ingurua duen erri batetik nola pasa fosilatik independente den erri batera eta aldaketa klimatikoari egokitzen den erri batera. Hitzak berez bazuen bere indaja, baina saltsa guztietan sartu da. Eta transizioa bilakatzen zen berdez pintatzeko elementu bat, eta gogoetan sakonduz gero, eginen transizioa nornaik erabiltzen duen une honetan, berdin elementu bat berdena gehiago ikusi, ez denez eraldatu eta gure egiteko moldeak, eta ez berdez pintatzen duzularik beti segituko duzu agarren moduan bizitzen. Aldiz, metamorfosia zen, eraldatu gure egiteko moldeak, eta ikusi zeinek gure bizibaldintzak lurralde honetan nola egin aldaketa klimatikoa aintzat hartzeko, baina orokoki, eta ez da pintura batekin gelditzen den elementua, zen eraldatu eta arretik pinpilin pausara pasatzeko metamorfosiaren irudi hori beste batzuk garatu dute, baina gure gogoetarekin hobekiago etortzen zen, transizio hitza hortarik pixkat ezberdintzeko eta metamorfosiaren indar hori ere gure ganat hartzeko gogoeta zela gure bizitzeko baldintzak eta moldeak berriz ikustea eta molde bat atxemaita albezain batek gozatzeko para daukantzezan alternatiba horiek badutelako beren eraginkortasuna eta erakargarritasuna eta gure lana zen hortan hori plazaratzea. Metamorfosia zentzu hortan pasatu da. Ados. Hemen pare bat galdera. Eskerrik asko, niri asko gustatu zaitzuen aurkezpena, eskerrik asko antolatzailei ere gizarte mugimenduen, baina batez ere iparraldeko ikuspegia eta ekintzak hemen entzuteko eta ezagutzeko aukera emateagatik. Nik bi galdera edo bi, ez dakit, bata da, zer izan da errezen zuentzako udal txikiekin lan egitea,
Baionako hainbat adibide jarri dituzulako, orduan nik nire esperientzia daukat, hemen, orduan jakin nahi nuen, zeuena eta ia, ez dakit, gomendiorik edo arrakastatxoa izan den adibiderik partekatzeko daukazuen. Eta bigarrena burura etorri zait, litigio klimatikoak, edo ez dakit hitz hori, baina, epaitegietan orain gertatzen ari diren erabakiak, eta orain dela gitxi ikusi genuen Frantziko gobernuaren kontrako epai bat, sententzia bat, non esaten zuen ez zela konpromiso klimatikoa, ez zela nahikoa, eta orduan jakin nahi nuenia horren segida jarraipena egin duzuen, hango taldeekin edo iritziren bat daukazuen horren inguruan. Esker. Hor badituzu, beraz ni xaran bizi naiz eta ari naiz nire herrian, herri txiki bat da. Eta nola egiten dugu autotxiekin, berenik zengira ostatuetan eta gero bilkura galdetzen eta beti horra presente izan eta galderak pausatu eta erriko etxean ibili askotan, nik hola egiten dut eta ez ditut bilkura formalak beti galdetzen, ezin da badute haien lana eta erri txikietan ez da posible, beraz badakite nor naizen eta tresnak ekartzen ditut. Orain baditut mezu batzu, nola egiten aldugun, hor adidida biziketa bideak asmatzen xaran, eta zuk badituzu tresnak eta legearen aldetik autetxiak ez dituzte legeak ere ezagutzen. Autetxiak ez dira formatuak erritikietan. Beraz, erritikietan hola pasatzen da, informalki askotan. Baionako adibidea. Eta oroak, edo zen gizaz, da 158 erriko etxe ditugunez, Siberotik lapur dira, Nafarroan erdian badira erdiak 70, eta neurriak oso izaiten alda 50.000 biztanleko erriko etxe bat, baina beste batzu 200-ekoa, eta sare lana, albezain urbila ukaitea bitartekariak, eta horregatik begirale sarea da ideia da, erri bakotxan ukaitera, ez du beti lortzen, baina auzokoa balin bada ere, eta udaletxekin badira medio klasikoak pundua egiteko txostena osatzeko momentuan emaiten dizkiguten erantzunak, e-mail formal batekin bidez joaiten dira, baina gero badira, deiak egiten dituzena auzoko erritarrek, udaletxarekin jarraipen hori egiteko, lortu duzu mezu bat, osatu dituzu erantzunak, eta hori gauzatzeko gan, eta tresna berri bat orai ematen duguna, hau da, emaiten dituela adibide honak egin dute hiri honetan, txipia da, baina lortu du egiten, eta zuk ez duzu lortzen. Eta nola egin, esperientzak hartu, udaletxe handi batzuk egin dute, euskal monetaren erabiltzeko konpromiso hartu, txipi batzuk dudak bazituzten gure eskualdean, baina hartu gira beste Siberoan bazutela egin zutela, ni Nafarrotik banator. Orduan, da esperientzia partekatzearekin lortzen da, dinamika baiko hori egiten, eta ideia da gauzatzea, errestea, eta gaizki dualarik hori erakustea, baina harremanak ezberdina dira, handi eta txipien artean, baina biterkatzen ditugu urbiltzeko moldeak, ez? Eta bestea, litigio klimatikoa, frantses estatuak ez dituela bere lege, klima legearekin, bere estatuak dituen tresna ofizialek dute harakatu lege horren ondorioak zein zaren ziren, eta hartzen dira lege hori baldin eta ofizializatzen badute eta horren azken ikutsuak ari dira egiten, ez duela frantses estatuak 2015an COP21aren izenpetzean hartu zituen engaiamenduen gauzatzeko baldintzarik ukaren. Horai badira arlo hortan ere, estatu mailan herritarrek eta hainbat erakundek auzipetzen dute frantses estatua ez duelako aintzat hartzen aldaketa klimatikoaren kontra eman behar diren neurri horiek ez dituelako aski eraginkorrak hartzen. Bizik deklinatu duena da, udaletxeek ez dut, eta berritasun bada biarritzeko kasuan, udaletxeek ere lege batzu, duela 25 urte hor diren lege batzu ez dituzte respetatzen, egan nahi du, edozein bide berriz antolatzen duzularik, duela 25 urteko lege bada, behartu azinela autoari alternatiba bat eskaintzea. Baldintza fisikoek eta onartzen duten neurrian, ez formato bat, baina neurri bat erakustea. Eta hori zen poliki-poliki ideia, lege horren bidez, eraldatzea lurraldeko bide guzien
formatua apurka sartuz, lanak egingo dituzu bideo honetan, alternatiba bat eskaini garraio bideo alternatiboi. Eta hori ez dute respetatzen. Batzuk ez dakitelako, beste batzuk badakite, baina herritarrak ez dira aski goiz iratzartzen erraiteko hemen ez duzu egin, eta behin legearen urratzea pasatu halin bada, legalki lege urratzea onartua da. Eta holako lan maila ezberdinetan egin diren lanak dira, bizik deklinatu du hori garraioaren arloan hasteko lehen aldikotz, udaletxe bati eganez, bilerak egin ditugu eta dena, baina zure zerbitzuak ez dute errespetatu hori, tribunal administratibora emango dugu elementu bat, eta poliki gauza desblokatu da, hasteko. Udaletxeak Biarritzeko kasua zen. Lehena zen. Oartu da, auraiko hauzapezak errandu, bai, aurreko zerbitzuek eta aurreko gehiengoak ez zuela onartu, ez zuela legea errespetatu, eta oraik ongi egingo zutela, alternatiba eskainduko zutela, biziketarentzat eta hola. Ezen bi galdera? Ba, mi esker. Dokumentuak bukaeran duzko ditugu. Artu lasai, baina duzko ditugu. Sarrerako maiaietan. Zuritzat. Bueno, eta azkenengo hitzaldia, eta iparraldetik Nafarroara egingo dugu, eta hizlaria hemen dago, ezta? Bai. Bueno, Nafarroko borroka baten berri edo, ez? Eta guztiok ezagutzen dugu Nafarroa eta ura, ezta? Azken urtetako mugimendu ekologistak izan duen borroketako bat, ez da lehen Baianek eta hitz egin duzue, uraren kudeaketaz, Nafarroa ere aipatu duzue. Hain justu, aurten bete dia 25 urte, Itoizko urtegia eraikitzen ari zirela eta solidarioek ekosabotajea edo egin zutela, eta uste dut berri egunkariak egin zuela bideo labur bat berriro ekosabotaje hori egin zutenei elkarrezketak eginez, eta esan nahi dut hauek entregatu zian, epaituak izan zian, eta beraien zigorra edo, bete zutela, ez da, eta esan nahi dut atentzio eman zidala nola baloratzen zuten egindako hori, nahiz eta personalki pairatu dutena pairatuta, eta batek esate zuen gurea maitasun ekintza bat izan zen. Eta uste dut ondo laburbiltzen dula, baita ere jardunaldi hau antolatzeko motivazioetako bat, eta hemen egoteko motivazioetako bat, ez da, maitasun ekintza bat. Gaure buruei, munduari, eta bizi gaituen honen. Hemen txegu, isilduko naiz, Belen Ausejo urbizitaldeko kidea da, militante urte askotakoa, esan nahi dute Itoitzetik eta ez? Oraindik... Deus ez bagenuen egin ere. Egina dago. Eta hitz egingo digu, pixka bat, Nafarroan krisi klimatikoa eta nolabait ekologikoak hartzen du forma uraren kudeaketan, ezta? Eta, hitz egingo digu pixka bat hor sortu zen eta sortzen den gatazkaz eta proposamenaz, eta nahi duzunean. Proposamenak eta. Uste dut lasaitu nahi zela, baina goin txarten denguela horrela, taka. Oituta ez nagoelako, solako gauzak eta ezagutzen daute, bizpahiru pertsonak esango dute zer pintatzen du neska honek hemen. Bai urbizi kidea naizela, gonbidapena llegatu zenean mundu guztiak baietz, eta segituan oporretara noa, laukatu gara eta erdia baino ez euskaldunak, esaten dizuet eta bisatzen dizuet ere bai, grazia egin dit, ze euskalki guztiei egingo diogu errepasua. Nirea herriberako euskalkia sortzeke dago, baina ikusiko duzu agian asmatutako gauza edo hitz baten bat eskatuko dut, norabait estualdi baten aurrean nola esaten da, neologismo bat agian
baten bat, barkatuko didazuela, eta bai, hori Riberako izan da eta Euskalduna batzutan. Batzutan, edo itutaz baldin bazaude. Utziko dugu. Eskerrak emango dizuet gero, hemendikan bizirik ateratzen baldin banaiz. Eta zerraldoz banaiz erortzen, eta duintasun minimo batekin ateratzen baldin banaiz. Bale? Venga, aurrera. Bale, atxera, ez dakit atxera edo aurrera hauten nagoen. Hoi da, esan dizuetan bezala, danborra alde batera guztien dudan. Aste honetan jasotzen genituen bi berri oso esanguratsu, bai? Hemen Nafarroan gertatzen dena adierazle edo, bai? Alde batetikan ekologia transiziorako eta erronka demografiko ministeriotik zetorrena, bai? Hori bere energia guztia gastatu hemen zuten izen aldatzen edo bilatzen, ez? Segurazki medio asko gaztetu zuten, esaniz mina muga, bai? Meategi erraldoi proiektu bati semaforo berdea ematen ziotela, baimena ematen ziotela mina hori eraikitzeko. Bai, eta hori nolabait zartako ikaragarria buruen erdian, gero badut diapositiba eta erakutsiko dizuet, baina hor dago nolabait mendiska edo konpartitzen du esa presako edo esako presarekin, bai, mendi bera konpartitzen duen, hor nola eusten duen mendi bera, eta, segurtasun arazoak badeak izkigu, beraz hor baimentzea izugarri erraldoia den proiektu hori gogorra. Bai. Bale. Hori zen lehenbiziko berri, bai, eta bigarrena baita ere, gure kontseilaria, bai, ingurumena, landa garapena eta landa eremu antolamenduaren kontseilaria, barkatuko didazu. Itziar Gomezek esaten zuena, eta zera da. Gobernu honek duen lehentasuna, zera da. Nafarroako ubidea bukatzea, kosta ala kosta, berdin zaigu, bukatuko dugu. Gero, bukatuta gero, bilatuko dugu zer egiten dugun, nolako astertuko ditugu ze beharrak dauden, eta gero ere, nola ordaintzen dugun, pentsatuko dugu denon artean edo, erabiltzailek eta guk artean denok pozik bukatzeko. Eta orduan gelditzen zara, hau zabalik, esan ez, emakume honi ez dio inork esan DMA, erderaz esango dizuete euskera zera da, uraren marko edo, esparru zuzentaraua, nola da? Zuzentaraua, bale, bai. Barkatuko didazu, direktiba marko del agua, hola zuzenago edo, bale? 21 urte dara maia martxan, eta berak hiru ardatz ditu edo, soziala esanez partizipazio publikoa ezinbestekoa dela, ekonomikoa kostatutakoa edo zein infrastruktura, hidraulikoa den infrastruktura bermatu behar du kostatutakoa edo kostea berreskuratzen dela, bai, ez dela gobernuak edo guk guztiok pagatzen, eta balio duela ibai masak edo ur masak egoera honean mantentzeko, bai? Zera honetan, ez bata, ez bestea, bai? Entreditxoan dagoen, aspalditik esaten da, regadio gehiago erokeri bat dela, gero, esan komentatuko dizuet ere, bai, nola egiten den, edo nola kalkulatzen den hektareak, bai, behar dire, berak, sinceridadea ezin dio ukatu edo zalantzan jarri, konseilariari, oso sinzera izan da, eta gauzak diren bezala, harripatu ze. Baina hori, normalean hektareak bulego batetikan egiten dira, hortxe erabakitzen dute zonaldeak, mapari begira fun, eta ez dirak eskatzen zer dagoen hor, beti regadio tradizionala ote dagoen, zenolako hidrografia txikia ote dauden, iturriak idoi antzira, zenolako esan nahia duen punto horiek edo punto txiki horiek jendearen zako,
tabla rasa jarri eta regadio modernizado, hori ezinbestekoa da, gero, hori ez, holako infrastruktura bat erabiltzeko, beti lehenbiziko egiten da konzentrazio parcelaria delako hori, bai, eta horrek esan nahi du, hori ez. Lur guztia, berdintzu egiten dela, parzelak eta. Beste gauza bat desagertzen dela ere bai, toponimia ere bai, ez, konzentrazio parcelariakin batera, toponimia pikutara doa, bai. Labiona, Muga, Mendi, Kaskante, ez dakizer, La Huelta, eta holako desagertzen dire, eta dana da poligono ez dakizer, bideak ere beste zera izen itxusi eta ez dakit, matematikoa nola baita esateko, ez dute. Eta hori guztia galtzen da regadio moderno horrekin. Bueno, esan dizuet hori esaten diatela banga, Belen, zu euskalduna za, eta, bueno, eta baita ere, bidaltzen daute ni regadio alaba naizela. Zer esan nahi du horrek, ager baskonum, ez, herriberakoa naizela, Murillo el Frutokoa, jatorriz, ez egin irri, ala da. Eta, bueno, labait, biz izan dut lehenbiziko esperientzian, zer izan zen regadio mota bat zeukan edo zegoen herrian, 50 urte beranduxago, zer dagoen, eta hori guztia efikaziaren izenean, bai? Efikaziaren izenean egiten zuten mugimendu guztiak, eta guain kontatzen dugun zer dagoena, baina ni txikian nintzela bizi nintzen, 1300 biztanle zuen herri majo batean, antzekoak, inguruko guztiak antzekoak ziren, 6 denda, zein denda hola dana euskal dendak, alpargata, sardinak eta katezismoak, eta gainontzeko guztia, 5 taberna, 2 jatetxe, tailerrak, izugarrizko mugimendua, eskolara joaten ginen, aur guztiak, ni behin naiz, eta ez, orduan, eskolara joaten ginen guztiak, berdintzu ginen, bai? Etxe parte batean, korralean edo batzuk ere etxearen azpian, genituen 5, 6, 7 behi, txerri bat edo 2 gero, ez, hiltzeko eta familiaren zera, proteína, olio batzuk, untzi batzuk, bueno, aitonak baratza zeitzen zuela, eta lur eremu batzuk sakabanaturik hortikan, pieza txikiak, matza, olibondoak, beste bat girasola, forraja, alfalfa, nabiak, animaliak elikatzeko, eta harritzen nau nola bizi ginen. Pozpozik, izugarrizko mugimendua bat zegoen, udan marabillosoa zen, los baskos etortzen zirela askoz alaitzen zen giroa, horrela deitzen genuen, bai, eta ibaiarekin genuen harremana oso polita. Kontutan hartu ja, esa lehenbiziko, esa ja ekina zegoela, beraz, segurazki horrek eman zion bultzada bat ekonomiari herrietan, ez? Regadiorekin, incertidumbreari etziotela urte txarra edo lehortean, ez zuten. Baina, harritzen dauz, guain dola gutxi saldu behar izan ditugu amaren lurrak, bere bizi modu trena ez baitzegoen eusterik, eta flipatu dut, nik pentsatzen nuen, etxean nahiko arro zirela, eta 2 hektarea, baino gutxi gehiago genituela. Pentsa ezazu, azken regadioa ailegatzean, ubidearekin, Nafarroako ubidearekin, unidadi minimoak eskatzen zuen 5 hektarea. Gutxiago baldin bat zenuen, ez zenuen deus egiterik, edo beste batekin adostu, baina, karo, ja, adostu behar duzu gauza bera, landatu behar duzula, eta, gauza komplikatuak, ez? Eta gainera, 5 hektaria baino gutxiago bat baduzu esketzara inor, ez? Guain, gelditu diren nekazari gutxik batzuk ehunka, beste batzuk gehiago, gauza erokeria. Beraz, hori, 1300 biztanle, eta gaur egun, zer gertatzen da nire herrian, erdia baino gehiago ez, bizitza 0, ez tabernarik, ez dendarik, denda bat, uste dut, mantentzen dela, ez tailerrik, ez deus jendea, ez duzu ikusten kanpoan, zan dut, batakit herri guztietan berdintzu, ez dut, baina nolabait iruditzen zait oso, adierazle metaforiko ez nahi dut, ze gezurretan sartu gaituztela olako modeloan horrela bukatzeko, eta ze tristuran eta nola kendu edo lapurtu diguten
nolabait esateko paradisua edo lasai bizitzeko, gutxiekin bizitzeko, bonbilla pelada genuen segurazki hainbat etxetan, berdin zitzaigun, eta ibaiaz nola gozatzen genuen, zen lotura genuen ibaiarekin. Badut ere, oroimenean, eta badakit luzatzen ari nahi zela hasi baino lehen, baina, bueno, txikian nintzela, eta Felix Rodríguez de la Fuente oso famatua zen, garai hartan, aurre guztiek segitzen duen nuela, eta bazegoen olako ez zera, programa batean, anakonda batekin, agian mantentzen duzu buruan hori, bai, Venezuelan uste dut horre, olako batean nire herriko plazan antzeko parezidua. Izugarrizko bitxu handia, aingira zen, etzen anakonda, noski, aingira bat zen, eta zer pintatzen zuen aingira gisa hori, nik beti gero horreitu naiz, tarran dut, ostri, uraz izan zen, azken aingira, hor gelditu zela, Mekinenza edo ez dakize beste, bai, Ebroko presaren artean eta ez dakize, ezin gora etzein bera, izugarri egintzen, eta hola trofeo bezala, baina benetan erraldoian, txikian nintzen, ez? Eta hori izan zen azken, osea, hor bukatu zen, segurazki ez, dudari gabe, ez, holako aingirak eta duten zera hori, ez? Orduan, hori galera bat, eta beste gauza bat desagertu zen brazalak, regalio txiki horrek urtean behin edo bitan garbiketa behar zuen, ez? Denon artean egiten zen. Eta la pesketa deitzen zen eguna, biltzen ziren gizon eta mundu guztia hor garbiketa egiteko, eta klaro, tajadera jisterakoan biltzen ziren gizon eta mundu guztia hor garbiketa egiteko, eta klaro, tajadera jisterakoan antxe harrapaturik gelditzen zen animali guztia, karramarroak, arraina eta jaten zen, garbitzen zen eta gero jaten zen, izugarrizko festa. Holako gauzak galdu egin dira, erabat, beraz, kultura neurri handi batean desagertu da. Gero segituko naiz. Bueno, Urbizi zer zen, hori plataforma bat, Nafarroko ibaien aldekoa, plataforma horretan dauden guztiak, gatazka bere inguruan dituzten herri mugimendu etikiak edo hortarako defendatzeko sorturiko jendea edo taldeak, bai, argabizirik zain, guain arte, aste honetan berri hon bat, aste honetan konfederazioak esan zigun bere planak edo, 27ko planak aurkesterakoan, esan zigun Salazar ibaia ez dela erabiliko esa betetzeko. Momentuz, oain arte, zera hori, espata hori bagenuen gainena. Osa, etzen bakarrikan esa bukatu bere erokeri guztiekin eta, baizik eta, lotzari gabe planteatzen zutela, badakigu, aldaketa klimatikoa dela eta gutxituko direla emariak desente, eta orduan, badugu ja, soluzioa prestaturik. Salazar ibaia oraindikan ukitu gabe, nola daiteke ukitu gabe ukitzea, regulatu gabe ukitzea, hori ezin da onartu hori, eta ukitu. 10 kilometroko tunel bat, bai, eraiki eta ura betetzeko, ez. Horrela, oza. Tremendo, ez? Jakin dugu gutxienez plan honetan ez dago aurre ikustirik. Ez da fidatzeko modua, baina bueno. Eta zer egiten dugu? Gehienetan etxostena, jendearekin bilduta lagundu bere alegazioak prestatzen, gehien bat hori, osea, borrokatu gauza guztietan dugun etzai bakarrarekin. Zein da etzai bakarra? Administrazioak. Diferenteak eta, baina normalizatu dugu, ez? Onartzen dugu, hori, beti borroka dela administrazioaren kontra, ez? Baina etzen normala izan behar, ez? Nafar gobernuak egiten ditugu gauza guztiak ingurumenaren kontra, Espainiatik ere bai, badituzte legeak eta arauak eta sinatu dituzte, horra, ez sobera honak, baina, nolabait, ingurumena eta esparrua defendatzen dutenak, eda defendatuz, ez? Eta sinaten dute, lotzari gabe, ez dute intentziorik betetzeko, eta hori gertatzen da gero, bai? Gure talde oitariko bat, gero Urbizi sartuta dago uraren
kultura berriaren sarean, bai, fundazioak badu, eta, bueno, estatu mailan badago Andaluzian sare bat, Katalunian, bueno, deltan gehien bat, baina Katalunian ere bai, Galizian, Tajon, badire, bueno, pues, gu bezala, urbizi Nafarroan bezala, badire beste zera batzuk, ez? Eta horietariko batek, bueno, hori asmatu zuena edo kontzeptu hori uraren kultura berriaren asmatzaileetariko batek deitzen diona da prebarikazio teknikoa. Bai, prebarikazio teknikoa barra egiten dute administrazioek, bere lagunek, bere boteretik hurbil dauden enpresak, reganteen komunitateak, hidroelektrikak, bai, porlana enpresa gehien bat, horiek hurbil dauden laguntzeko prebarikazio teknikoa, zer esan nahi duen, gainetik pasatzen dira, naiz eta legeak eta egiten dituzten itxaustenak, ez dute begiratzen, bai, hori, bueno, pues, oain dela gutxi ikusi dugun Kaparrosoko zera horrekin, ez? Behi makro guztiak eta ez dute etxalde deitu nahi, bai? Makro guztiak eta horretan nola ez... Zer egin duten? Beste aldera begira, ziren, bai, Greenpeaceek eta Urbizik ere horra pixkat salseatzen hasi eta, hala, urrengo egunean, tola, konzesioa eman digun. Osea, guk galdera edo ez, pixka bat zirikiatzen hasi eta gero, urrengo egunean konzesioa, baina badaramate 10 urte beste aldera begira, ez? Bueno, hor, usten dugun, ze bestela, ader, Bueno, iruditzen zait gainetikan, bale? Ezin dugu gatazkak edo batzutan ulertu, ez dugu aipatzen zerbitzu ekosistemikoak, ez? Eta batzutan ez gara kontzienteak. Batzuk badire benetazkoak eta agian beste batzuk asmatu ditutenik, Baina, bueno, ez? Zer den ibaia, bai? Garraiatzeko balio due, arrainak, ura, sedimentoak garraio sistema bat da, bai? Gu ere bai, transporterako balio duela ere bai, hainbat tokitan erabilizan da. Arrantxa, janaria, bai, nik komentatu dizuena, lehen jaten genituen. Eta ez jaten bakarrik, ziren persona batzuk arrantzatzen zutela gero saltzeko, etxe. Osea, ekonomi iturria batzen. Eta hainbat tokitan oraindikan, gu pobre deitzen dituguna berri horietan, hori da proteina importantena. Bueno, ura, bai, ura urestatzeko, edateko, elektroindarra sortzeko, en fin, ez? Sedimentoak, oso garrantzitsuak, abenida handi batean, sistemak barraiatzen ditu, sakabanatzen ditu sedimentoak eta hori dela eta lur emankorrenak, onenak, askotan normalean, ibaietik hurbil daude eta bere dinamika oso emankorra eta oso positiboa dela hortarako, bai? Basoak, bidertzetako basoak, gaur egun gutxi gelditzen dira eta hor makilkada ederra jaso duten, baina baso horiek izugarri ederrak eta egurra, zizak, fruituak, sendabelarrak, nork ez da paseo edo gozatu olako basoetan edo, bainua, parke tematiko, paradisua txikiak ginela, zuetariko inork eman baldin badu uda ibai polit edo ukitu gabeko ibai batean badakigu zertaz ari garen, ez? Hori baina paradisu handiagoa ez zegoen. Baina atzea, baina gero abentura, hola, ez? Aurkitzen genituen. Ez txikian, baina guretzat, bai? Eta hori, kendu digute, utzi dugu kentzen, baina kendu digute, kontuatu gabe eta denok piztinara, klorora, tabar. Bueno, uraren magia nolabait beti dago, baina tira. Bale, aizialdia, sozializazioa. Bale, hori aipatu dut, ni txikian nintzela, insistitzen dut, joaten ginela familia, etorkinak, edo, Parisen bizi ziren, Alemanian bizi ziren, hola hueltan, joaten ginen denok ibaira, eta antzek izugarrizko zarau montatzen genituen, beti matz, sarmientokin janaria prestatu, aur guztiak, txisteak, kantak, hori ere desagertu da, utzi dugu bota gaituzte baietik edo joan gara, nahi izan ezkero, bale? Kirolarako esparrua, energia, paisaia, ze paisaia egiten du ibaiak, usten balin badugu berak sorturiko paradisu hori ere. Zoriontasuna, lasaitasuna, osasuna, argazki arrunta eta ez sobera afortunada hartu dut, baina sentitu pentsatu dezakegu horrexerita gaudela eta zenolako sensazio onak ditugun edo, ez, eta hori
norbait ausartuko zen horri prezioa jartzen, esanez, honek, bueno, pues, Ernez, guain arte, uraren inguruan bakarrik egiten dire kontu, gaizki, oso gaizki, baina bakarrik egiten dire finanziazioa edo koste, dirutan, baina kostatzen dena infrastruktura nolabait, oso gaizki, baina eske zerbitzu ekosistemoikoen kontuak guain ari dira aldarrikatzen. Falta zaigu pilo bat onartzea eta ez da horrela, baina ulertzen da ez, horrekin bukatzeak prezio altua izan beharko zuen. Merezi beharko zuen egin behar duguna, ezinbestekoa baldin bazen, kontu ikaragarria handikin ibiliko behar ginen olako pausuak emateko, ez? Zer dugun hemen. Nafarroak ditugun gatazkak, batzuk Nafarroako ubidea, Itoizko urtegiarekin, binomio hori beti elkarrekin, Esako urtegiaren handitze, Baldegako gehiagizko ustiak eta hori mankomunitate batek egina, gauza guztiak dire, administrazio batek gaizki egineko zera, bai. Uoldeak direla eta ibai garbiketak, hau ere aipatu nahi nuen, ze bitxia da nola imaginarioan beti ibai ertzetako jendeak eskatzen du garbiketak, ibaiaren garbiketak, bai episodio larria edo episodio hoietariko tremendo baten aurrean garbiketak, ibaia garbitu. Eta sartuko naiz gero Tafallako adibidearekin, Magna Mina meategia, oraindikan ez dugu konfliktua, ze aste honetako izan da baimena, suposatzen genuen, beldur ginen, ezote, baina, bai, fija zaitezte gauza berri bat sartu da honekin eta izan da, konfederazioak abisatu du ez duela beraiek eman behar dute eta Nafarro gobernuak ere eman behar dio ongiritzia, ez bakarrik Madrildik datorren baimena. Eta mankomunitateak ezetz esan du. Pentsa, hori nahiko, ez? Niri iruditzen zait, normalean administrazioen tartean, elkarri laguntzen diote prebarikazio horretan, zehitzeko. Baina kasu honetan, bai, esan du konfederazioak, ui, zer dela eta, segurtasunarekin segurazki duen kontzientzia txarra, beldurra eta benetan meategi honek. Eta Santan Grazia presa ere, horre... Hori ere berri ona, ze konfederazioak berriro ere, eta ez gaude ohituta konfederaziotikan berri onak jasotzen, eta esan du Iruñeko udalari, aizue, ezin duzue insistitu Santa Engrazia, bota Santa Engrazia ez dugu berriro ibaiak bera bota egin zuen, eraitzi egin zuen presa batzen, kadukatua zuela baimena, erabilerarik ez, baina arraunlari batzuk ari zirela eskatzen beraiek praktikak egiteko eta entrenatzeko behar zutela ezinbestekoa zela eta ezinbestekoa zela. Nik ere gustatuko zitzaidan eskiatzea hemen Ziudadelan. Ez da egia, baina esan nahi dut, eta ezin dut eskatu kainoiak hemen, jarri kainoiak edo San Cristobalen, nik eskiatu nahi dut hemen. En fin, esan nahi dut, gatazko horrekin, eta harrigarria bada ere, konfederazioak eta nahiko doinu terminantean desan die. Santa Engrazia ez da berriro egingo, eta hori, are gehiago, zenbait denboran, bota behar duzue, eta zuek pagatutako. Maia eta bere lagunak gelditzu dire. Ez, osteri. Ubidea zerren aginte zerren promesak izan zituen, lanpostuen sorrera, beti infrastruktura handi hauek, beti batute izugarrizko, lanpostu eta gainera, klaro. Nolabait eztabaida ezina edo ezin du, eztabaida gaitza edo gaitza, ezin duzu eztabaidatu lanpostu horren kantitate handietan baldin badator infrastruktura horretatik. 8.000, esan zuten, guztietan egiten dute, venga, zeroak. Kamara de Komptosek esan zuen, 375 dira, nekazariekin mintzatuz ez zuten ez da bat ere ikusten. Esaten zuten, sekadero bat jarri dute pornun agian bat, 2, 3, oso gutxi. Agroindustria etorriko zela, agroindustria bakizu konserberak kontrakoa gertatu da, nik ikian nintzela eta askoz beranduxago ere, herri guztietan bazigen
familiako esplotazio txiki batzuk, bai, beraiek soberakin zituztenekin egiten zuten botetan sartu, bai, ez? Eta hori, zirkuito motzak, horiek bat zirkuito motzetan saltzen zuten, ja, jendeak ezagutzen zuen bere produktua, eta erosten saltzen zutela. Gero, torri ziren neurriak eta, bai, eta hor, bete beharreko zera. Etiketak eta izugarrizko enbidia ematen zigun iparralden beti bazegoela malgutasun gehiago, gauzak modu goxoan eta, ez? Eta atseginean sartzeko. Eta, bueno, pues, horiek ere, agroindustria bukatu, txiki horiek desagertu erabat, eta handiak, beraiek joaten dira momentu tita batean, mano de obra hor merkeagoa duten tokira, eta erosten dute produktua merkeena. Osa, tomateak gaur etiketak begiratzen bali madugu, eta egia esaten bali madutu, jaten ditugu Marruekostikan, Auskalo nundikan, Marruekostikan asko ere, esparragoa. Ez, Iruñeko, osea, Nafarroko estandartea edo produktua bezala, esparragoa. Txiletik, Txinatik, olako Perutik. Bueno, en fin. Etzela. 50 produkto ekoizteko aukera emango ziotela, eta horrela produkto primorezko produktoak, hain zuzen ere, agroindustria elikatzeko balioko zutenaz. Putxienez, barazki gauzak edo baratzeko gauzak. Gaur egun, laboreak 175, orokorrean, gero ikusi beharko genuke agian tokistoki, baina, biztanleria ez da finkatu, herri guztiak nun bertebratzen, ubidea bertebratzen da territorioa edo eremua, herri guztietan galdu egin da biztanleria, nabari. Nekazari gazteak sartuko zirela, hau ezinezkoa da, bai, ez bazara familikoa, eta hor tokatzen zaizula lurra, inork ezin du lurrak erosi edo hortan sartzeko, ezinezkoa da. Prozesua etengabekoa da, konzentrazioa, gero eta nekazari gutxiago, gero bakoitzak lur gehiagorekin, sortu da beste efekto bat edo fenomeno bat oso kaltegarria eta dire kooperatibak, batzuk utzi dute kooperatiban, kooperatiba horiek lan egiten dute 1000 hektariarekin, baina langile, 5 langile, 8 langile, hori bai, makinarian izugarrizko tankeak dituzte lurra, distantziatikan lan egiteko, eta bai, galdu da lurrarekin kontaktua nekazaritzan. Regadioz ari gara, baina, lurraren produktibitatea bider bost, baita ere, hori matizatu beharko zen, eta gero esklabutza lana ere bai, sentitzen dut, baina hori gertatzen da, eta nik egin nien elkarrizketa bat, orain duela urte batzuk, nekazari potente hoiei, ez ziren bat ere konten, ebazuten bere kexak eta onartzen zuten, behar zutenean, urtean 2 egunetan edo, ez dakit nondik etortzen zen furgoneta bat, etorkinez beterik, hori bai egiten diogu kontratua, kontratua egin gabe, tremendo, zenolako jardunaldiak, nor kobratzen zuen zera, kontratukin. Baina, soldatak harrigarriak. Eta, urestatze lurrak, hemen agian esageratu dut, 85-tik, enbaitokitan 91% urdina. Esan diate goizean aipatu duten azertzen, esan dute traktatzen den ura 100 kantidade handiena, diferentzia handiz jasotzen duela regadiok, bai? Hornidurarako residuala eta industriarako ere, ez dela. Horrexegatik da horren konfliktiboa eta zer ikusia du zera honekin. Hemen erakutsi nahi nizuen, adibidez, Eriberrien, zer gertatzen dut, eta ze produktuak gehienak dire industrialak edo, animaliak elikatzeko. Itoiz maite genuenok behintzat, imaginatzen dut lasaituko ginen, bere urak ekologikorako edo beste zerbaitetarako balioko balitz, ez? Baina olako astokeri baten, ez? Eta hori, hektariak igotzeagatik batzuk, hektaria asko hobe izango ziren eta hobe funtzionatuko zuten sekano estiloa. Hemen ere, regadiok duen eragina, haunditzen dutela energia gastuak eta baita ere fitosanitarioak. Eta fitosanitarioak edo
edo fitosanitariok ez direnak, esan nahi dut, edo pestizidak, herbizidak, fertilizanteak eta olako gauzak, eta baita ere abono organikoak, horren adibide, Kaparrosoko adibidea edo eredua, ez dela bakarrik Kaparrosoko makrogranja horrek diru gehiena badirudi behien ustiaketagatik ateratzen duela, baina ez, diru asko jasotzen du zaborrak, estatuko toki askotariko zaborrak sartzen dituelakoz digestorean, hori bere kaka, behi kaka, 7.000 eta piko kaken artean, eta botatzen ditu 27 ondakin diferenteak dituzten, eta, hortik ateratzen den digestatua ezin imaginatu zer den. Eta okerrena bakizu zer den, eta hori destapatu behar dugun egun batean, Iruñako, nire lagunen artean sorpresa sartu dut, jendeak pentsatzen du 5. Edukiontzian edo marroian botatzen duen organikoa, eta jendeak asko ardura handiez egiten duna, nunbait konposta egitera joaten dela. Jende asko pentsatzen dut, esaten diotzunean ez. Kaparrosoraino eramaten dutela, mierda hori, ekoizteko, zera, hau zabalik, ez da posible. Orduan, bai, desinformazioa batzutan lortzen du, holako, Vale. Zera, direktiba Marco del Agua horrek eskatzen duena, esan dugu, postatutakoa berreskuratzea, hau da Txaro Brinkiz gure kide bat, egin zuen ikerketa bat, Itoiz 2012 un analisis ekonomiko, eta berak, kalkulatzen zituen zenbat errekuperatuko zela, datuak biltzea ez omentzen sobera erresa eta agian gauza batzuk, baina berdin da. Urdina dagoen gaztatxoien gehiengoa da berreskuratzen ez dena. Horrek esan nahi du, Naparrok pagatzen duguna, zuek ere. Kontribuitzen duzuela, estatuak edo mundu guztiak pagatzen duela, eta Europatik ere etorritako diruak. Noski, adierazle bat, bale? Beste gatazka ja, ubidearekin, Farrubidearekin milaka gauzak esan dezakegun, baina, hau da, fija zaitezte, ez dakitzuek ikusten duzu katxarritori, bai. Hau da, presa zarra, bai? Honekin, hau nahiko gogorra izan zen bizi zen jendearen txat, bai? Jazetania zonaldea ito egin zuten gure mesederako, regadioia egiteko, baina pentsa zenolako presa ni minua, bai? Oain egiten ari dena atzekaldean dagoena. Eutzten du, biladerak eta bi malgoetan edo, malda, bai, magaletan badagoela, eutzita dagoela eta bietan badagoela mugimendua. Biak mugitzen direla, gozo gutxi, 2 milimetro hila berdin zait, eta ja geologo independiente asko, edo, bi baino gehiago, baina, hola, esaten dute, mugimendu hori segitzen duela. Ez dakitela noiz, baina inoiz, ez bada eten egiten, inoiz, hori, askatuko dela. Horrexegatik da horren larria, zera hori, ez? Ben jarri dut hau, Tiermas, hori da, gaur egun dagoen ezako urtegia nahiko naturalizatua dugula edo normaltasun osoz begiratzen duguna, ala ez bada, hor dagoen balneario naturala. Zergatik unkitzen nahu horren beste, oso demokratikoa delako. Ara joaten den adin guztietako jendea, batzuk biluzik, beste batzuk arropakin, beste batzuk inork ez du deus esaten besteari, zenbat balio du honek ere bai. Ez dut aipatu beste zerbitzuetan, bai? Martínez Gilek la fluvio felicidad deitzen dio, ez honi, baizik eta ibaiak ematen digun zera, hori? Hemen, ez? Erakusten dizuan mugaminameategia nun dagoen, bai, ikusteko, bale? 600.000 tona urtero, 1.000 kamion egunean mugituko zirela mendikan gora bera, material ateratzeko, eta zer ikusi behar du honek regadioarekin? Asko, potasa da ateratzen ustiatzen dena, eta potasa da fertilizante, pestizidak eta olako gauzetako
erabili beharreko edo, ez, beste erabilera esote izango dituen, baina neurri handi batean horretarako erabiltzen dena. Ikusten duzu ze hurbiltasuna 3 kilometro esaten dute, bale? Ez dakit zenbat kilometro galeriak hor gainera gero sartzen dute ganga edo hor sobratutakoa, mineral atera eta gero sobratutako materiala berriro sartzen duten uraren arazoak, hau da, erokeri, nahikoa, Bueno, horrekin erakutsi nahi nizuen lursail konzentrazioaren edatzean ze galtzen dugun, bai? Ze paisaia ere galtzen dugun mespertzuz begiratuta, ez? Hortziren iturritxoak, hortziren hidrografia txikiaren hainbat elemento, hainbat, eta hori pasatzen da traktora handi bat, niveladora, ez dakize gauza, laser dituztenak, eta usten dute, eta dana matiz guztiak desagertzen dira. Bai? Eta hori ezinbestekoa da lursail konzentrazioan beti badoala regadio modernizatuarekin edo, bai. Tafaiako uholdea zergatipatu da hemen? Bueno, pues, fetxa horretan, urrengo gunean, ja txikizioa zegoela eta Tafaiatik paseon eta jendeak. Eskeolako gauza gertatzen dira, ez dutelakos konfederazioak ez dutelakos garbitzen ibaia. Hori zen mundu guztiaren kantinela eta eskatzen eta eskainen konfederazioak guztu handiz, burrengo gunetan, benga, makinak sartu eta riaka. Errealitatea beste bat da. Zen Tafaian esaten zuten, eske inoiz ez dugu ikusi olakoak, baina eske inoiz ez duzu horren beste lur artifizializatua euki toki guztietan, bai? Izugarri ura pilo erori zen, arroaren tonte horretan, buztina, eta, bueno, hor, pixka simplifikatuz, baina, bueno, buztina dela eta aspalditik euriaga, horrek urak garraiatzen zituen adaskak, arriak eta metraia horrekin abiatzen da, abiadura handiz, zera, bai, ailegatzen da autopistan, eta hortxe topatzen ditu, zubitiki bat, behitikan pasatu, ostopoak, bai? Beraz, ja, apurtzen duenean, bai, hori karga guztia apurtzen duenean zubi txiki xamar hori, abiatzen da Tafaiaruntz, baina izugarrizko metraia bere gorputzean duena. Eta Tafaiara sartzerakoan topatzen du, lehen Tafaian ikasi nuen, beraz ezagutu genituen baratzak, seto, vegetalak eta landareak eta bere izten zuten, oain izugarrizko muro handiak, blokeek zegina, altuak, zera hori, enredadera edo pintxatzen duen hori alambre horren gainetikan, lanabesa gordetzeko etxetxo txikiak oain bilakatu dire izugarrizko etxe handiak, dana porlana, garbia izateko, dana porlana, artifizializazioa ikaragarria, ostopoak ikaragarriak nun eta dominio publiko hidraulikon, bai? Edo gauzen bertan. Eta gero, sartzerakoan, 10 urte eskaz zituzten urbanizazioak ere bai. Beraz, zera karga guzti hori sartzen da, bueno, ja bakizue, zakordatzen ze superfizia handia bat zegoen, zara sartu zen, eramantzun, bai, sartzen da Tafaian, olako, bai, eskoilera horren eta gainezka egiten duena, hartzen du guztia, eta alduenean bueltatzen da, eta eramaten ditu berarekin. Beraz, guk zer planteatzen genuen, eta ez dute kasorik egin, eta naturalizatu behar dutela gauzea desegin. Batzutan, baratza horiek ez zuten baimenik eman behar, eta hurrengo gunean ja konpontzen ari zirela. Ez zuten eman behar baimenik berriro muro horiek jartzeko. Ez dakigu gertatuko den berriro. Bueno, seguro baietz, uraren, osea, avenida handia ez da arazoa. Gure nola galtzen dugun edo jartzen, nola galdu ziurtasunan nola jartzen gara vulnerableagoak olako arriskuan jartzeakoan, bai? Eta, bueno, hori, ibaiak beraiek garbitzen dute bere burua, beraiek batire gauza, bere dinamika segituz, uholdetarako lautada inundatuz, galtzen du, urak galtzen du abiadura, sartzen baldin badugu eskoilerak edo zementozko tutu batean, abiadura izagarria eta inora joanen da kalte eginez. Bueno, uste dut, a ber... Azken esaldi bat. Bueno, bai, jazta, bai, jazta. Hau, erroto ezagutzen badin baduzue, grazia gutxi, ez da irri egin, errotok ez, baina jartzen du, bai, eta baiakin, perfectamente, bai. Eta proposamenak, bueno, pues proposamenak desaskundea
por supuesto, eta, bueno, pues obra gelditu, batez ere, gelditu, berpensatu ze modeloa nahi dugun, ekologikoa lehenetzi, oain arte gelditzen dire laguntzari gabe, ze ubideak hartzen duen presupuesto parte handi bat, eta PAK, ez dugu aipatu, baina PAKek ere Europa mailan porzentai, aurre kontuetan hartzen duen porzentaia ikaragarri lotzagarria da, gaizki banatzeko, gainera gaizki, boteretsuek jatzatzen duten ikaragarria, eta justutan ere mua zaintzen, mimos eta zaintzen dituztena, bihotzez zaintzen dituztena ingurumena, oiek, ez, iaia deus. Bueno, dakit, energiaren proiektuak ere ez ditugu aipatu, 50 bat edo ez dakit zenbat porrada bat badagoen hori aztertzeke edo batzuk ja aerogeneradore model, eta gainera pitxu bateratzen dute, politikariek, Navarra bilakatuko da eredugarria, hemen ez renovableak direlata, bai? Modelo aldatzea aipatzen dugunean beste gauza bat eta zari gara. Ezin dugu, eta ekartzen du gehiago, batzutan ez gara hartzen, artifizializazio gehiago, monstruo bakoitza, baditolako porlana, baseak, pistak eta bar. Eta eskatzen du gero hori, energia hori, askatzeko, orain duela urte batzuk gatazkan ere egon zen, autobia bat edo zera tendido handi bat 400.000 megabatio, kilobatio, zer dakinik. Oaindik ezagutzen ez dugun handiagoa. Oaindik uste dut erdia jasotzen duena edo garraiatzen duena, olako monstruo handi bat, baina eskatzen du, horren beste zera egiten balin baituzte, bai, fotovoltaikoak ere bai, pasada bat. Hori ere, modeloa, gelditu eta pensatu eta parte, publiko partizipazioa edo gauzatu eratu ongi, ze jendeari informazio, benetazko informazioa eman berzaio, bestela ez du balio. Hidromitoak eta ekonomia eta lanpostuekin jendea ez batu beste informaziorik agian ongi iruditzen zaio edo zein astukeria. Bueno, ez dakit, bale? Bueno, pues ya está, nire Aitona Amonaren zera, argazkia. Zer majuak. Zuek uste duzu haiei bururatu zitzaion La Jacetania itotzea, beraiek hobeki bizitzeko, ura jasotzeko, beraiek ura izateko, eskubide osoa dugulako, hemen uraren desoreka dagoela gutxi dugu, zergatik hor. Uste duzu, ze pozik dauden, segura eskinekenek egindak, horrelako momentu marabillosoa, bella da, ez da, idia, bella baizik edoa. En fin, hori atxera joan behar dugu. Nik olako nahiago dut, belontzia baino nahiago dut hor buelta bat eman. Bueno, oaxe. Oain bai, eskerrik asko, ez txaloagatik, baizik eta... Eskerrik asko zuri, Belen, oso... Aguantatzeagatik eta bizirik... Oso polita, oso ederra izan da. Ez da norbaitek azken galdera bat, hitzen bat, zerbait esan nahi duen, edo Belenen Aitona Amonen argazki zoragarri horrekin. Bueno, gauza interesgarri asko esan dituzu, baina nik zure hitzalditik komentario bat, ez da galdera bat, edo bakarrik hausnarketarako kontu bat. Eta da, uraren inguruan beti asko hitz egiten da hornidurari buruz. Azken aldian garrantzia ematen zaio ere ekosistemak mantentzeari eta horre. Baina badago gauza batzuk aipatu duzuna Martínez Gilek esaten duen hori, la fluviofelicidad, ez? Eta beste zerbitzu hori urak ematen diguna, ez? Erreka, Urmael, ezegune, inguru guzti horietaz gozatzearena, ez? Eta horrek nolabait ematen digun bizigarritasuna edo pixka bat lehen Mirenek aipatzen zituen gauza horiekin lotuta, ez? Zer da ondo bizitzea, hor ere badago, ez? Horri momentuz
Uste dut inorrez dela ausartu presio bat jartzea, baina agian hori ere ekonomizatu beharko dugun momenturen batean, dagokion garrantzia edo lehentasunean egon dadin, ez? Eta, bueno, asko gustatu zait ikuspuntu hori ere hemen egotea. Bai, osea, hainbat ekonomilariak eta ari dira hor aipatzen berrezkoa dela kontu hori, baina bestea horren gaizki egiten denez, eta lehen aipatu dudan prebarikazio teknika horretan, eta ikusi duzu zen nolako kostuak hori urrutian dago, baina eske benetan kontuak egin beharko ziren nolako fluvio felicidadea buskar baietz, osea, eta denok ibai batean sentitu duguna, eta horrek ez du preziorik. Gehi guztiak, ez. Badago tendentzia bat edo aginte bat direktibatik datozena presak bertan bera botatzeko eta hola, baina inertzia ikusten duzu. Konfederazioak aste honetan esaten zuen, martxan dauden 5 presa bukatuko zutela. Hori mularroiak badu judizialki edo bertan bera usteko esan zuten, aurrera segitzen dute, ezak duen arazo. Bueno, ezak nahi nuen komentatu ziurtasunean oinarritu dugu gure defensa guztia edo gure kontra egoteko ziurtasun falta, baina nik uste dut akatz bat dela. Ezaren gogorrena da deustako balio ez duena. Osea, deustako interesgarririk. Uri estatu behar du gatza, salinidade, osea, gatza, hielso eta bustin lurra asko, Monegrosen, Bardetaz, holako lurrak, osea, ez dute regadio bokaziorik. Hori da, pak, ahalik eta hektaria gehien, sartu, ahalik eta diru gehien. Baina, benetan... Bueno, hori beste aldetikan ere, bai, osea, ubidea era berdin, bai, oso ondo. Baina, bueno, esan nahi dut, baina egiten dela, hori, reganteari zera hori, opari hori egiteko, baina eske, bueno, uraren zera, baina ez du zentzurik Zaragozak aspalditik esan zuen esako urak ez zuela behar. Orduan, bueno, en fin. No tenéis casa, ¿o qué? Broma. Venga, ba. Bai, pixkat anek komentatzen zuna, ez? Eta bueno, jarri dizkiguzun irudiak eta, ez? Bai, esan da oso interesgarri eman dituzun gauza pila bat, eta irudi pila bat, eta bizigarritasunarena, bai? Baina, bueno, sortzen zaiten kezka da, aurrera begiratzerakoan, atzekoa apur bat, nolabait batzutan begiratzen diogula, existentzialismoaren ikuspegi batetik, ez? Edo, zan edut, erromantizismo batetik, ez? Eta zuk jarri duzu, ez? Pakaren diru laguntzaren banaketan, ez? Pakaren diru laguntzen banaketan ere, ez bakarrik eredu ekologikoari ez daiola iristen, baizik eta badaukala ere genero arrakala izugarri bat, ez? Banatzen den diru laguntzetatik 170 gizonezkoek jasotzen dute, eta hori oso lotuta dago lurraren titulartasunari noski, ez? Baina horretaz aparte, emakumeak garatzen duten eredua ekologikoago izaten da orokorrean, eta orduan oraindikan ere, ez? Jaz bakarrik baserritarrak eta agroekologian, baizik eta emakumeak izateagatikan ere hor zeharkatuta geratzen dela eredua, ez? Orduan, bueno, ez da galdera bat, da gehiago hausnarketa bat, ez? Aurrera begiratzerako orduan, zenbateraino bizigarritasun hori erromantizatu gabe, ez? Eta planteatzen ditugun aurrera begiradako proposamen horiek ere, zeharkatuta daudela genero ardatzagatik, eta benetan hoiei ere begiratu behar diegula. Ez nola eragiten diguten modu diferentean ere, uraren erabilpenean, eta hori ez jakintasuna izugarria dut nik behintzat, baina begiratzea, ondori horiek zenbateraino daukaten ere genero ikuspegia hori aztertzia, ez? Bai, eta bueno, badago adibidez, sekanoan badire emakume batzuk, gazte batzuk, neska batzuk hartu dutela ardi batzuk, hauntza batzuk eta gazta egiteko zera horrekin, eta
emakume batzuk badire lehorrean, horren esan nahi dut, regadio ez dauden ere muetan, baita lurra zarduratzen ere batzuk. Regadion ez dago bat ere, naiz eta agian hori harriak gure teiatuaren kontra, naiz eta estadistikan jarri baietz. Estadistikan jartzen diren hoiek regadio modernizatu horretan dauden emakumeak normalean dire ATP, agricultor tiempo principal edo ez dakiz zer. Título profesional. Título principal. Bai. Bueno, hoiek nolabait, bai eskubidea izateko pak eta beste subentzioak kobratzeko hori esan behar dute. Orduan, jartzen dute emakumearen izenean, beraiek lantzen dute lurra, baina beraiek joaten dire bankura, enpresetara, lantegietara, lan egitera. Orduan, izugarrizko akaparazio, osea, ez da bakarri lurra baizik eta, bueno, tremendo. Zaten dut hori lupaz jarri behar da, elkarrizketak egiten ari nintzenean, galdetzen nien guztiari. Zautzen duzue, regadio modernizatu horretan, etxen den emakume, ez da batera. Bueno, fulanita, ez, izena. Bueno, baina igual horre emakumeak badaude, baina invisible, hau da, horrek berak hori egiten du bitartean emakumeak beste lan batzuk egiten ditu, kobratu gabe. Esan egite, sostengatzen da. Landa ere muan zaintzaren 80% emakumeak jarraitzen du egiten. Horiek hor daude. Beste gauza bada, ez direnik agertzen, baina besten batzuk, ez? Eredu bat erreproduzitzeko beste batzuk ari direla. Bai, eta esplotazioan kontuetaz arduratzen dire, laguntzetaz, informeak egiten askotan beraiek. Osea, esaten ez dutela eskubideri, baina ze fenomeno gertatzen dela horren inguruan ere bai. Ez, bueno, pues, lan akaparazio edo nolabait, pixka bat trampa bezala egiten dela edo, baina ikusten duzu txiki, egiten dutela, esaten dutela. Ez bai dakit ere hor juzgatzea. Bueno, hementxe utziko deu, lehen Sabinek esan du iparraldean tenorean hasi, tenorean bukatu, egiten dela, egualdean ez da ditu, zurbilen daiakin jarrunaldietan ez. Oraindik ez du lortu eta beti daukagu intentzio hori, baina nik uste dute merezi zuela, denbora hartzea eta pixka bat luzatzea badenok aukera izateko hitz egiteko eta galderak pausatzeko baita ere. Bueno, bihar goizeko saioa geratze zaigu, interesgarri izango da, praktika lekuan lekuko praktika zehatzak ezagutuko ditugu, eta gogoratu lehen ez dut esan eta bihar eguardian bukatuko dugula musikarekin. Eli eta Manes Pagolak bertxokumbia saio bat egingo digutelako, eta ezpadakizue Manes Eli Pagola bertxolaria da, eta besteak beste ekologian aditua eta divulgatzailea. Eta beraz, uste dute gai horren gainean ere bertxo batzuk entzungo ditugula. Beraz, bihar arte, mi esker. Txalo. Bizi